Bueno, egunon, hasiera emango diogu martxoko osoko bilkurari. Bai, denak gaude? Bueno, hasiera emango diogu. 26. puntuarekin hasiko gera, propuesta de aprobación del acta de la anterior sesión ordinaria. Getxoko udalbatzak 2022ko otsailaren 24an egindako ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Aurreko osoko bilkuraren aktaren onarpena, proposamenaren onarpena. Ez dago aurkako bozkarik, beraz aurrera egingo dugu. 27. puntua. Hiri lurren balio gehikuntzaren gaineko zerga arautzen duen zerga ordenantzaren aldarreztapena behin-behinean onesteko proposamena. Batzordaren proposamen hau da lehenengoa, hiri lurren balio gehikuntzaren gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketa erazkin gisa bidali den dokumentuan aldaketa proiektua jasotako terminoetan. Aldaketaren xedea hauxe da. Zerga ordaindu behar ez duten kasuak arautzea, balio gehikuntzarik egon ez dela egiaztatzen denerako. Zergaren zerga oinarria zehazteko modu esartzea. Eskurapena egin zenetik igaro diren urteetan arabera aplikatu beharreko koefizienteak esartzea. Balio gehikuntzaren zuzeneko zenbatezpena egiteko sistema esartzea. Ura metodo objektiboaren bitartez zehaztutako zerga oinarria baino txikiago dela egiaztatzen den kasuetarako. Zergari aplikatu beharrezko kargatasak esartzea. Bigarrena, aldaketutako testua behin betiko onetzi ostean, Bizkaiko aldizkari ofizialan argitaratu eta hurrengo egunetik aurrera egongo da indarrean. Hori guztia toki ogasuneko arautzen dituen abenduan 16ko, 2005 15. eta 16. artikuletan zeratukoak betez. Hirugarrena, zerga ordenantzaren aldaketaran behin-behineko onespena udaletxe honetako iragarki olean, 30 egunez, jartzeko aginduko da. Hala interesdunek espedientea aztertu eta komenigarritzat jotzen dituzten erreklamazioak aurkeztu ahal izango dituzte. Jende aurreko erakustaldia Bizkaiko aldizkari ofizialan iragarriko da, baita lurralde historikoko honetan zabalkunderik handiena duten egunkarietako batean ere. Laugarrena, erreklamaziorik aurkeztu ez bada, behin betikotzat jotzea ordenantza aldatzeko behin-behineko erabakia. Hemen badakizute Alderdi Popularrak emendakinak sartu dituela, beraz gero emendakinak bozkatuko ditugu proposamenaren aurretik. Eta Uriarte jauna, zeurea da hitza. Egunon guztiei, alkate eskerrik asko. Bueno, mediante decreto foral normativo 7/2021 de 16 de noviembre se procedió a modificar. Foru dekretu arau emailearen bidez, 8.989 foru araua ekainaren 30koa Euskal Autonomia Erkidegoko izaera herritarra konstituzio auzitegi berriki hartutako erabakira egokitzeko ezarri zen. Zerga horrekiko lotura sartzeko dekretu hori 2006ko azaroaren 17an jarri zen indarrean. 2021ean, hobeto esan da, aipatutako foru dekretu horrek ezartzen du zerga hori ezarrita duten udal 6 hilabeteko epean aldatu behar dutela bere ordenantza araudira egokitzeko. Auzitegiak konstituzioaren aurkakotzak eta baliogabetzat jo du zerga horren erregulazioaren zati bat. Ez da horrela izan, aldiz Bizkaiko lurralde historikoko oroidirako. Naiz eta konstituzioaren aurkakotzat jotako oroidiak horrekin antz handia izan. Horren ondorioz, Bizkaiko lurralde historikoaren araudia konstituzio auzitegiaren erabaki horietara egokitu behar izan da. Proposamenak, zergaren oinarria, zergadunaren ahalmen ekonomikora egokitzeko helburua lortzen du. Aldez horretik, gainera, kontsulta publikoaren izapidea eginda, eta kontsulta horretan ez da ekarpeni jaso. Por otra parte, para garantizar el principio de eficiencia, la nueva eraginkortasun printzipioa betetzeko, ez dira zerga gehiagorik ezartzen herritarrentzat, izan ere, udala izango da, administrazio izapidea egiten duena, espedientearen bidez egiaztatuko duena, baldin eta hiri lurraren balioak gehitu den. Jakiteko zerga hori kobratu behar den eta zerga oinarriaren kopurua zehaztuko du txikiagoa denean hori eta metodo objektiboaren bidez zehaztuko da. Zerga politikaren ikuspegitik hauek dira proposamenen aplikatutako bi printzipio nagusiak. Bi dira. Neutraltasuna zergaren zerga bilketarako gaitasunari dagokienez, hau da, ez handitzea, ez gutxitzea.
Eta bigarrena, zergadunarentzako neutraltasuna. Hau da, baldintza subjektiboak alde batera utzita, araudi berria aplikatzeak ez dakarkio horreko aplikatzea baino sama handiagorik, ez gutxiagorik. Bi helburuak teknikoki ahalik eta doien betetzen dira. Hala ere, ondori hori baliozkoa da eremu teorikoan, eta urte bakoitzean egiaztapenak egin beharko dira behin amaituz gero. En cuanto a las enmiendas presentadas por escrito... Aztertutako zuzenketei dagokienez, idatziz, osoko bilkura honetan, PPren izenean, honako hau esango du, tarifa aldatzeko proposamenak eta koefizienteak aldatzeko proposamenak oso eragin nabarmena dute diruaren bilketan, eta hori udal gobernutik ekarri dugun proposamenean azaldutako eta sartutako printzipioetako baten aurka doa. Alderdi Popularrak emendakin bat egin du, hobariak esartzeko zergaren kuota osoetan, eta ez du udal gobernuaren proposamena hobetzen. Hala, orain, gaitasun ekonomikoan oinarritzen gara, zergadunaren gaitasun ekonomikoan, errenta kontuan hartuta, eta alderdi Popularrak esaten du beste zerbait hartu behar dela kontuan, kadastro balioa, hain zuzen ere. Hala eta guztiz ere, uste dugu hobari hau hobe daitekela baldin eta familia errenta estandarizatuak gehitzen badugu. Izan ere, hori beste zerga eta tasa batzuetan sartu dugu adostasun handiarekin. Hala, beste berrikuspen bat egingo dugu eta horretan sartu dugu, baina kasu honetan helburua da foru araura egokitzea denbora eta epe egokietan. Mila esker. Eskerrik asko, beraz emendakinean, bai, Zaldikerika jauna, zeurea da txanda. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenos días. Hoy debatimos la propuesta... Egunon, guztioi eta eskerrik asko alkate anderea. Gaur, proposamen bat ekarri digu udal gobernuak. Hala, hiri lurren gehikuntzaren zerga ekarri digu udal gobernuak eztabaidatzeko. Udal plusbalia deitzen da, beste modu batera, eta zerga honek artikulu antzekoetan oinarrituta ematen du konstituzioaren aurka doala. Aldi berean, eta aditu askok esaten duten bezala, zerga hau ezarpen bikoitza da, izan ere, kasu batzuetan, ondare irabazi bezala hartzen da errentaren adierazpenean, aitorpenean, eta alderdi popularraren proposamena zein da plusbaliari dagokionez. Helburua da salbuespenak handitzea. Hala, pertsona fisiko guztiek ez lukete ordaindu beharko eta eteek ez lukete ordaindu beharko baldin eta €1.000.000 baino negozio zifra txikiagoa badute. Noski, argi dago diru bilketa murriztuko litzatekeela udal mailan eta gainera mekanismoa aplikatu beharko litzateke. Hala, diru bilketa konpentsatzeko mekanismoa aurretik erabilitakoaren antzekoa izango litzateke. Hau da, Eusko Jaurlaritzak eta foru aldundie konpentsatuko lituzkete udalen galera horiek. Eta egungo foru arauarekin ezin ditugu proposamen hauek egin emendakin bezala. Horregatik, 3 emendakin aurkeztu ditugu eta bere helburua da zergadunei beherapen bat egitea zerga horretan. Lehenengoa lotuta dago hobariekin. Hobari batzu jasotzen dira zergaren 5. artikuluan. Guk hobariaren ehunekoa handitzen dugu, baita horren onuradunen kopurua ere. Kasu horietan, balioaren gehikuntza heriotzagatik eragingo da. Adibidez gerta daiteke etxebizitza transmititzeagatik, baldin eta eskontideek edo egitaztezko bikoteek erosten badute etxebizitza hori. Eta zergaren kopuru osoa hobaria izango litzateke. Eta horretarako murrizketa euneko progresiboak aplikatuko lirateke. Hau da, katastro balio txikiagoa duen etxebizitzak hobari handiagoa izango luke. Eta bigarren proposamena lotuta dago aplikatzen diren koefizienteekin. Koefiziente horiek aplikatzen dira erosi zenetik pasatako urteen arabera. Eta udalak beti aplikatzen ditu foru arauak ezarritako gehieneko koefizienteak. Eta gure emendakinarekin euneko 10 murrizten dugu batez beste koefiziente bakoitza. Eta azkenengo emendakina grabamen motarekin dago lotuta. Guk tarte berberetan murriztea proposatzen dugu eta euneko 10 murriztea proposatzen dugu. Jakin badakigu horrek esan nahiko lukeela diru bilketa murriztuko litzatekeela, baina kontuan hartu behar da zerga hori euneko 2, euneko 3 dela udalaren diru sarrera guztien barruan eta aldi berean eta gero sakonduko dugu
gai zerrendaren 33. puntuan sakonduko dugu horretan, baina oraindik ere diruzaintzaren soberakina gehiegizkoa da udal honetan. Beraz, plusbaliagatik gutxiago kobratzea ez da izango oztopo bat diru bilketarako udal honetan. Eta azkenik, eta bai, horrela zerbitzuak emango lirateke berdin-berdin, eta oso garrantzitsua da hau esatea. Gaur egun, jakin badakigu udalak ez duela dirurik gastatuko. Izan ere, aurrekontuan jasota zegoen diru kopuru bat, eta obra batzuk finantzatuko dira. Izan ere, Next Generation funtsek finantzatuko dituzte obra batzuk eta horregatik udalak diru gutxiago gastatuko du. Horregatik ez gaude ados diru bilketaren handizaletasun horrekin. Posible delako zerga beherapena egitea. Diruzaintza soberakin handia dagoelako udal honetan Getxon. Eta alderdi popularretik uste dugu zerga beherapena egokia dela, komeni dela. Izan ere, garaiz zaietan ari gara. Ekonomikoki, sozialki, garaiz zaiak bizitzen ari gara. Eta guk uste dugu aringarri bat izango litzatekeela zergadunentzat. Besterik gabe, mila esker. Eskerrik asko. Bai, Uribe Lasprilla Andrea. Eskerrik asko. Bueno, no vamos a tardar mucho tiempo. Ez dugu denbora asko hartuko azaltzeko. Izan ere, zerga araudia aldatzen da plusbaliarena kasu honetan, eta horrela Getxon egoera bati erantzuten zaio. Orain dela 4 urte sortu zen egoera. Izan ere, ohartarazi zuten zerga askotan ez etorrela bat konstituzioarekin, eta horrek esan nahi du, batzuetan bidegabea zela ordaintzea. 2017tik ez zen plusbalia ordaintzen Euskadin, baina sistemak arazo bat zeukan. Batzuetan, erositako eta saldutako prezioen artean, berdina irabazten zen, eta oso progresibitate gutxi zeukan. Zentzu horretan, uste dugu egokia dela araua egokitzea, eta uste dugu egokia dela baremo batzuk sortzea Getxorentzat. Izan ere, batetik erantzungo diote epaiaren egokitzapen beharrari, eta aldi berean ez da diru bilketa murriztuko eta neutraltasun printzipioa bermatuko da. Eta hori gobernuak azaldu du bere azalpenean. Bestalde, aldaketa batzuk eskatzen ditu alderdi popularrak, eta horrela tarte desberdinetan murrizten da zerga. Besteak beste urtebete baino gutxiagoko transakzioetan, eta horiek esaten dira espekulatiboenak. Ziurazki esango dute hori mesedagarria izango dela herederoentzat, gutxiago ordaintzeko, baina guk uste dugu hildo horretatik gustatu ala ez, mesedagarria izan ala ez, ezoiko diruzarrak daudenean, zergak ordaindu behar direla. Eta guk uste dugu progresiboak izan behar direla, eta onuragarriak izan behar direla herritarrentzat. Hala, gobernua kalkulu bat proposatzen du. Eta guk uste dugu hobeto mugatzen dela horrela espekulazioa. Uste dugu ez dela hori bere helburu nagusia, baina zentzu horretan alderdi popularra atzerago dago. Hala ere, ezin dugu ahaztu plusbaliaren zerga eta OHZ-aren ostean dirua biltzeko modurik egokiena dela, eta agian alderdi popularrak eskatzen duenarekin diru bilketa murriztuko litzateke, eta gaude ados horrekin. Gure helburua ez da zergak kobratzea, baizik eta bakoitzak bere gaitasunen arabera ordaintzea. Horregatik gustatuko litzaiguke plusbalia desberdin aztertzea, progresiboagoa izatea, eta familia errentaren printzipioa egokia izan daiteke horretarako, baina guk uste dugu eztabaidatu behar dela. Ez emendakin batekin, baizik eta sakonago eta zehatzago, hobetzeko hurrengo urtera begira. Izan ere, jakin badakigu zerga horren formulazioa lotuta dagoela udalekin, eta zentzu horretan aurrera pausoak eman ditzakegula. Horregatik guztiagatik alderdi popularraren emendakinen aurka egingo dugu, eta abstenituko gara gobernuaren proposamenean. Uste dugu ez dela hain progresiboa eta nahi genuken bezain bidezkoa, baina helburua betetzen du. Hau da, zerga identikoa izango da Euskadiko udalerri guztietan. Mila esker. Bai, zergatzen da. Sí, egunon, gracias. Eskerrik asko, egunon guztioi. Hala, ogasun zinegotziak azaldu duen bezala, proposamenaren helburua da gure zerga egokitzea. Plusbaliaren zerga egokituko da Konstituzio Auzitegiaren epaira. Izan ere, estatu mailako azkenengo araua bertan behera utzi zen, eta horrek behartzen gaitu egokitzera. Hala, kasu batzuetan, balioa gehitzen ez bada, ez da ordaindu beharko. Soilik ordainduko du irabazten duenak, eta horrela higiezinen merkatura egokitzen gara. Zuzena den zenbatestepen sistema esartzen da, eta zergadunak erabakiko du nola ordaindu zerga, eta hori guztia aurrekontu egonkortasunaren printzipioa aplikatuz. Horrela, zergekin finantzatzen diren zerbitzu publikoek ez dute kalterik jasango. Horregatik, arloaren proposamena ona da. Izan ere, ez da dirubilketarik galtzen udal mailan, baina zerga kuotak egokitzen ditu aldietara.
Proposamenak berriro ere banatzen du zergaren eskema aurreko araudiarekin alderatuta eta gehiago grabatzen dira transmisio batzuk lehendabiziko 5 urteetan gertatzen direnak hain zuzen ere espekulazio handiagoa egon daitekeelako eta gainera anomalia batzuk zuzentzen dira. Etxebizitza batzuk transmititzen ziren boom inmobiliarioan gertatu ziren transmisio horiek kaltetzen dira eta batzuetan kontuan hartzen da batzuek gehiago ordaindu zutela behar baino gehiago, baina Alderdi Popularraren emendakinei dagokienez, uste dugu proposamenaren zentzua ez dela asko aldatzen, besterik gabe planteatzen da murriztea oro har koefizienteen kontua eta grabamen motak murrizten dira. Horrela, higiezin bat saltzen duenak edo plusbalia ordaindu behar duenak, dirua badu ere gutxiago ordaindu beharko du eta aldi berean udal bilketa asko murriztuko litzateke izan ere, Ogasun saileko txosten teknikoek erakusten dute desbideratzea handia izango litzatekeela, 18% ingurukoa. Eta horrek kaltetuko lituzke udalak ematen dituen zerbitzuak eta horregatik aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Bai, egunon. Principio egia esateko zergaren aldaketa eta Elkarrekin Podemosek ondo adierazi duen bezala eta baita Alderdi Sozialistak auzitegi konstituzionalak bultzatutako aldaketa, beharrezko aldaketa bada eta hortik abiatu behar gara. Egia da zerga honen inguruan eta beste hainbat zergen inguruan hausnarketa sakonagoa berkau genukela, baina printzipioz egiten dien aldaketen aurrean ez daukagu gauza ondirik edo keja handirik. Aldaketa antzekoak egin dira beste hainbat udaletan eta zentzu horretan aldaketa teknikoa den heinean eta zergarekin bai dauzkagula beste aldaketa batzuk sakonagoak egingo genituzkenak, azten dituko gara. Gero, egia esateko Alderdi Popularrak aurkeztu dituen zuzenketak nik izango nituzke zuzenketa ideologikoa diela, ze berez oso gutxi, eta Alderdi Sozialistak esan duenez, oso gutxi ikutzen dituzte koefizienteak eta oso gutxi ikutzen dituzte grabamen tipoak batez bezateko zerga jeisten direla. Eta hori da Alderdi Popularra daukan bere leitmotiv azen aldi honetan edo denbora askotan. Zerga jeitsi, gero oso kuriosoa izan da egin duen irakurketa Alderdi Popularraen ordezkaria. Beak esan du, zerga jeitsi horrek ekarriko lioke udalari diru gutxi ingresatzea, baina hori ordainduko luke Aldundiak, edo Jaurlaritzak, edo Next Generation funtsak. Eta galdera da, nondik pentsatzen du Alderdi Popularrak, ateratzen duela dirua Aldundiak, gobernuak, edo Next Generation funtsak. Osea, zergetatik ateratzen da dirua. Beraz, eztabaida faltsu horretan gu ez gara sartu nahi espaldi izan dugu, eztabaida ez da zerga jeistea ala ez jeistea, baizik eta zerga justuak izatea eta aberastasuna berbanatzeko balio duten zergak izatea, eta zentzu horretan Alderdi Popularra aurkezten dituen zuzenketei ezetz emango diogu. eskerrik asko, Rodríguez jauna, Eguren Anderea, zeure txanda. Eskerrik asko, alkate Anderea, egunon guztioi. La propuesta que se plantea... Proposamen bat ekartzen da gaur eta besterik gabe foru dekretura egokituko gara. Horren bidez, helburu bat lortzen da. Zergaren oinarria egokituko da zergadunaren ekonomia gaitasunera. Besterik gabe esan den bezala, kontsulta publikoko izapidea eginda eta kontsultan ez da inolako ekarpenik jaso herritarrengandik eta bestalde bermatzeko eraginkortasun printzipioa araudi berriak ez du administrazio zerga sama gehigarririk inposatzen administratuarentzat. Beraz, eta saldu den bezala, ez dut gehiago errepikatuko, baina gustatuko litzaidake nabarmentzea badudela bi printzipio nagusi proposamenean aplikatzen direnak. Batetik, neutraltasuna, zergaren dirubilketan eragiten duena, hau da, ez da murriztuko dirubilketa, ez da areagotuko ere, eta bestea da neutraltasuna herritarrarentzat. Hau da, bere baldintza subjektiboak gora behera, araudi berriaren aplikazioarekin, ez du gehiago ordainduko, ez da gutxiago ere, ez da kaltegarriagoa izango. Beraz, printzipio horiek betetzen dira, eta horiek betetzeko hain zuzen ere, saiatu da
teknikoki modurik egokienean. Hori saiatu da egiten eta saiatu da hori helarazten koefizienteetara, besterik gabe. Eta Alderdi Popularrak aurkeztutako emendakinei erreparatuz, uste dugu, esan den bezala, proposamenak ez duela udal gobernuaren proposamena hobetzen, hau da. Bere emendakinek ez dute gure proposamena hobetzen eta horregatik ez ditugu onartuko eta aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. No, beraz, emendakinak bozkatuko ditugu. Lehenengo emendakinaren aldeko bozkak. Partido Popularra. Kontrakoak. EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Bigarrena, alde. Partido Popularra. Kontra. EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Eta hirugarrena alde, Partido Popularra, kontra, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Eta orain proposamena bozkatzera pasatuko ginateke. Beraz, proposamenaren aldeko bozkak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Kontra, Partido Popularra eta abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Honez beste, 27. puntura pasatuko ginateke. 28, parkatu. Getxo Kirolak erakunde autonomoko garagardotegian eraikinaren eraberritzea finantziatzeko kreditu gehigarria honesteko proposamena. Proposamena hau da, honesteak igarrizko kreditua emateko espedientea 2022ko hirugarrena eta zenbatekoa da 1.215,06 euro. Eta dago Getxo Kirolak erakunde autonomora zuzendutua. Erkate, Andrea, eskerrik asko. Puntu honen proposamena kapital transferentziatarako kreditu gehigarri bat ematea Getxo Kirolak erakunde autonomiari. Garagardotegiaren eraikinaren eraberritzea finantzatzekoa da. Bertan, tokiko proiektu eta enpresa berriak kokatu daitezen kirolari lotutako zerbitzuak eta produktuak eskaini ditzaten, bai eta kirol taldeek bilerak naiz kirolari lotutako askotariko jarduerak, erakusketak eta proiekzioak egiteko ere. Eraikina ematen zaizkion erabileraren arabera eta eskaintzen dituen zerbitzuen arabera ekipamentu publiko kolektibotzat joko da. Proiektuaren ezaugarriak, erabilerak eta gainerako ezaugarriak herritarrek parte hartzeko zinkinfadura prozesuaren barruan kokatzen dira. Udal aurrezkiaren kontura, gaur osoko bilkura honetan baimentzea proposatzen dugun finantzaketak garagardogintzaren proiektuko ia 3 milioi eurotara iristeko behar den guztizkoa osatzen du. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Amio Andrea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Egunon denoi. Buenos días a todas. Proiektu honetan azaldu den bezala, zinkinfadura hartu behar da kontuan. Horren inguruan eztabaida asko izan ditugu, bai hemen, bai kontseiluetan. Unean uneko bidei dagokien. Kasu honetan garagardotegian zentratuko gara. Bere erabilera soziala izango da, baina arautuko da, irekiagoa izango da eta parte hartzaileagoa izango da eta espazioak hobeto definituko dira. Orain arte esan dezakegu sintoma ona dela kolektibo horiekin parte hartzea eta ados egotea proiektuarekin izan ere, espazioa egokituko da bere premietara eta guretzat hori nabarmena da eta positiboa. Gainera, oso garrantzitsua da haurtzaindegi eta zaintza zerbitzuak eskaintzea inklusioa bultzatzeko eta adiskidetze premia asetzeko. Hori kirol taldeentzat eta erabiltzaileentzat. Ez litzateke soziala izango baldin eta hori ez balitzateke kontuan hartuko. Espero dugu hildo beretik kontuan hartzea espazio seguruak, genero ikuspegia txertatzea, zentzu guztietan eta irisgarria izatea denontzat. Hala eta guztiz ere, uste dugu alderdi batzuk eskagarriak direla. Adibidez, kostu osoa
handia izango da. Kreditu gehigarrien bidez ekarri da kasu askotan eta guztira diru hutsa izango da. 2 milioi euro baino gehiago izango dira. 2 milioi 800.000 gutxi gora bera, eta joan den hilabetean azaldu den bezala, bikoizten du hasieran ezarritakoa, espazioak handituko direlako, karpak erosiko direlako, eta bai, desbideratzea egon daiteke kontuetan, baina bikoitza baino gehiago. Eta hori oraindik ere proiektu bat da. Beraz, jakin badakigu, ohikoa den bezala, obra hasi ostean beste alderdi batzuk sortzea eta proiektuaren azken kostu handitzea. Ziurazki horregatik martxan dagoenean proiektua garestiagoa izango da eta kostu gehiago sortuko ditu. Gainera beste alderdi bat hartu behar da kontuan. Ziurgabetasuna dago enpresen merkatuan. Izan ere, hautagaiak dira batzuk egokitzeko garagardotegia eta ziurgabea da bere egoera. Orain arte, zailtasunak zituzten krisialdi asko egon direlako. Kontuan hartuta egongo egoera, eta momentu honetan ematen du egoera sozioekonomikoak ez duela hobekuntzarik izango epe laburrera edo luzera. Ez duzue pentsatzen ziurgabetasun horrek eraginak izan ditzakela horretan? Alderdi ekonomikoari erreparatuz, uste dut pentsatu zela aukera zegoela diru laguntzen aukera aztertzeko. Bai, lehentasuna eman nahi zaio eta ados gaude, baina guk uste dugu jasangarri izan behar dela diru bilketarako eta kontuan hartuta etengabeko krisialdi egoeran gaudela, eta beharrezkoa izango dela neurri berriekin egokitzea uste dugu proiektua fokuratu behar dela aurretiaz kontuan hartuz, eskuragarri egon litezkeen diru laguntzak eta zuhurtzia kontuan hartuta alde bozkatuko dugu. Baina gustatuko litzaiguke eskatzea gure ekarpena kontuan hartzea. Mila esker. Eskerrik asko. Ez. Bai, Masera Andrea. Bueno, 6 urte luze pasa dira Fadurako garagardotegi zaharra errezenetik. Garagardotegi izaera aspaldi galduta zeukan eta kirol talde eta herriko beste hainbat taldeentzat ekitaldiak eta bazkideen arteko elkarbizitza sustatzeko toki aproposa bilakatu zen. 6 urte hauetan behin baino gehiagotan entzun dugu funtzio bera izateko eraikin berria egingo zela eta azkenean badirudi aurrera egingo duela. Proiektuak ikusi ditugu, arazoa desberdinak gainditu omen dira, Makaletako etorbideko konponketa lehen urratsa zen, orain proiektua egikaritzeko bidean dago, onartzen den kreditu gehigarri honekin. Ikusi dugun proiektua atsegin dugu, gauzak hobetzeko egon daitezke, baina finean herriko taldeen mesedetara eta bereziki kirol taldeen beharretara egokitu den proiektua ikusi dugu. Espero dezagun orain, hau benetako hasiera izatea. Eskerrik asko. Bai, Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos y a todas. En primer lugar, Egun on guztioi, lehenik eta behin. Ongi etorria eman nahi diot Paulari, amatasun bajaren ostean etorri zaigulako, espero da egun gaurkoa eta gero lasai alabaren gana bueltatzea. Bueno, gaurkoan beste proiektu bat daukagu mai gainean, Fadurako garagardotegiaren eraikina eraberritzeko, eta oro har, erreparatuz gero, konponketa lanen lehentasunei zera uste dugu. Garagardotegian esku hartzen hasi aurretik, Getxon beste kirol instalazio batzuk behar ditugu. Lehenik eta behin zera uste dugu, 2011tik esan dugu gainera. Frontoien eraikina eraberritu beharko litzateke oso egoera txarrean dagoelako, askotan eskatu dugu, eta oraindik egoera berean jarraitzen du. Aldagelak, komunak, solairu oso bat itxita dago, bulegoakin, oroar egoera txarrean dago, eta ez da Getxok merezi duen instalazioa. Horregatik proposatu dugu eraikin hori eraberritzea kanpoko egitura mantenduta urarekin arazorik ez izateko, baina padelpistak ere egin daitezke esate baterako, rokodromo eta bulder bat egitea ere gero EH Bildu proposatuko duen bezala ezinbestekoa iruditzen zaigu, armaia jartzea ezinbestekoa dago, gaur egungoak gainberan daudelako, frontoi berri bat, eskupilota, zesta eta bart lehiaketetarako,
Izan ere, gure udalerrian beti egon dira frontoiko txapelketa handiak modalitate guztietan, eta foro guztiak betetzen ziren kirol hauek ikusteko. Baina, Armaia eta toki haiek abandonatu ziren, ez dira konpondu eta ondorioz aukera bat galtzen ari gara kirol ikuskizun hoietaz gozatzeko. Kontzertuak ere egin genituen bertan gaztetan, eta orain hori ere ez. Fadurako frontoiko inguru hori desidiagatik abandonatuta dago. Eta ez dakit gobernu taldea zeren zain dagoen, haiek behera erortzeko edo zer. Bertan gainera, erabileran hitzeko gelak eta bar egin litezke, futbol federazioarentzat, skate park estali bat, gure herrian jende askok egiten erabiliko lukelako. Bolei playarako pista bat ere bai, beharko litzateke, beraz, hainbat eta hainbat behar izan daude, eta frontoien eraikin horretan egikaritu daitezke. Frontoia erabil daiteke, eta gainerako espazioa lehiaketan dietarako erabil daiteke, esate baterako pala zirkuitu profesionalerako. Hala ere, Fadurako futbol zelai ere konpondu behar da. Armaiak pena ematen dute eta. Nik ez dut uste Bizkaian horrelako egoeran dagoen futbol zelairik dagoenik, eta getzok ez du hori merezi. Gure ustez lehentasunezkoa da. Garagardotegiaren eraikina konpontza ondo dago, helburu ona da, baina uste dugu hori egin aurretik beste lehentasun batzuk daudela. Eta gobernu talde hau uste dut lehentasunen aldetik okertu egin dela. Eskerrik asko. Gonzalo jauna. Egunon. Es la primera obra de envergadura del proceso Thinking Fadura. Garagardotegiaren proiektua da Thinking Fadurako proiektu handiena. Duela 4 urtetik gora hasi zen parte hartze prozesu batekin. Udal instalazio zaharrak kirol parke irekia bihurtzeko. Gobela ibaian egindako obren ostean, proiektu pilotu bilakatu da, datozen urteetan egingo diren jarduketetarako. Eta Alderdi Popularrari gustatuko zaion proiektu bat dago tartean, frontoiena. Beste administrazio sektorial eta agentzia batzuekin harremantzen ikasi dugu urrun geundelako. Erantzuteko epeak murriztu ditugu, baliabide teknikoak baliatu ditugu, hori guztia Thinking Fadurako proiektuan martxan jartzeko. Kirol parkea diseinatuta dago eta parte hartze prozesua ez da proposamen hutsekin bukatzen. Jarraitu egingo du izan ere, erabilera baldintzak ere parte hartze prozesuaren bidez erabakialko dira. Herritar guztiei irekita egingo den prozesuaren bitartez. Langileak, klubeak, kirol elkarteak, herritarrak. 3 udal taldeek planteatutakoa entzun ostean, ziurgabetasun ekonomikoari dagokionez, nik uste dut herri administrazioek badugula obligazioa, ziurtasuna eskaintzekoa, inbertsio publikoa mantentzekoa, jarduera ekonomikoak ere mantendu ahal izateko. Eta Alderdi Popularrak esandakoari dagokionez, ez da egia edo gezurra kontua ez da hori. Frontoien egitura proiektua entregatzen dugunean benetan espero dut aldeko botoa ematea. Zuek esandako egia badan, hemen ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko. Beraz, proposamenaren bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren alde. EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Kontra, Partido Popularra. Beraz, onartua geratzen da, eta honekin batera, 29. puntura pasatuko ginateke, baimen proposamena sozietate bat egitea baimentzeko Saba Aparkamientos S.A. enpresaren eta Getxoko udalerriko Romo eta Aretako auzoetan ibilgailuetarako lurpeko bi aparkaleku ere ikitzeko eta ondoren ustiatzeko obra publikoaren emakida kontratuaren esleipendunaren artean. Batzordearen proposamen hau da. Lehenengoa,
Baimen ematea, Getxo udalerriko Erromo eta Areeta auzunetan ibilgailuentzako lurpeko aparkaleku 2 eraikitzeko eta ustiatzeko obra publikoaren emakidaren kontratuaren barruan honako negozio juridikoa egiteko. Adjudicazio Aparcamientos de Getxo en Romo y Las Arenas, la Mercedes Sociedad Concesionaria, Saba Aparcamientos S.A. enpresarekin bat egingo da. Azken hau, egeipendun emakidunaren osagai bakarra da, ebazpen honen 3. aurrekarian jaso den legez. Hurrengo puntuan aipatzen den formalizazio eskrituraren datatik aurrera, bat egitearen ondoriozko enpresa ziurrogatutzat joko da ondorio guztietarako kontratuaren adjudikaziodunaren posizio juridikoan. Bigarrena, bemendutako negozio juridikoa eskritura publikoan formalizatzeko 15 egun naturalekoa epea ematen da. Aipatutako eskritura kontratazio postarbidera bialiko da. 7 egun naturaleko epean gehienez ere, hori egiten denetik zenbatzen hasita. Hirugarrena, ebazpen hau Las Mercedes enpresek jakinaraztea. Baita jakinaraziko zaie, kontuartzaile eta dirazaintza departamentu ere jakin dezaten eta dagozkion lege ondorietarako. González jauna. Bai, bueno, nada, únicamente decir que esto es un trámite. Gauza bakarra esango dut, izapide lana baino ez da hau, ez hori egiteko eskubidea du enpresak, eta zerbitzu tekniko eta juridiko guztiek udalaren baitan oniritzia eman diotenez, bertora dakargu onartzeko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, beraz proposamenaren bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Kontrakoak, ez daudez, eta abstentzioak Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak izango dira. Onartua geratzen da, eta honez beste 30. puntura pasatuko ginateke, Getxoko udaleko eta erakunde autonomorako diru laguntzen plan estrategikoa 2020-2023 aldatzeko proposamena. Batzordearen proposamena hau da, Getxoko udalaren eta erakunde autonomien diru laguntzen plan estrategikoa 2020-2023 aldatzea. Honegaratuko da, lau ataleko taula 2020-2023 aldira jo, jarduera hildo estrategikoak, 10. hildo estrategikoari dagokionez. Bertan, agertzen da, zelan geratzen da. Proposamen honekin batera doa 2020-2023 diru laguntzaren plan estrategikoaren A3 eranzkineko 10. hildo estrategiko fitxa berria. Akordeo, Bizkaiko aldizkari ofizialean diru laguntzen datu base nazionalan eta udalaren webgunean argitaratzeko agintzea. Akordeo, udalarro guztiei eta erakunde autonomoei jakinaraztea. Eliguren Andrea. Eskerrik asko alkate Andrea. Gai zerrendako puntu honetan osoko bilkurara daukagu diru laguntzen plan estrategikoaren aldaketa bat. Euskara unitateak proposatuta. Zehazki, 2 hildo zehatz gehitu nahi ditugu 10. hildo estrategikoan. 10 korrika antolatzeko diru laguntzak eta hurrengoa Getxoren ondarea ezagutarazteko diru laguntzak. Eta zergatik proposatzen dugu aldaketa hau? Hildo estrategikoak zabaldu nahi ditugu, berriak gehitu. Eta espezifikoan ez ziren sartzen guk aipatutakoak. Beraz, anera aldeko txostena egin du idazkaritza nagusiko abokatuak eta horregatik egoki deritzogu plana aldatzea. Horrela, 2 jarduera berri ere diruz lagunduta geratuko dira. Eskerrik asko. Amiga Andrea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, de forma también muy breve, queremos... Bueno, nik ere azkar hitz egingo dut. 2 puntu gaienduko ditut, interesgarriak biak ere. Aldeko botoa emango diogu proposamenari. Aldaketa hau guk eskatu izan dugunaren hildo beretidoa. Ezinbestekoa da hildo estrategiko eta tal gehiago izatea salbuespen gehiago jasota geratzeko modu egokian. Gainera, Getxoren ondarea ezagutarazteko ekintza guztien alde gaude, batez ere gazteen artean ezagutaraztekoa. Bestalde, ados gaude korrika finantzatzarekin, baita ere euskara ikusgarriago egiten laguntzen duelako eta gure eguneroko borrokaren isla delako. Eta eginaraziz, nork bere tokitik eta egin beharretik ekinez. Y es que, como bien dicen desde la organización de la korrika, baina ekimenek eraikitzen dute hizkuntza baten komunitatea. Euskarak aurrera egin nahi badu, euskaldun proaktiboak behar ditu.
konbentzimendutik ekintzara, praktikara, jauzi egingo dutenak. Las palabras componen el idioma, hablemos en euskera. Hitzek osatzen dute euskara, salba dezagun euskara, pasa gaitezen ekintzetara. Horregatik elkarrekin getxotik ere korrikan izango gara, getxoti pasatzen denean. Eta gainera espero dugu gainerako udaltaldeak ere bertan ikustea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Ez. Bai, Rodríguez jauna. Guk babestuko ditugu aldaketa hauek, eta zalantzarik gabe biak euskararen aldetik datoz, esan bezala, esan den bezala, apilaren zazpian goizeko zazpirak eta 26an okerraz banago zartuko da korrigabe, gero berri birten romotik zartu, aretatik zartuko da romotik, eta gero algortara itzuliko da, eta bertara joateko guzti egon bidapena luzatu nahi diegu. Baina hortaz aparte, eta hemen aipatzen diren lerro estrategiko berrien inguruan ere bai sortzen zaizkigula hausnarketa edo galdera bi, ezta? Batetik, guretzako plan estrategikoa izateko aldaketa puntual gehiegi jasotzen ditu normalean udal honetan. Eta gauza batzuk estrategikoak izan da aldez aurretik jakin daitezke etorriko direla. Esate baterako korrika. Aldiro etortzen den ekitaldi badala, berez, ez dugu lertzen zelan etzen bere momentuan kontuan hartu. Eta beste galdera ondarearekin du harremana. Ze gaztei gure ondarea erakutsi baldin badiegu oso ondo iruditzen zaigu. Primeran, eta ideia eta txarra, proiektu polita esan daiteke, eta erakusteko zerbait dugun bitartean izango da polita. Azken urte hauetan ikusi dugunez ondarearen babesa ez da gobernu talde honen indargunea. Benantiolko txaleta desagertu zen betiko. Gauza bera errementari kaleko lehen zenbakiko etxaldearen aurrekaldea ere. Laster desagertuko zeigoen dikoetxe kaleko hortxandik izarra eta zer esan Romo Itxualtzetari buruz. Atzo bertan bota zuten beste etxe esanguratsu bat, Maidagan kalean, eta irakurri behar da sare sozialetan etxe horien jabeek zer esaten zuten, nola saldu arrazi zieten etxea, eta zer esan zieten beraiei, aldiz beraiei etzieten usten hor eraikitzea, hor 10 etxe berri eraikiko dira, eta auzo horretako memoriaren zati bat zen etxe hori dagoeneko ez dago. Eta Romo zer esan. Bertan, herritarren borondateari mespretzu eginez, gobernu gorronek lurrera botako du Romoko auzotar askoren bizitzan zer ikusia izan dituzten eraikinak. Memoria sentimental eraitziko du udal honek. Eta gero, galdera da, zer erakutsiko diegu gazteei? Non zeuden gure ondareak? Ja ez daudenak. Ondarea mantentzeko eta biziri mantentzeko erariko berena ondareak bizitza izatea da. Portu zarrean da beste adierazpide bat. Badago tinko mantentzen den auzo bat, bertan jendea bizita, baina azken aldi honetan badago jende asko zalatzen duela portu zarra ea noraino bihurtuko den postal batean. Noraino pisu turistikoek portu zarra azetuko duten. Eta pisu turistikoen mehatzuari aurre egiteko, aipatu zenuten, baina ez da gauza bera. Beraz, esan edizio guna da, babestuko ditugu hauek, baina ez ezazue aztu, ondarea erakusteko, ondarea gorde inber da, mantendu inber da, zaindu inber da, eta ez da bota behar. Zeagian, helduko da, pausu honetan, helduko da momentu batean, lerro estrategikoa izango dugu, diru laguntzen lerro estrategikoa izango dugu horrabian, baina ez dugu izango inolako edukirik, ondarerik ez dugulako. Eskerrik asko. Jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Nosotros no vamos a apoyar la propuesta que se hace. Guk ez dugu proposamenaren aldeko botoa emango, badakigulako partida interesgarriagoak daudelako, beste behar izan batzu daudelako udal honetan, baina aukera aprobetxatu nahi dut zerbait gaientzeko. Gaurkoan osoko bilkura honetan izandako eztabaida gaiendu nahi dut. Diru laguntzen plan estrategikoa izan dugu izpide, eta zuek zuen gehiengo osoari esker osoko bilkura honetan aberrazioa egin duzue. Etorkizuneko plan estrategikoari buruzko eztabaidak ezer esan utzi dituzue. Gehiengo osoz aldaketa berri bat onetsi duzue, eta beraz hurrengo plan estrategikoa ez dugu osoko bilkura honetan landuko, aldaketak ere ez. Izan ere, zuek, gehiengo osoaz baliatu zarete,
eztabaida hau izan dugun arren, eta abantaiez eta desabantaiez mintzatzeko aukera izan dugun arren, zuen nahi duzuna egiteko. Zuek, azken finean, eztabaida honetatik ateratako ez duzu kontutan hartu, eta nik uste azkenengo aldiz mintzatuko garela plan horren inguruan. Eta hemen jasota geratzen nahi nuen. Eskerrik asko, Uriarte Anderea. Eskerrik asko, alkate Anderea. Bueno, babestuko da benei eskarrak, eta babestuko ez da benei, urrengo baten. Baina, gaur genkarren gai bakarra, erakundearen, gobernuaren, euskeraren eta euskal ondarearen eta euskera ondaren moduan hartzearen aldeko apostua, baino ez da izan. Herriko edota herriaren euskeraren alde lan egiten daben eragilekaz. Erakunde eta eragilen arteko alkarlana babestuz eta sustatuz. Beraz, euskera, euskal ondare eta euskera ondaren moduan babesteko asmotan, behar duguna egingo dugu, eta plan estrategiko momentuko punturen bat aldatu beharra badakar, egingo dugu, besterik ez. Eskerrik asko, eta bozketara pasatuko ginateke. Beraz, proposamenaren aldeko bozkak, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Kontra, Partido Popularra. Eta honekin, 31. puntura pasatuko ginateke. Eskuhartze sozioedukatibo eta psikosozialeko zerbitzua emateagatik agintzari kooperatibari faktura ordaintzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, ekonomia prozesalagatik prozedurekin jarraitzea eta espedientean prestazioaren balorazioari buruz jasotako informazioaren arabera, zerbitzu mailaren aldeko kalte ordaina finkatzea. Udala bidegabea beraztea saiestuz aurkeztutako eta adostutako fakturarekin bat datorren zenbatekoa honako zetasun hauen arabera. Guztira 30.751,77 euro. Faktura hori onartzea eta horretarako agintzari sozial kooperatibari ordaintzea. Uriarte jauna. Andrea, eskerrik asko. Puntu honetara datozen fakturen arrazoia denok ezagutzen ditugu. Eskuhartze sozioedukatibo eta psikosozialeko zerbitzua emateko kontratua azaroan amaitu zen, esleipena garaiz egin zen, baina errekurtso bat aurkeztu zen esleipenaren kontra, partzialki ontzat eman zena. Hori zela eta zerbitzua esleitzeko lehiaketa berriro ere hasi zen, eta prozedura horretan gabiltz. Honetan, otsaileko fakturak ordaintzeko baimena eskatzen da. Eskerrik asko. Inork ez du hitza hartu behar, beraz bozketara pasatuko gara zuzenean. Proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Kontrakoak, ez da, Partido Popularra. Eta abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Proposamena onartua geratzen da, eta honekin 32. puntura pasatuko ginateke, emakumeen nazioarteko egunari buruz bozeramaileen batzordeak 2022ko martxoaren 8an hartu duen erabakiaren berri ematea. Bozeramailearen batzordeak hau batez honako adierazpen instituzionala onartu eban. Berdintasunaren legea berritzea, berdintasunaren aldeko konpromisoa indartzea. Urtero bezala, martxoaren 8an, emakumei historikoki usurpatu zaizkien eskubideak lortzeko egindako borroka anitzen esan nahia gogora ekarri eta aldarrikatu nahi dugu. Borroka horiek, zalantzari gabe, emakumeen bizitzako hainbat arlotan aurrerapen handiak lortzen lagundu dute. Eta emakumeen elkarteen eta mugimendu feministaren ekarpenik gabe eziratekeen posible izango. Norbanakoen, kolektiboen eta erakunden arteko elkarlana da norbere eragin eremutik abiatuta indarrak batuz eta estrategia partekatuz helburu bera izanik jomuga
emakumeen eta gizonen berdintasuna lortzea. Gaur egun ere, bide luzea dugu egiteko emakumeen eta gizonen arteko berdintasun eraginkorra lortzeko bidean, eta horregaitik, ezinbestekoa da berdintasuna aldarrikatzen jarraitzea emakumeen nazioarteko egunean. Esparru horretan, Eusko Legebiltzarraren berdintasunerako 2005 legearen aldaketa onartzeari balioa eman behar zaio. Berdintasunaren alde eta indarkeria matxistaren aurka jauzi kualitatiboa egitea ahalbidetuko duen arau esparrua eraikitzeko testuinguru egokian sustraituta baitago. Badakigu gaur egun gure herri eta hirietan berdintasunarekin gero eta sensibilizazio handiago duten herritarrak ditugula. Emakumeenganako indarkeriaren aurkako neurriak gero eta gehiago eskatzen dituztenak. Horregaitik, lege berri hau aukera bikaina da gizartearen aldarri horri eta erakundek herritarren aurrean duten konpromisoari erantzungo dion tresna bat emateko. Berdintasunerako legearen aldaketa dator, zeinak berdintasun politikak indartzea ekarriko duen eta beraz, gizarte bidezkoago eta berdinzaleago baterantz aurrera garamatzana. Hori guztia emakumeen eta gizonen berdintasuna giza eskubidea izateaz gain, demokrazian sakontzeko eta euskal gizarte kohesionatuagoa, inklusibagoa eta sozialki eta ekonomikoki jasangarriagoa eraikitzeko behar estrategikoa dela sinetsita. Eta gizarte gisa dugun erronka honetan, toki erakundeak erantzun honena eman behar diogu arau esparru berria dakarren erronka handiari. Beti ere, herritarrekin eta tokiko elkarte eta mugimendu feministekin lankidetza estuan. Toki entitate berdintasunarekin eta emakumeen aurkako indarkeriari gabeko gizarte eraikitzearekin duten konpromisoa argia izan da. Azken 15 urteetan eta 2005 legeari erantzunez, Euskadiko udalak egiturak aurrekontuak eta sarea sortuz joan dira, berdinsareatik, tokiko komunitateen eta euskal herritar guztien beharrei eta eskarei erantzuteko. Aldi berean beharrezkoa da aurrera egiten jarraitzea, hobetzen jarraitzea eta udalerriari batez ere txikienei erronka hori aurre egiteko tresnak ematea. Honako hauetan sakondu behar dugu, politika publiko guztietako berdintasunaren zeharkakotasunean, emakumen ahalduntzean, zaintza lanak ikusarazi, baloratu eta partekatu dituen gizarte baten eraikuntzan. Gizonak berdintasunean implikatzean, pobreziaren feminizazioak gutxitzean, emakumeen sexu askatasunen alde, eta hezkuntzan emakumeentzako bizitza askea eraikitzeko balioak aldatzeko tresnarik eraginkorrena den aldetik. Horregaitik, martxoaren 8an, Getxoko udalak, aurreko egiteko konpromiso hartu du berdintasun arloko politiken eta zerbitzuen diseinuan eta plangintzan aurrera egiteko. Dagozkion jarraipen eta ebaluazio mekanismoa bultzatzeko eta indartzeko, bai eta arauak, jarraibideak eta gidalerroak egiteko ere. Lege honetan eta lege hau garatzeko, araudian ezarritakoa beren esku hartze eremutara zehazteko eta egokitzeko eta behar diren baliabideak emateko. Zehazki, konpromisoa hartu nahi dugu honako erronka hauetan pizkanaka aurrera egiteko. Berdintasun politikoa garatzeko baliabide ekonomikoak, pertsonalak eta teknikoak indartzea. Berdintasunaren aldeko lanean, generoaren eta giza eskubideen ikuspegia indartzea, bai eta udaleko arloen arteko koordinazioan ere. Administrazioko langileen berdintasunari buruzko barne prestakuntza bultzatzea, oinarrizko, derrigorrezko eta etengabeko prestakuntza plana progresiboki planifikatuz. Emakumeen aurkako indarkeria matxista mota guztien biktimei arreta emateko sistema zabaltzea, gure eskumenen esparruan, detekzio goiztiarreko sistemen hobekuntzan aurrera eginez, neurri guztien erdigunean biktimen eskubideak eta haien ahalduntzea kokatuz, eta biktimen erreparazio eskubidearen aitorpena aintzat hartuz. Ikuspegi intersekzionalaren integrazioan aurrera egitea, emakumen eta gizonen berdintasunaren arloko esku hartze publiko osoaren ikuspegi inspiratzaile gisa. Herritarren sentsibilizazioan sakontzea, gizarte kontzientziatzeko eta emakumeak ahalduntzeko kanpaina eta programa instituzionalak daudela bermatuz bereziki gizonak eta aurrak. Berdintasunaren aldeko eta emakumeak ahalduntzeko neurriako osotasunean garatzen jarraitzea, mugimendu feministaren parte hartzea bultzatuz eta haien ekarpenak sartuz. Erakunden akordioak eta koordinazio sistemak eta protokoloak hobetzea eta aldian eguneratzea.
Martxoaren 8 dela eta herritar guztiei dei egiten diegu mugimendu feministak eta herriko eragilek antolatutako mobilizazioetan parte har dezaten. Eskerrik asko. Hitza, Amiba Andrea. Eskerrik asko. Bueno, este año, una vez más, aurten beste behin, martxoaren 8ko adierazpen instituzionala berdinsareak proposatu eta eudelek bere gain hartutakoa, aho batez onetsi da boseramaien batzarrean. Albiste ona, izan ere talden proposamenak jaso ziren, konpromiso garrantzitsua kontutan hartzeko. Bestalde esan behar dugu, ez dugula martxoaren 8ra arte itxaron behar boseramaien batzarra antolatzeko, zailtasunak egon daitezkelako gero mobilizazio batera joateko, ekintzetan parte hartzeko edo greba egiteko. Zera proposatzen dugu, boseramaien batzarra lehenago antolatzea, horrela eztabaida lasaiagoa izango da, eta gainera 8an bertan zabaldu ahalko dugu emaitza izango den testua. Gainera, horrela, azkarrago egin izanez gero, Generation Equality prozesuarekiko babesa ere agertu galko genuke, emakumenderen babesa baitu Euskadin, eta beste eragilekin batera mugimendura batuko ginateke. Izan ere, itun soziala du izpide, baina orain momentu zehatz honetan 25 urte bete direlako Beijingeko konferentziatik. Pasaden urtean, ezen egin, eta urtengo honetan ere ez dugu aukera baliatu. Adierazpena honetzi da, baina pena da, aipamen batzuk barne ez hartzea, esate baterako emakumeen kanpainara batzen garela, neskatoen gorpuen sexualizazioaren inguruan, edo Getxon emakumeen etxearen prozesuarekin egin dugunari buruzko aipamena esate baterako, parte hartze inklusibo eta transversala izan duen prozesua baita. Eta Getxoko udalak bere gain hartutako konpromisoak ere ez ditugu jaso. Adierazpen instituzionaletan balio gehiago eman behar dugu, eta ez dira izapidetzeko kontu utza izan behar gero egun batean plazaratzeko. Gainera abiapuntu izan behar dira beste ekintza potenteago batzuk antolatzeko. Helburuak eta erronkak markatzeaz gain horrela aurrera egingo baitugu, datorren martxoaren 8a baino lehen. Badakigu adierazpen instituzionaletarako mugak daudela bai, baina gure ustez argi dago erreferentzia gisa balio dezaketela helburua betetzeko. Hala ere, esan behar dugu positiboa dela, aho batez onetzi izena hau bezalako testua, benetan beste askotan gertatzea espero dugu. Díaz Andrea. Mi esker, Alkate Andrea, egun onden hori. Bueno, egia esan, Euskadiko alderdi sozialistaren bozeramaile gisa eta gainera berdintasun arloko buru gisa, esan behar dut, martxoaren 8 hau, oraingo honetan, adierazpen instituzional honekin etorri da eta aho batez honetzia izan da. Beste batzutan ez da alase gertatu, eta beraz, benetan posteko modua da. Aurten, adierazpenean aipatzen da, legebiltzarrean, berdintasunaren euskal legea aldatu dela, eta berdintasunerako politika publikoen kasuan esparru berria sortu dela. Berdintasunik ezaren aurka borrokatzen jarraitzeko. Aurten adierazpenean erronka jaso ditugu, udal gisa aurregin beharreko erronkak. Gure berdintasun politikak indartzeko zedez. Askotan, osoko bilkura areto honetan, esan izan digute adierazpenak honetzi direnean, utxalak direla gure dokumentuak. Baina, mai gainean jarri beharra dago, adierazpen honetan jasotako gauza asko, esate baterako baliabide ekonomiko gehiago, langile gehiago eta baliabide tekniko bideratzea, hori garrantzitsua izan dela kopuru aldetik eta egitura aldetik egin delako, areagotu delako. Langile teknikoak kontratatu ditugu esate baterako, baina horrez guztiaz gain, genero ikuspegi eta giza eskubideak are gehiago aintzat hartuko ditugu. Kontu horiek diru laguntzetarako baldintza gisa txertatu ditugu eta barneko lan prozesua egiten ari gara, udal aurrekontuetan ere genero ikuspegia txertatzeko. Adierazpenean agertzen da baita, biktimei arreta emateko sistemak indartuko direla, horretarako daukagu bigarren jarduketa protokoloa udalerri mailan, udal baliabidekin eta beste baliabidekin batera. Bestalde,
Kanpainak sentsibilizatzeaz ari gara ikuspegi intersekzionaletik eta diseinatutako kanpaina guztietan egin dugorik. Gainera, badaude berdintasun arloko eta emakumeen alduntzerako neurri garrantzitsuak adierazpen honetan. Gainera, uste dugu horiek ondo lortzen eta lantzen ari garela emakumeen etxearen bitartez baita erabaki instituzionalen, koordinazio protokoloen eta parte hartzearen bitartez berdinsarean gaudelako zein Bizkaiko mahai interterritorialean. Beraz, adierazpen hau askoz indartsuagoa da guztiok batzen garenean eta ekintzekin bat joan behar da. Uste dugu gobernu talde honetatik hori egin dugula azken aldi honetan. Eskerrik asko. Jarrubi Anderea. Bueno, martxoaren egun guztioi, eskerrik asko hitza emateagatik. Martxoaren 8ko adierazpenarekin bat egiten dugu, bat egin genuen, aurreko urtean ere adostasuna lortu zen. Hala ere ez dugu ukatuko, behin baino gehiagotan esan dugu, guk gehiago nahi dugu. Urtean bitan emakumeen eskubideak bermatzeko deia egiten duten adierazpenak baino askoz gehiago nahi dugu eta horrela adierazi dugu behin baino gehiagotan. Euskarak bezala edo korrikak esaten digun bezala ekintzak ere nahi ditugu. Getzok berdintasunaren bidean aurrera egiteko politika eraginkorrak behar ditu. Baliabide nahikoak edo baliabideak behar ditu. Eta hori da behin baino gehiagotan aldarrikatu izan duguna. Feminismoaren laugarren olatua heldu zen orain dela urte batzuk eta feminismoaren aldarri nagusiak gizartearen erdigunean jartzearekin batera feminismoaren azaleko diskurtsoa zabaldu da lau haizetara. Diskurtso feminista eroso bat eratu da. Politikoki zuzena zer den esatera eramaten gaituena, baina gauzak gehiegi ez aldatzera batzuetan. Horregatik sarri hitzekin mespiriatei azaltzen gara. Gai garelako hemen, han, edonon, hitz potolo ugari erabiltzeko, baina ez, adibidez, okurritzen zait bapatean, Pleistozenoko udalarau bat aldatzeko. Ez gara kapaz, emakume ordezkari politiko baten amatasun baimenaren ondorioz geratzen den lanpostua behar den bezala ordezkatzeko. Modu batera, emakume baten amatasun baimenaren eskubidea urratzen jarraitzen du instituzio honek. Ez da kapaz, arauak berrikusi eta emakumezko ordezkari politikoen amatasun eskubidea bezala bermatzeko. Demagun, eta soilik demagun, balizko egoera batean, ni EH Bilduko Getzoko talde politikoko bozeramaile liberatua banintz. Eta balizko egoera batean, haurdun geratzen naizela. Erditu ostean, amatasun baimena izango nuke, bai hori ze, baina nire talde politikoa bozeramailetza liberaturik gabe geratuko litzateke. Legez, dagokidan baimena, amatasun baimenak egindako lanpostu utzunea ordezkatzeko eskubiderik gabe, aukerari gabe. Bai, hori gertatuko litzateke. Pleistozenoko arau horrek ez duelako horrelako egoerarik aurreikusten. Ez dakigu zehazkin zer ez duen aurreikusten. Emakume bat politikan aritzea, emakume bat bozeramaile izatea, edota emakume bozeramaile bat haurdun egotea eta ama izatea. Ez dakigu zehazki zer ez duen aurreikusten, dakiguna da ez duela aurreikusten. Balizko egoera horretan, aukera bat izango litzateke, bozeramailetzari uko egitea, langabezira joatea, edo dagokidan amatasun baimenari uko egitea, edo talde politikoa, ordezkaritza politiko liberatu gabe ustea, hori ere beste aukera bat da. Bitarte horretan ordezkatzen dudan talde politikoa bozeramaile lanetan ibiliko den zinegotzia izan dezan, izango litzateke aukera ez, amatasun baimenari uko egitea. Edo bestela, egin izan den bezala partzea jarri pentsamendu heteropatriarkal batek, antzinekoa gainera, sortutako egitura zurrunari eta egoera diskriminatzaileari. Gizonezkoa izango banintz, egoera berean nintzateke. Agian nire balizko aitatasunak dakarren erantzukidetasunari uko egin beharko nioke. Orain gutxira arte askok eta askok egin duten bezala. Batek daki. Bai, hemen ere oraindik horrelakoa gertatzen dira. Eta hala eta guztiz ere, sarri diskurtso feministari heltzen diogu. Diskurtso feminista eroso horri. Laugarren olatuak zipristindu gaituelako. Naiz eta gorputz osoko bainoa
hartzeko gogo handirik ez izan. Bitartean agian, feminismoaren praktikan baino sakonagoa emateko gogo biziago bizten zaigun bitartean, Biljoken hitz batzuk ekarri nahiko nituzke. Ausardia izan behar dugu, gure bizitzako eremu prebatu zein publiko guztietan, printzipio feministak indarrean egon daitezen etorkizunaren alde. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eguren Anderea. Eskerrik asko, alkate Anderea. Como EAJ-PNV gisa azpimarratu nahi ditugu zenbait kontu batetik. Behin baino gehiagotan ez dugu aho bateko adostasunik lortu berdintasunean. Hala eta guztiz ere, oraingo martxoaren 8an lortu dugu erakunde adierazpena, non lehenetzi den akordioa. Eta ez diferentzia, eta hori eskertu behar da. Izan ere berdintasunean elkarrekin lan egin behar dugu denok batera. Helburu argi batekin, helburua da benetako berdintasuna lortzea gizonezko eta emakumezkoentzat. Izan ere, benetako berdintasuna lortzen badugu, gaitz hori deusestatuko dugu. Indarkeria matxistaren gaitza. Eta bestalde, nabarmendu nahi ditugu hartutako konpromisoak. Gaur, adierazpen baten berri ematen dugu, eta bertan jasotzen dira konpromiso asko. Eta ez ditugu aldeak nabarmendu nahi, baizik eta hartutako konpromiso itzelak. Horrez gain ez ditugu azpimarratuko beste kontu batzuk. Lotuta daudenak baina erdigunean ez daudenak. Eta horretarako hitzez hitz errepikatuko du denok hartutako konpromisoa. Zehazki konpromiso hartuko dugu aurrera egiteko apurka erronka hauetan. Indartuko dira baliabide ekonomikoak, pertsonalak eta finantzarioak eta materialak berdintasun politikak indartzeko. Genero ikuspegia eta giza eskubideen ikuspegia indartuko dira eta sailen arteko koordinazioa handituko da. Hala, barne prestakuntza handituko da berdintasunaren inguruan administrazioaren plantillan eta horretarako oinarrizko prestakuntza plan bat esarriko da, etengabe izango dena eta derrigorrezkoa. Hala, biktimei arreta emateko sistema handituko da, indarkeria matxistaren biktima guztiei arreta emateko gure eskumenen esparruan. Aurrera eginez, goiztiarra den detekzioa egiteko sistemetan eta neurri guztien erdigunean jarriz biktimen eskubideak eta euren ahalduntzea. Gainera, aitortu behar da biktimen erreparaziorako eskubidea. Aurrera egingo da ikuspegi intersekzionalean, berdintasunaren eremuan eta gizonezkoen eta emakumezkoen berdintasun erreala lortzeko. Hala, herritarren sentsibilizazioa indartuko da eta kanpainak egingo dira, baita erakunde kanpainak ere herritarrak kontzientziatzeko. Batez ere, mutilak eta gizonezkoak kontzientziatzeko eta emakumeak alduntzeko. Hala, jarraituko da neurriak garatzen berdintasuna lortzeko eta emakumeak alduntzeko eta mugimendu feministaren parte hartzea erraztuko da eta bere ekarpenak kontuan hartuko dira. Gainera, aldizka hobetuko dira eta perfekzionatuko dira erakunde adierazpenak eta koordinazio protokoloak. Horregatik, hauek dira hartutako konpromisoak. Denok hartu ditugu konpromiso horiek. Eta guk asko lan egin dugu zentzu horretan. Urte asko daramatzagu honetan lan egiten eta hori egiten jarraituko dugu etorkizunera begira. Mila esker. Eskerrik asko. Honekin 33. puntura pasatuko ginateke. 4/10/2022 zenbakidun dekretuaren berri ematea. Udalaren 2021ko aurrekontu orokorraren likidazioa onesteari buruzkoa. Batzordearen proposamena da, 2022 zenbakidun dekretuaren jakitun geratzea. Bertan da, 2021ko aurrekontu orokorraren likidazioa onesten duena. Ugarte jauna. Kate Andrea, eskerrik asko. 2021 berriz ere pandemiak markatutako urtea izan da. Baina matiz batzuekin 2020 urteari dagokionez. Diru sarreren zatian bilakaera positiboa izan da. Ziklo ekonomikoaren bilakaera ona izan delako. Eta udalaren eta foru aldundien diru bilketari ere eragin dio. Los ingresos reconocidos han alcanzado el 99,35% de lo presupuestado.
Aurrekontuaren 189 heldu gara diru sarreretan eta guztira 107 milioi euro baino gehiago jaso ditugu. Nabarmendu behar da ez dela beharrezkoa izan zorrera jotzea, izan ere hori jasota zegoen 2021ko aurrekontuan. Funtzean hori egin da itunpeko zergek portaera ona izan dutelako. Adibidez horiek dira BESA, errentaren zerga, sozietateen zerga eta Bizkaiko Foru Aldundiak udalei ematen digu zerga hori udalkutzaren bitartez. Horrez gain, beste administrazio batzuen transferentziak handitu dira, adibidez Eusko Jaurlaritzarenak. Horrela aukera izan dugu pertsonarik zaurgarrienei laguntza hobetzeko. Hala, tasei eta beste zerga batzuei dagokienez bere portaera hobetu da 2020rekin alderatuta, baina aurrekontuarekin alderatuta apur bat murriztu da. Oraindik ere 2021ean murrizketak eta mugak egon direlako COVID-19aren aurka egiteko. Horrez gain, ez dira besteren du udalaren benetako inbertsioak. Hala, gastuei dagokienez eta destinoi dagokienez, kontuan hartuta benetako betebeharrak, hau da, bukatutakoa, aurrekontuaren 194 gainditut dugu. Guztira, 102 milioi euro baino gehiago. Baimenen ikuspegitik neurtzen badugu, hau da, egikaritzapen fasean dagoena kontuan hartzen badugu, baina 2021aren amaieran amaituta zegoena kontuan hartzen badugu 120 milioi eurora helduko ginateke eta kapituloen arabera hau esan behar da. Lehenengo kapituloan langileriaren gastua jasotzen dira eta 189,10 egikaritu da eta azken zifra 40 milioi ingurukoa da eta guztira 140 egikaritu da eta getxon lehenengo aldiz gainditu ditugu 40 milioi euroak langileriaren gastuetan. Horregatik, Getxoko udalak enplegu publikoaren alde egiten duela erakusten da. Bigarren kapituluari dagokionez, zerbitzuen kontratazioari dagokionez noski, egikaritzapena 44 milioi eurora heltzen da. Hau da, aurrekontuaren 188ra. Laugarren kapituluan diru laguntzak aztertzen dira eta aurrekontuaren 128 egikaritu da eta kasu honetan helburu horietarako erabilitako kopurua 2 milioi eurotan handitu da eta pandemiarekin lotutako ezoiko diru laguntzak eman dira noski eta hori eginda Getxoekin ez programaren barruan eta guztiak arrakastaz. Seigarren kapitulua inbertsioen ingurukoa da eta 7 milioi eurora heldu gara aurrekontuaren 175era. Hain zuzen ere, hala eta guztiz ere, baimenetan zentratzen bagara, hau da egikaritzapen prozesuan dauden inbertsioetan zentratzen bagara, 12,6 milioi eurora heldu gara. Hau da, aurrekontuaren 195era eta maileguen saldoari dagokionez 2021 amaitzerakoan 2 milioi eurora heldu ginen. Eta hori da 2022ko udal aurrekontu orokorraren 102. Hala, udal gastu korrontea estaltzeko gaitasunari dagokionez esan beharra dago 115,55koa da. Beraz, gaitasuna daukagu inbertsioak planteatzeko eta etorkizuneko proiektua planteatzeko Getxorentzat. Ekitaldiaren amaieran adostutako 80 neurrietatik 78 amaituta zeuden 11 gauzatzen ari ziren eta bat 2000 aurtekora atzeratu zen eta dagoeneko hasita dago. Gaur egun, 80 ekintzetatik 90 amaituta dauz, 72 guztira eta beste 8 hasita eta gauzatzen ari dira. Eskerrak eman bar dizkiet udaltalde guztiei, udal gobernuaren izenean Getxoko pandemiaren aurkako borrokan erakutsi duzuen implikazioagatik, babesagatik eta sensibilizateagatik. Getxoekin ez programa hau abian jartzeak eta osatzeak erakusten duen moduan. Eskerrik asko beraz. Eskerrik asko. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Bai, Díaz Anderea. Sí, bueno, desde el grupo Alderdi sozialistatik positiboki baloratu nahi dugu aurrekontuaren likidazioa ekitaldi honetan 2021ean. Horren berri eman da, osoko bilkura honetan, eta Ogasun Zinegotziak eman du horren berri. Egia da, ekitaldia ez dela, erraza izan 2020an, noski borrokatu behar izan genuen pandemiaren aurka. Baina 2021ean beste erronka bat geneukan udal gobernu bezala, administrazio bezala, aurrekontu handiagoa egikaritu behar genuen aurrekoarekin alderatuta, baina horrez gain, ziurgabetasun handia zegoen pandemiaren inguruan, murrizketak zeuden, ez genekien osasun egoerak nola egingo zuen aurrera, ez da gizarteak eta ekonomiak ere. Hori gora bera eta kontuan hartuta aurrekontua areagotu zela,
getxoekin ezen programaren ondorioz, Inaziok adierazi duen bezala, eta bai, hori denok sinatu genuen, denok atxikik ginen, baina esan beharra dago egikaritzapen maila eta unekoa oso altua izan dela. Nabarmendu nahi dugu egindako esfortzua. Gobernu bezala esfortzu handia egin da arlorik garrantzitsuenetan. Beste batzuetan, esfortzua eginda baina sustapen ekonomikoan eta kohesio sozialean esfortzu itzela eginda eta egikaritzapen eunekoa oso handia izan da. Era berean eta esan dugun bezala, egikaritzapen maila handia egonda getxoekin ez programaren barruan eta bere helburua izan da pandemiaren efektuak arintzea. Oposizioari jakinarazi zaion bezala egikaritzapen maila ia eunekoa izan da. Eta berriro ere esan beharra dago aurrekontua egikaritu dela. Eta uste dut esan behar dela horrela izan delako. Espero dugu indarreko aurrekontua ere horrelakoa izatea handiena izan da gaur egun arte. Eta espero dugu urrengo urtean zifra berberak eman ahal izatea eta egikaritzapen mailak berberak izatea. Mila esker. Eskerrik asko, Andrea jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. La verdad que Eskerrik asko alkate anderea. Niri asko gustatzen zait likidazio argazki bat da eta erakusten du gobernu taldeak nola egikaritu duen onartutako aurrekontua. Getxo berrietan eta edabideetan ezagutzera eman zuten eta argazki erreala da. Horrela jakin daiteke zenbat ingresatu den eta zenbat gastatu den. Hau da, horrela ikus daiteke nola gastatu den aurrekontuak Getxo berritik urrun, elkorreotik eta foietoetatik urrun. Hau da benetako datua, hau da nola gastatu den dirua eta egia da emaitza ekonomikoak ez direla onak. Inazio Uriarte, ezin zara posik egon. 24 milioi euros dituzu gastatu, soberakinean daude eta foieteo esan dut, bai, foieteoak dira liburukiak eta barregin duzue, baina liburuki ez ari naiz. Hala? Ez dakit foieteo esan dudan, edo foieteo, baina foieteo da liburukien inguruko txantxa bat, besterik gabe. 24 milioi euro kendu dizkiezue herritarrei zergekin eta tasekin, soberakinean dago, aldundiak kendu dio dirua herritargoari, baina zuek ez duzue gastatzen, besterik gabe zuen diru ontzian duzu, eta guk beti defendatzen dugu dirua herritarrek izan behar dutela. Eta bai, gastatu behar da, zuek ez duzue gastatzen biltzen duzuen guztia, eta diru sarrerei dagokienez, bilketan ditu da, eta bai, hala da, berriro ere, arrazoia ematen diguzue, zergak handitu gabe, bilketa handitu da, egoera ekonomikoa hobetu delako, getxoko egoera hobetzen delako, eta diru sarrerak handitzen direlako. Eta horren bestez berriro ere erakusten diguzue, ez dela behar zergak handitzea dirua lortzeko. Badaude egikaritzapen subsidiario batzuk ere bai, eta guk beti defendatu dugu, udalak jardun behar zuela ekintza batzuetan, hau da, partikularrak jarduten ez duenean, udalak jardun behar duela. Adibidez, Algortako gunea abandonatuta dago, eta udalak zuen bete behar zerbait egiteko, lanak egiteko eta gero fakturak pasatzeko hor diru sarrerak izango genituzkeen eta gastuak ere bai, baina zuek beste leku batera begiratzen duzu eta bai, gastu korronteari dagokionez, egia da, gastu maila doitua dagoela, aurrekontura egokitzen dela, baina hala eta guztiz ere gabezia batzuk daude eta komentatu behar dira eta nik uste dut azalpen bat merezi dutela. Familientzako euskara laguntzei dagokienez, iaia 200.000 euro zeuden eta 24.000 inguru gastatu dira. Adibidez, badago partida bat, euskara sustatzeko eta guk uste dugu ez dela erabiltzen. Hala, 400.000 euro handitu dira partida batean, komunikaziorako, eta bai, komunikatzea eta informatzea oso garrantzitsua da, batez ere hauteskundeak hurbil daudenean. Gizarte kohesioko arloan 2 milioi euro baino gehiago zeuden etxesetxeko laguntzera eta 1 milioi bat euro baino apur bat gehiago baino ez da gastatu. Irabasteko asmori gabeko berdintasun elkarteentzat bazegoen aurrekontu bat, baina ez da ezer egikaritu, eta bazeuden irabazi gabeko asmoko erakundeak eta aurrekontu horretatik, hau da, partida horretatik ez da ezer gastatu, eta eskola babesari dagokionez 25.000 euro zeuden aurrekontuan, eta zeuden irabasteko asmorik gabeko beste elkarte batzuk hezkuntzaren eremukoak, eta ez da ezer gastatu horretan. Beste laguntza batzuk zeuden etxe bizitzarako eta oso gutxi gastatu da, beste laguntza batzuk emango ziren enplegua sustatzeko enpresetan, eta sustapen ekonomikoan, 500.000 euro baino gehiago zeuden eta 200.000 baino gehiago gastatu dira, besterik ez, baina larriena inbertsioak dira. Inbertsioak 8 milioi eurokoak izango ziren eta gero 14 milioi euro gehitu ziren
Eta horrek esan nahi du, 23 milioira heldu zaretela, Getxoberrietan eta egunkarietan saldu duzue, baina 5 milioi euro baino apur bat gehiago gastatu duzue besterik ez. Harrigarria da inbertsioena, oso erraza da PowerPointak egitea, flyerrak egitea eta Getxoberriak egitea, baina gero egikaritzapena aztertzen bada, zehazki ikus daiteke azpiegituretan eta urbanizazioan, Bidegorrien handitzean, Santanako parkean, Getxotxukun, Txakurrentzako parkea, eta parte hartzaileen garapenari dagokionez, milioi bat euro baino gehiago gastatuko ziren, hori esan zen, baina egia esan 400.000 eurora esarete heldu. Horrela hartzen dituzue zuek kontuan, aurrekontu parte hartzaileak oso ondo dago esatea, asko gastatuko dela eta askoz gutxiago gastatzea. Gero, urbanizazio proiektu batzuk daude, aberastasuna lortzeko, eta oso diru gutxi gastatu duzue horretan, aipatutako horretan. Hala, azpiegiturei dagokienez, ekintzak garrantzitsuak egingo ziren, kaleak konpontzeko, asfaltatzeko, urbanizatzeko parkeak, 1 milioi bat euro baino gehiago zeuden, 3 milioira areagotu zenuen, eta 500.000 euro baino apur bat gehiago baino ez duzue gastatu. Eta eraikinei dagokienez, estolderiaren kontua daukagu. En alcantarillado de 230.000 euros han gastado. Estolderian 40.000 gastatu duzue. Eta Andres Isaziren erreforman aurrekontuan diru handia jasota zegoen. 150.000 euro. Irisgarritasuna oso garrantzitsua da, baina ez duzu ezer gastatu irisgarritasuna hobetzeko. 40.000 euro baino gehiago zeuden eta erdia gastatu da. Eta hori guk herritarro kalean ikusten dugu. Eta horregatik ezin zarete harro egon zuen kudeaketaz. Benetako errealitatea ez da Getxoberrian agertzen dena baizik. Eta hau, zuek hauz egin beharko zenukete. Esan beharko zenukete benetan zeba gastatu duzuen. Mi esker, alkate Andrea. Eskerrik asko berriro. Pese a lo que acabamos de escuchar. Entzun duguna gora behera, eta bai, Alderdi Popularrak esandakoa gora behera, EAJ gisa, azpimarratu nahi ditut datu batzuk, objektiboak direnak. Datu horiek hor dagoen dokumentuan daude, lehenik eta behin esan nahi dut, aitortutako diru sarrerak 189 gainditu dutela, beraz, aurrekontua doitu da diru sarreretara jasota zegoen bezala. Hala, gastuei erreparatu segikaritzapen 100%, hau da, benetako bete beharrak, 194koak izan dira, aurrekontuan jasotakoaren 194a gainditu da, eta kapituluak banan-banan aztertu baino lehen gustatuko litzaidake bidatu ematea. Izan ere guretzat gizarte politikak oso garrantzitsuak dira, eta esan beharra dago AES-etan ez dela gehiago gastatu, ez dagoelako eskaera gehiagorik edo bestela esan da. Ez dagoelako eskari nahikorik eta horregatik ez da beharrezkoa izan gehiago gastatzea. Bestela esan da ez da inor geratu kobratu gabe. Kasu berean, SAT daukagu, etxez-etxeko laguntza zerbitzua daukagu, eta hori estali da, hau da, eskari osoari erantzun zaio. Eta kapituluka, lehenengo kapituluan, egikaritu da 189,10. Bigarrenean, esan beharra dago egikaritzapena 188koa izan dela aurrekontuarekin alderatuta, noski. Laugarren kapituluan egikaritzapena 128koa izan da, 128koa. Seigarrenean inbertsioen inguruko kapituluan egikaritu da 175 baino gehiago aurrekontuarekin alderatuta. Hala eta guztiz ere, fijatzen bagara baimenetan, hau da, aztertzen baditugu oraindik egikaritzaren ari diren inbertsioak, aurrekontuaren 135 da zifra. Beraz, estaldurak gaitasuna oso handia da gastu korronteari aurre egiteko. Diru laguntzak barne, noski. Diru sarrera korronteekin 115koa da. Beraz, badaukagu gaitasuna inbertsioak egiten jarraitzeko eta etorkizuneko proiektuak planteatzeko Getxorentzat. Laburbilduz eta modu objektiboan datu zehatzak hauek dira. Beraz, esan dezakegu aurrekontuaren egikaritzapena oso ona dela. Mila esker. Eskerrik asko. Eta honekin batera, eta 14. puntura pasatuko ginateke, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontu aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamen hau da, kreditu transferentziaren erabilaren bidez aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskuordearen ebazpenekin jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire ebazpenak eta kopurua.
Ez du inorrek hitza hartzen, beraz, antolakuntza eta kontuen atala amaitutzat jotzen dugu eta mozio eta interpelazio eta atalera pasatuko gara. 35. puntua, PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, hiri autobusa. Bai, Zorrilla Bekerika jauna. Gracias, otra vez. Eskerrik asko berriro ere alkate Anderea, irakurriko dut. Gure udalerrian egin diren parte hartze izaerako prozesuetan gehien aldarrikatu den eskaeretako bat hiri autobus bat ezartzea da. Popular Udaltaldeak bete-betean egiten du bat aldarrikapen horrekin, izan ere urte ugari garamatza hiri autobus bat eskatzen, zeinak geralekuak izango baititu udalerriko tokirik jendetsuenetan, ala nola ambulatorioetan, ondartzetan eta kiroldegietan, baita metro eta bizkaibus zerbitzuetako geralekuetatik urrunen dauden auzoetan ere. Bestalde, toki araubidearen oinarriak arautzen dituen apirilaren 2/7/1995 legeak esartzen du derrigorrezkoa dela hiri autobuseko zerbitzu eskaintzea Getxoko biztanleria duten udalerrietan. Hori dela eta uste dugu Getxok hiri autobuseko zerbitzua ezarri behar duela gure udalerrian. Azaldutako guztiagatik, Popular Udaltaldeak honakoa aurkezten du. Lehenengoa, Getxoko udalak bete dezala toki araubidearen oinarriak arautzen dituen apirilaren 2/7/1995 legea eta sarri dezala bidaiaria taldeentzako hiriko garraioa. Bigarrena, Getxoko udalak lizitaziora atera dezala aipatutako zerbitzua eta hirugarrena mozio honen berri ematea udal komunikabideetan. Ahora que acaba de finalizar. Amaitu berri da aurrekontu parte hartzaileen lehenengo fasea 2023-rako. Horregatik komeni da gogoraraztea aldarrikapen garrantzitsuenetariko bat izan dela azkenengo aurrekontu parte hartzaileetan hiri autobus bat ezartzea auzo guztietara joango dena. Hala, lurralde historikoan zenbait udalerrik dute hiribusa Bermeo, Gernika edo Ondarrua adibidez. Hala, kasu honetan, udalerri horietan ere ez dago metrorik, baina badaude beste batzuk hiri autobusa dutenak eta metroa dutenak. Bilbo kenduta, noski. Bilbok hiri autobusa zeukan metroa baino lehen, baina hurrengoak daude. 2005-etik hiri autobusa dago Etxebarrin. 2009-etik hiribusa dago Erandion. 2010-etik hiri autobusa dago Sopelan. 2011-etik hiri autobusa dago Barakaldon. 2019-etik badago hiribusa Leioan eta orain dela 2 aste irakurri izan genuen hiri autobusa jarriko dutela Portugaleten. Eta Getxon ez. Horrek erakusten du gobernu talde desberdinen utzikeria eta desidia. Horregatik mozio honekin gure helburua hori da. Hau da, guk ez dugu atzean geratu nahi eta gure helburua da behingoz hiri autobusa edukitzea. Kontuan hartu behar dira gure udalerrian dauden distantziak auzo desberdinen artean eta horregatik proposatzen dugu 2 linea jartzea. Hala, geralekuetan jarriko dira autobusak adibidez ambulategietan eta kiroldegietan eta linea 2 izango lituzkete geraleku horiek. Geralekuak egingo lituzkete ambulategietan, kiroldegietan, ondartzeetan, Portu Zaharrean eta auzo guztietan eta konexioa egingo litzateke bizkaibusekin eta metroarekin. Guk uste dugu egokia dela transbordoa doakoa izatea 2 linien artean eta aldi berean doakoa izatea Getxoko autobusaren eta bestelako garraiobide publikoen artean. Eta hori gertatzen da beste udalerri batzuetan. 30-35 bidaiarientzako autobusak izango litzateke barne hartuta, zutik dauden plazak eta gezarrita dauden plazak, irisgarriak izango lirateke, wifia izango lukete eta USB portuak izango lituzkete, mugikorrak kargatzeko. Bestalde, uste dugu logikoa izango litzatekeela herritarrentzat aplikazio mugikorra edukitzea, kontsultatzeko zeintzuk diren zerbitzuaren maiztasunak edo jakiteko zein den bere kokapenaren gandik hurbilen dagoen geralekua. Egia da horiek ez liraketela bakarrak izango, baina guk uste dugu kolektiborik garrantzitsuena dela adinekoen kolektiboa. 75 urtetik gorakoek mesede asko izango lituzkete. Onura horientzat izango litzateke. Estatistika Institutu Nazionalaren arabera 2011an Getxoko biztanleen ia 120 65 urte edo gehiago zituzten eta 122 heltzen zen 2016an eta 126ra 2021an. Beraz, gero eta adineko gehiago daude 10 urteotan, ia 117 gehitu da eta horrek esan nahi du adineko asko daudela gure udalerrian.
herritarrei eskatzen diete bizikleta erabiltzeko denetarik egiteko, baina galdera bat daukagu. Kontuan hartuta zenbat adineko dauden gure udalerrian eta adintarte horretan, gero eta pertsona gehiago daudela gure udalerrian, probableagoa da pertsona horiek hiri autobusa erabiltzea edo bidegorria. Zer da probableagoa? Hiri autobusa erabiltzea areetako ambulategira joateko edo Sugatzarteko bidegorria erabiltzea ambulategira joateko? Nik bidegorriak erabiltzen ditut, bai, baina ez dut iaia adinekorik ikusten horiek erabiltzen. Bidegorriak erabiltzen eta Sugatzarteko bidegorriari dagokionez, ez adinekoek, ez gazteek, ez du inork erabiltzen. Eta bai, begibistakoa izan daiteke eta garrantzitsua da nabarmentzea, baina guk uste dugu hiri autobusa tresna garrantzitsua dela mugikortasun jasangarria sustatzeko. Azkenik, gogorarazi nahi dugu 7/1995 legearen artikulu bat, horrek arautzen ditu toki araubidearen oinarriak, eta horrek hause esaten du hitzez hitz. Población superior a 50.000 habitantes. 50.000 biztanle baino gehiagoko udalerriek hiri autobusaren zerbitzua eman beharko lukete, bidaiariei bidaiatzeko zerbitzu kolektiboa emateko. Hori da legeak esaten duena, eta bai, oso legalista da gobernu taldeak gauza batzuetarako, bai, noski, batez ere guk egiten ditugun proposamenei erantzuteko, baina hemen ez dute disimulatzen eta legea urratzen dute. Beraz, kontuan hartuta zeintzuk diren herritarren aldarrikapenak, kontuan hartuta ere bai, diruzaintzaren soberakina oso handia dela ordaintzeko zerbitzu hori eta kontuan hartuta legea bete behar dela eta mugikortasun jasangarria sustatuko dugula, eskatzen dugu behingoz jartzeko martxan hiri autobusa oso guztiak barne hartuko dituena. Horregatik guztiagatik, mozioa aurkeztu dugu eta alde bozkatzeko eskatzen dizuegu eta gobernu taldeak benetan egin dezala mozioak eskatzen duena. Mila esker. Eskerrik asko. Uribe Lasprey Andrea. Eskerrik asko. Garapen jasangarrirako neurriak ezartzea erronka bat da guretzat gizarte gisa eta erakunde gisa. Horrela, bermatuko dugu oinarrizkoa den zerbait. Premiak azeko ditugu, baina horrek ez du etorkizuneko belaunaldien gaitasuna arriskuan jarriko. Hala, gizarte giza erantzukizun hori daukagu eta nik uste dut denok onartzen dugula gure ardura hori udalbatza honetan eta orain garraioaren eremura aplikatzen da eta mugikortasun jasangarriaren alde egin nahi da. Horretarako neurri batzuk aplikatuko dira eta hauze bermatu nahi da neurri horiekin. Auto pribatuaren erabilera murriztu nahi da, hala, eragin ambientalak edo ingurumen eraginak eta kutsadura murriztu nahi dira, eta trafikoa murriztu nahi da. Eta gai horien inguruan eztabaidatuko dugu pleno honetan, eta ez da lehenengo aldia, ez da azkenengoa ere. Orain zenbait mozio aurkeztuko ditu Alderdi Popularrak, baina behin baino gehiagotan eztabaidatu dugu mugikortasun jasangarriaren inguruan, karbono aztarna murriztearen inguruan eta trafikoa murriztearen inguruan, baita kutsadura ere. Hala, guk mugikortasun jasangarriko proposamenak egin ditugu hauteskunde programetan, eta oposizioko talde guztiok proposamen hori jaso genuen, uste genuen beharrezkoa zela hiri autobus bat sortzea Getxon. Eta nik uste dut ados gaudela neurri honetan begibistakoa delako, herritarrek eskatzen dutelako etengabe, eta berebizikoa delako gure auzoen arteko konexioa bermatzeko. Gaur esango diguzue oso ondo komunikatuta dagoela Getxo, metroa dagoela, bidegorriak daudela, taxiak, Bizkaibus, baina ezin dugu ahaztu 78.000 biztanle baino gehiago daudela Getxon, sartutako adineko asko ditugula, eta joera handia dagoela azkenengo hamarkadan, hau da, zentralizatu dira arreta emateko zerbitzuak eta garrantzitsua da horietara heltzea. Horrez gain esango da mugikortasun jasangarriaren aldeko apustu argia dela eta nola ez. Ezin dugu ahaztu klima larrialdi batean gaudela. Ezin da bestela izan, baina jakin badakigu gauza batzuk egin direla, baina oraindik ere gauzak daudela egiteke eta gauzak egiteko tarte handia dagoela, baita neurri handizaleagoak aplikatzeko ere. Hala, abiadura murrizteko proposamena babestu genuen, hau da, abiadura mugatu da 30 kilometro ordura eta hori guztia positiboa da, baina esfortzu gehiago uztartu behar dira kutsaduraren adierazleak murrizteko, izan ere garapen jasangarrirako helburuek hori eskatzen dute eta hori beharrezkoa da klima aldaketa murrizteko. Hiri autobusa aurrerapen itzela izango litzateke eremu honetan, izan ere lehenik eta behin mugikortasun jasangarriaren alde egiten du eta ez hori bakarrik kohesionatuko luke gure udalerria, auzoak hurbilduko lituzke, espazioa irisgarriagoa izango litzateke eta funtzean horrela gure udalerria
atseginagoa izango litzateke gure adinekoekin, eta aldi berean eredugarriak izango gintezke garraiobide publikoari dagokionez bai gazteen artean bai aurren artean. Horregatik, ados gaude Alderdi Popularrarekin. Beharrezkoa da hiri autobus publikoa Getxon, eta puntu horretan adostasuna lortuko dugu. Orain azalpen bat eman da, eta guk uste dugu ona dela ibilbidei dagokienez eta plangintzari dagokienez. Baina nik uste dut gero eztabaidatu behar dela horren inguruan. Eztabaidatu behar da, lehenik eta bain erabakitzeko hiri autobusa egongo dela Getxon, eta gero horren inguruan eztabaidatuko dugu, eta puntu batzuetan ados egongo gara eta beste batzuetan ez, gure mugikortasun lehentasunak desberdinak direlako. Adibidez, uste dut autobusa babesteko ez dela kaltetu behar bizikleta bateragarriak direlako erabat. Eta esaten dut, beti aipatzen delako bidegorria ez dela erabiltzen eta gauza batek ez dauka zerikusirik bestearekin, baina badago zerbait argi dagoena, oraindik ez gaude eztabaida horien puntuan. Momentu honetan eskaeraren alde egin behar da, autobus publikoa sartzeko. Eztabaidatu behar da horren inguruan alderdi politiko guztiekin eta herritarrekin, eta kontuan hartuta noski ekologistek esaten dutena. Eskerrik asko. Jauna. Eskerrik asko, ez da lehenengo aldia hiri autobusaren kontu osoko bilkurara ekartzen denik. Hainbat udal taldek planteatu izan dute bakoitzak bere ikuspegitik, eta alderdi sozialistatik hain zuzen ere hauteskunde programan jaso genuen hau. Beraz ez da proposamen berria, eta egia da baita ere behar izan hau hauteman zela PEMUSaren baitan. Gure ustez, hiri autobusa ondartzetarako garraio bidea izateaz gain, sino que debe contribuir también a que las personas que residen en barrios que no cuentan con fácil acceso al metro o al servicio. Metrora errazeltzeko modukoak ez diren tokietan bizi diren pertsonek ere hirigunean zehar mugitzeko zerbitzu eskaini beharko luke. Saltokietara joateko esate baterako, ala saltokiei ere mesede egingo lieke. Beraz, PEMUSan bertan jasota dago behar izan hau, eta udal talde politikoak ados gaude horretan. Eredu zehatza ez dugu oraindik definitu, baina uste dugu aurreti asko azterlan bat egin behar dela ikusteko zer, nola eta noiz egin behar den. Gu gure udal talde honetatik ez dugu aurkako botoa emango, baina uste dugu ezer baino lehen, eta guztut guztiok ala usten dugula, gobernuko bitaldeok barne, konpromisori gauzatu behar dela, azterlana egin behar dela beraz, eta ura izan arte itxaron beharko dugula ondorioak ateratzeko eta proiektua egikaritzeko. Beraz, abstenituko gara. Eskerrik asko. Bildosola jauna. Bai. Bueno, gaurkoan Alderdi Popularrak plenoa egingo du pleno honetan. Lehenengo mozioan, mugikortasun jasangarri baten aldeko mozioa dakarkigu, hau da, kotxeen erabilpena jisteko metodoetako bat. Beste metodoa da bidegorren sustapena eta jendeari biziketa erabiltzaren aldeko indarra egitea, nahiz eta bereik horrela ez ikusi. Eta gero bigarren mozio bezala etortziko dakarkigu aurkakoa, hainbat parkin egitea eta herria zuloz betetzea. Egia esan beharra dago, bai herribusa eta bai herria zuloz betetzeko proposamenak behin baino gehiagotan ekarri izan direla osoko bilkura honetara, eta behintzat besteetan denboran zehar banatuak izan dira. Baina, hori alde batera utzita posten gaitu Alderdi Popularra daukan gogoa herribusa bultzatu eta izateko edo esartzeko, eta gu horren aldekoa gara. Gainera, gaurkoan, esposizioan ondo azaldu du ze motako herribusa nahi duten, nola nahi duten, eta proposamena egia esan osoa etorri da. Eta argi dago, beraiek esan bezala, Alderdi Popularrak esan bezala, beharrezkoa dela herribusa eta oposizioak hainbat alditan eskatu dugula. Gaineratuko nuke dagoeneko oposizio osoak eskatu duela. Eta lehen esan bezala, ere aurrekortu partaitzaileetan herriak eskatu duela, beraz, badago nahia herri honetan. Esan bezala, herribusak abantaila asko ditu, adibidez, orain uda berrian sartu berri gaudela eta laster uda datorrela,
herribusak askorri inguruan gertatzen den trafiko arazoari irtenbidea emateko metodo bat izan ditekeen, eta horrekin batera hor gertatzen den naturaren aurkako sarraskia geldituko genuke era batean. Aukera paregabea berriz herribusa martxan jartzea kasu honetan. Justo kasu honetan irtenbidea errazagoa izan daiteke, beti geratuko baizaigu hor Ibardengoan dagoen parkin fantasmatik lantzaera bat jartzea, baina ideia hori agian zailegia da. Eta aipatutako onure hauekin batera, esatekoa da oso agerian dagoen beste onura bat, herribusa sustatuko bagenu herri honetan, kontaminazioa jaitziko litzateke, hau da kotxek jarioten duten CO2 jaitziko litzateke, eta horrela abantaiak izango genituzke. Pena bat da, ezin dugula jakin zehazki zein den kontaminazio maila hori, gure udal gobernuak herrian genituen aire edo kontaminazioen erugailuak kendu dituelako, baina hori beste kontu bat da. Dudari gabe, biztanlegoentzat merkeagoa izango litzateke herribusa izatea, kotxeak bueltaka egotean dakarren gastua altuagoa delako, eta hori da gure posizio aldekoa izango da mozio honetan, eta eskertzen dugu Alderdi Popularrak berriro ere mozioa ekarri izana. Eskerrik asko. Otzi Anderea. Bai, eskerrik asko, alkate Anderea. Getxotar gehienek positiboki baloratzen dute udalak garraio publikoa sustatzeko eta gure udalerria, Getxo, ondo komunikatutzat jotzeko egin duen ahalegina. Balorazio hori, baieztapen hori, 2021an, hau da, iaz, herritarren osagarritasunari buruz egindako inkestetatik hartuta dago. En la actualidad, en Getxo disponemos... Momentu honetan Getxon 7 metro geltoki ditugu. Gainera, zorionez, metro linea horrek alde batetik bestera zeharkatzen du Getxo, eta biztanleria gehien biziden tokietan geralekoa du. Horrez gain, 12 autobus linea ditu Bizkaibusek hemendi pasatzen direnak. Garraio sistema kolektibo horri esker, udalerriko hainbat eremutaraino iririz gaitezke. Duela urte batzuk, udalak, mugikortasun estrategiaren alde egin zuen elementu mekanikoak baliatuz. Orografia kontutan hartuta, urrun geratzen diren eremuak ere aintzat hartuta eta garraio bide publikoekin eremuiek lotuz. Aiboa geltokia daukagu esate baterako. Igogailu desberdina jasri dira, beko aldetik zein goikotik, eta horrela irisgarritasuna hobetu da eremu horretan. Zerbitzuak daudelako. Esate baterako polizia, udala, ambulategia, epaitegiak. Esan dezakegu 15 minutuko hirian bizi garela. Kontzeptu hori asko erabiltzen da pandemiaren ostean hiri handietan. 15 minutuko bidea dago bizi garen tokitik jomugaraino. Berdin dio norako den. Erosketak egiteko, ikastera joateko, osasun zentrotara joateko, kulturaz gozatzeko edo aisiarako. Dakigunez, hiriko mugikortasun jasangarrirako plana daukagu PEMUS 2030 bitartekoa eta dokumento estrategiko horretan jasotzen da zein den Getxorako hiri eredu jasangarria. Eta jarduketa ildoak proposatzen ditu hainbat adierazle kontutan hartuta. PEMUSa parte hartze prozesu luzearen ostean gauzatu zen. Hala, herritarren, adituen, alderdi politikoen eta erakunde inplikatuen ekarpena jaso ziren. Plan honetan, PEMUSean, alde batetik aztertzen da egungo garraio publikoa eta hobetzeko neurriak. Garraio publiko zerbitzua ez duten eremu bakarrak bat datoz Lagalea inguruarekin eta Usategi inguruarekin. Beraz, Getxoren PEMUSetik zera gomendatzen da. Kontutan izan da guztiok parte hartu dugula. Eskaera aztertzea, hori proposatzen da. Horrela jakingo dugu nola hobe gaitezkeen garraio zerbitzuen aldetik. Horregatik guztiagatik, lehenik eta behin azterlana egingo dugu eta gero hartuko dugu erabakia. Beraz, abstenitu egingo gara, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Tapia Lekerika jauna. Gracias.
Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiete Bildu eta Elkarrekin Podemos taldeei, mozioaren alde egingo dutelako, ulertzen dugu berez, bigarren mozioa osatzen duela. Baina gero badaude gauza batzuk EAJ-ari eta PSE-ri esan behar dizkiegunak. Lehenik eta behin. Alderdi Sozialistak aitortu du hauteskunde programan jasota zuela herri autobusaren ezarpena, eta oraindik ez daukagu, baina arrazoi bat eman digute Alderdi Sozialistatik zein EAJ-tik, eta benetan barregarria da, azterlan bat egin behar dela diote. Erantzun berbera eman ziguten 2014 urtean, mozio bat, edo, oso antzekoa den mozio bat, aurkeztu genuenean. Hau da, EAJ-ko zinegotzi batek esan zigun hiri autobusa jartzeko proposamena udal teknikariei pasako ziela aztertzeko. 8 urte garamatzagu azterlan hori itxaroten. Azterlanak eta azterlanak. Eta oraindik ez duzu ezer egin. Benetan, legeria bete beharra dako ganera. Bete behar dugu guztio, gobernu taldeak barne. 50.000 biztanletik gora ditugu idakidala. Eta beraz, ezinbestekoa da, derrigorrezkoa da, lege nazional batek hala sartzen duelako, hiri autobusa izatea. Beste kontu bat litzateke, tamaina, geralekuak, hor desadostasunak izan ditzakegu. Baina, behar dugu argi dago eta hainbat auzo gaizki konektatuta daude. Alderdi Sozialistatik esan dute aldapaz, esate baterako askorri izan du Bildu, Zubieta ingurua. Auzo hoiek ez daude oso ondo konektatuta, ez behintzat beste auzoen aldean. Gure ustez, hiri autobusa ezinbestekoa da erosoago bizitzeko eta mugikortasun jasangarria sustatzeko. Zoritzarrez, gero ez da bai dagongo da, baina zoritzarrez, udal batzuen kasuan, eta ez bakarri Bizkaian, Espainia osoan, Next Generation funtsetarako eskatu duten diru laguntzetako bat, autobus elektrikoetarako zen. Zein zen abantaia? Baina da, hiri autobusa bat zeukatela, beraz, autobus elektrikoak erosialko dituzte. Eta kargastazioak sortuko dituzte haientzat. Sistema adimendunak erabiliko dituzte hiriko garraiorako, baina guk zerbitzu hori ez daukagunez ezin dugu egin. Niri oso ondo iruditzen zai, kartela jartzea, lurreti, garraio publikoa daukagu, erabili, hori diote. Oso ondo hori guztia, oso ondo iruditzen zaigu. Baina egin behar duzuena zera da, legeria bete, azterlanak alde batera utzi. Última frase. Nik bere garaian, jada, esan nuen, zuek azterlanen kontu hori, erraz egiten duzuela, baina nik uste notario izateko posak eta errazago ateratzen dela zuen azterlanak egin baino. Nik benetan uste dut gure arpegira barre egiten ari zaretela. Beste narbaitek, itza, bai, Uribe Lespia Andrea. Lehenik eta behin, osoko bilkura honetan ikusi dugu gobernu taldeak iritzi aldatu duela, ezta? 7 metro geraleku ditugula, ez dakiz zenbat bidegorri, 15 minutuko hiria eraipatu du. Baina Alderdi Popularraren mozioagatik ikusi dugu jada gobernu taldea pentsatzen ari dela hiri autobusaren aukera horretan. Hori zeda esan beharreko lehenengo gauza. Izan ere denbora luzea daramago hau eskatzen, eta orain badirudi behar dela autobusa. Pemusan inguruan hitz egiten ziguten, Biblia izango bazen moduan, eta 2017-2017 da gainera. Baina, Pemusa alda daiteke, egunera daiteke, eta beharko da gainera. Momentu honetan klima emergentzia egoeran gaude, eta beraz ikasi beharra dugu behar izanak identifikatu. Zubieta, Aldapa, Sandramari, Txopos, Galea, Usategi, eremu hoiek guztiak, auzo hoiek guztiak, ez dira 15 minutuko hiriaren parte.
auzo hoietan eskertuko litzateke bai hiri autobusa. Konektatuta egongo liratekelako auzo hoiek zentroarekin, polikiroldekiekin, intereseko toki guztiekin, eta intermodalitatea sustatuko litzaideke metroarekin, bizikletarekin, Ibarbengoako parkin abandonatuarekin, antzamundu honetan ez du funtzionalitaterik eta. Beraz, nik uste dut orain egin behar duguna lanari ekitea dela. Ez daki beste azterlanik egin behar den, baina mesez, hasi, egin beharreko egin, baina hasi behar izan honi erantzuteko. Aurrekontu parte hartzailetan ere eskatu zen eta gainera herritarrek eskatu dute eta guk geuk ere eskatu dugu. Azkenik, komentatu nahi dut, Portugaleteren kasuan herri txikiagoa dela, distantziak txikiagoak direla, eta badutela zerbitzu hau, eta guk hemen bat daukagu auzo batzuk isolatuta, urrunago, distantzia handiagoak, eta ez daukagu autobusa. Era berean, gogoratu nahi dut, aurrekontuak egiteko prozesuan, negoziazioan, aitortu egin zela, gobernu taldeak hain zuzen aitortu egin zuela, eremu hauetan bizi diren pertsonak, Zubieta, Sandramari, Los Txopos, eta hoietan guztietan bizi diren pertsonak, zentrora lekualdatzea pentsatzen ari direla mugikortasun arazoengatik, zentrora etorri nahi dute bizitzera. Eta hirientzako mesedegarria delako egin beharko genuke zerbitzu honen eskaintza. Bidesola jauna. Bai, ni labur, ez dakit nola esan, azkenean lotza ematen dit hemen entzundakoak entzutea. Azken entzun dut oso polita geratzen den diskurtsoa, Algortak edo Getxo parkatu, 6 metro geltoki dituela, baina adibidea jarrita, Portu Zaharrekoa, Zubiletasekoek, Askorrikoek, Fadurakoek, Oikosakoek, eta beste auzokideek, non hartzen dute metroa, nola hartzen dute autobusa, eta ze maiztasuna dauka beraiei heltzen zain autobusa, edo adibidez Portu Zaharrekoa hartuko dute, €1 aberiatuta dauden igogailuak edo, ez dakit. Eta gero, habláis mucho del PEMUS, pero nos habéis pasado el PGU. PEMUSaren inguruan asko aritu zarete, eta gero apoaz, baina apoak ez du PEMUSa respetatzen. 8 urte daramatzagu aztarlanari itxaroten, beraz, ez dakigu zer, egan egiten duten patinetetan joango gara azterlan ateratzen duzunerako, benetan lotxan dia ematen dit, auzo lotxa izugarria horrelakoak entzuteak. Guk mozioaren aldeko bozka emango dugu, mugikortasun iraunkorren alde gaudelako. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara, beraz. Mozioaren aldeko bozkak, PP, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Kontra, ez dago, eta abstentzioak PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak dira. Eta egingo dugu 11:30 emateko dira, eta 5 geldiune bat egingo dugu sala berriro aireatzeko. Laurden gutxi arte, eta 45etan laurden gutxitan hasiko gara berriro. Bale? Venga, puntual.
Ondo. Bueno, hasiko gara, bai? Hogeita hamaseigarren puntuarekin, beraz. PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa aparkalekuak areetan. Bai, Elorza jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea, eta egunon. Areetako aparkalekuak. Kale nagusia zati batean oinezkoentzat egiteko proiektua ikusi dugu prentsaurreko eta komunikabidetan, pribatu zein udalekoetan. Obra horren ondorioz, 100 aparkaleku plaza inguru kenduko dira kale nagusian eta Salama naiz Arlamendi kaleetan. Aparkaleku partzela hoiek kentzeaz gain, Mesedeetako Elizaren gunean beste 25 partzela kenduko dira bidegorri bat egitagatik. Eta beste 25 partzela Sarajevo inguruan. Geltoki plazaren eraberritze lanak direla eta. Alderdi Popularreko kideok ulertzen dugu aparkatzeko plaza kentzea dakarren edozen birmoldak eta edo jarduketa egin aurretik konponbide alternatibo bat eskaini behar dela. Hau da, udalak arazoa konpondu behar ditu eta ez sortu. Hori dela eta, gure ustez logikoena da, kalea zati batean oinezkoentzat egiteko obrak hasi baino lehen, gutxienez gune horren inguruan udala aparkaleku bat eraikitzea. Abia puntu bat izan liteke, merkataritza erabilerakoa den txandakako aparkaleku bat egitea kale nagusiaren hasieran. Eta bizitegi erabilerako beste bat egitea Romoko Gobelaurre parkaren azpian, kaleak apur bat arintzeko. Beste behin gogorarazi nahi dizuegu ibilgailuak aparkatzeko plaza nahikorik ez egotea herritarren kezkarik handiena dela. Eta horren bestez ez du inolako zentzurik udalerri hau kudeatzeko hautatu gaituztenen nahia ez errespetatzeak. Azaldutako guztiagatik Popular Udaltaldeak honako hau aurkezten du. Erabaki proposamena. Lehenengoa, Romo eta Areta inguruetan aparkaleku bat edo bi eraikitzea eta bigarrena mozio honen berri ematea udal komunikabidetan. Egia esan, gero errealitateak egoera bera gainditu egiten du egunez egun. Argi eta garbi diot. Eta jasota geratzea nahi dut. Ezin dira 200 aparkaleku kendu Areetan eta Romon. Eta ez etorri fantasekin eta historiekin. Plaza hoiek kontatu egin ditugulako lekuan bertan. Labur bilduz. Kale nagusian 55. Zalama kalean 25. Arlamendi kalean 25. Negubide kaleko tartean 33. Eta horrez gain, Mercedes inguruan 25. Eta Sarajevo Romon beste 25. Kontutan hartzen baditugu kale izkinak, 200 plaza edo gehiago dira. Eta ez etorri propagandarekin, esanez, aparkaleku mota paralelotik bateriara alduta arazo murriztuko dela. Badakizue ez delala izango. Zaborre kamioiak ez dira pasatuko, Bizkaibuseko autobusak ere ez. Berriro diotsuet, etxe askok ez dute garajerik eta bizilagune kalean aparkatu behar dute. Gaur egun oso zaila dori egita, eta etorkizunean zuen horrekin ezinezkoa izango da. Pentsatu alduzu arazoa nola konpondu daitekeen, beste parkin batekin edo? Gu proposatu genuen gure garaian, esate baterako parkin bat egitea kale nagusiaren inguruan eta Gobelaurre plazan baita ere. Mozioan agertzen da. Zuek ezin duzu azpiegitura bat egin eta aldi berean aparkaleku faltaren arazoa areagotu, eta ez konpondu. Aurreko osoko bilkuran esan nuen, eta argi eta garbi diogu. Getxoren arazo nagusia herritarrek esan dutelako, azterlanean bertan, aparkaleku falta da. Berriro diot, aparkaleku falta. Ez da niten matu nahi zelako. Inkesta horretan dator, azterlan horretan. Zer iruditzen zaitzue Areetan eta Romon pare bat aparkaleku publiko eraikitzea? Zeren zain zaudete hori egiteko? Lehentasunezkoa da,
Baina, behar bada, areta eta erromo hil nahi dituzue, baina badirudi hori egin nahi duzuela, bi auzo horiek zapuztu. Ez gaituzte hautatu, gehiago edo gutxiago gustatzen gaituzten agendak eta horrelako gauzak aurrera edo atzera ateratzeko, aukeratu gaituztenen nahia defendatzeko gaude. Da momentotan aparkaleku faltak eskatzen du herritarra. Kontutan hartu egungo errealitatea, kasu honetan aparkaleku falta. Horri erreparatu. Joan zarete aretara, galdetzen dut uste dudalako ez zaretela joaten, edo ez duzuela ikusi nahi. Ikusi duzu ezeman lonjat utz dauden, eta beste auzo batzuetatik mugi daitezkeen pertsonak, gero eta gutxiago doaz, eremu batzuetara ezin dutelako aparkatu. Eta nire kideak esan bezala, hiri autobusa ere ez daukagu. Hiri autobusak eta aparkalekuak, azken finean, aldi beran existitu daitezke, batak ez du besteak kentzen. Aparkatzen ez den tokian negoziorik ez dago, hori hala da, gustatu edo ez. Eta aparkaleku falta konpontzen ez den bitartean, parkinak eraikita, ez diogu merkataritza sareari mesede egingo. Behar bada, areatara joateko bide bakarra bizikletaz edo inoz joatea bada, bien bitartean, merkataritza elektroniko plataforma gehiago izango ditugu, gure saltokien kaltetan. Gero ez etorri esatera zuen asmoa, saltoki mesede egitea dela, ez duzuelako zer egiten horren alde, kontrakoa egiten duzue. Mesedez, kemerak utzi, errealitatea ikusi eta konpondu aukeratu zaituzten pertsonen arazoak. Beti bezala urteko kontuare dago. Ia 34 milioi euroko diru zaintza soberakinarekin. Eta Europako funtsak ere hor daude. 2022ko aurrekontuetan ere sartzen direnak. Hau da, 40 milioi inguru izan ditzakegu lasai. Bai, 40 milioi, egin batuketa zuek, 40 milioi. Berriro galdetuko dut, eta ez da galdera retorikoa. Eta aretan, bankuan duzen diruarekin aretan zerbait egiten baduzue? Edo behar bada, banku bokazioren bat daukazue gu jakin ez dugularik, baina bueno, hori ez da egokiena udalkudeaketarako. Eskerrik asko. Bai, Bidela Espei Andrea. Eskerrik asko. Elkarrekin Getxotik ulertzen dugu Getxok aparkaleku arazoa duela, larria dela eta ze behar dela. Etxebizitzarekin batera, hori da herritarren kezkarik nagusiena. Eta erantzun batzuk eman dira gobernutik eremu honetan, baina ez dira beti izan egokienak. Eta askotan ez dira diseinatu ikuspegi global batetik. Mugikortasun eta aparkaleku premiak kontuan hartu udalerri osoan. Parkin bi ditugu Getxon erabiltzen ez direnak. Ibarbengoa eta San Nikolas eta epe laburrera ematen du ez dela neurririk abian jarriko bere erabilera areagotzeko. Horrez gain, ez dakigu taoren handitzearekin neurriak hartuko diren. Urtarrilean jarriko zen abian, baina errekurtsoa jarri direnez geldiarazita dago eta ez dakigu horrek trafikoa murriztuko duen gure kaleetatik. Beraz, argi dago arazo bat dagoela eta jorratu behar dugula arazo hori, baina hori egin behar dugu mugikortasun jasangarriaren ikuspegietatik. Aparkaleku berriak egiten baditugu, trafikoa eta autoak murrizteko izango da. Hala, trafiko asko dago Getxon eta ezin ditugu bestelako hormigoizko hutsune gehiago nonahi eraiki. Horrekin, azpimarratu nahi ditugu zenbait gauza. Jakina da ez gaudela ados alderdi popularraren mugikortasun jasangarriko ereduarekin, izan ere autoa lehenesten dute, eta bai, aparkalekoak beharrezkoak dira, baina erantzunak ematen dira bere ikuspegi horretatik, bere udalerriaren diseinuarekin ez gaude ados, autoak lehenesten dituztelako eta ez ordea oinezkoak. Hala, erakunde guztiok gure ekarpenak egin behar ditugu erregai fosilen kutsadura murrizteko eta horrela klima aldaketa arintzeko. Bestalde, mozioan ez dira disuasio aparkalekuak aipatzen. Eta guk uste dugu, arazoa konpontzeko beharrezkoa dela disuasio aparkalekuak sortzea. Hau da, periferian egongo dira eta horrela, gidariek bertan aparkatuko dute eta bere bideari jarraituko diote garraiobide kolektiboan, bizikletaz, patinetez edo bestelako bitarteko batzuen bidez. Horrelako sistemen helburua da kutsadura murriztea eta pertsonen osasuna hobetzea. Bere helburua da mugikortasun jasangarria sustatzea eta saihestea erdigunean sartzea autoak. Eta nik uste dut azpiegitura hauek bilatzen dutela mugikortasunaren jasangarritasuna bilatzea. Batez ere, trafiko gehiago
dagoen momentuetan. Eta horrez gain bere helburua da ingurumena zaintzea, garraiobide publiko kolektiboaren erabilera bultzatzea eta ez autoarena, eta herritarrak hiri atseginagoak izan ditzaten sustatzea. Aztertu beharko genuke non kokatu aparkaleko, baina hori baino garrantzitsuagoa da disuasio aparkalekuak izatea eta ez ibarbengoakoa bezalako parkinak egitea. Eta horrez gain uste dugu aparkaleku horiek bideratu behar direla egoilearrentzat eta txandakatzeko beste parte bat izatea, baina bereziki kasu honetan garrantzitsuena da Romoko auzoaren arazoari konponbide bat ematea. Pertsonentzako espazioa behar dute bertan, trafikoa hobetu behar da eta irisgarritasuna ere bai, hau da. Romo atseginagoa izan behar da. Alderdi Popularraren proposamen hau baino lehen zenbait iragarki egin ditu osoko bilkura honetan gobernu taldeak. Esan ziguten eraikiko direla 2 aparkaleku Romon eta Areetan. Hori iragarri zuten eta 2 aparkaleku horik ez dakigu non egongo diren. Ez dakigu zenbatei emango dieten zerbitzua. Ez dakigu egoilerrak egongo diren edo ez, intermodalitatea sustatuko duten edo ez. Eta bar luze bat, askotan galdetu dugu eta esan digute aztertzen ari direla, baina adibidez gai hori ez da ingurumen foroan proposatu. Eta guk uste dugu ingurumen foroan zerbait esango dutela esateko. Beraz, Alderdi Popularrak eskatzen duena pentsatuta daukak gobernu taldeak. Horregatik, uste dugu interesgarria dela, interesdunekoa dela badakitelako horren inguruan hitz egingo dela. Berriro ere esan nahi dugu, uste dugula garrantzitsua dela aparkalekuaren arazoari erantzutea. Konponbide bat eman behar dugu, baina hori guztia egin behar da arazoa modu globalean aztertuz. Ez ditugu azpiegitura hutsalak sortu behar, ez ditugu hutsuneak sortu behar gure erdiguneetan. Ez dugu hori egin behar, batez ere aztertu behar dugu azpiegiturek murriztuko duten kopurua, autoen kopurua, gure kaletan asko daudelako. Hori betetzen ez bada, ez dakigu zergatik hitz egin behar dugun gaiaren inguruan. Nik uste dut, azterketa monografikoa egin behar dela, bidegorriekin egin den bezala, txakurren parkearekin egin den bezala, herritarrek parte hartu beharko dute, adituek, ingurumen kolektiboek eta disuasio aparkalekoak sustatu behar ditugu, arazoari konponbide jasangarria emateko, etorkizunera begira. Horregatik, mozio honen aurrean eta bere justifikazioaren aurrean, esan beharra daukagu, ez dagoela ados guk pentsatzen dugunarekin, ez datorrela bat gure pentsamenduekin, eta horregatik ez dugu alde bozkatuko. Díaz, Andrea. Mila esker, alkate Andrea. Bueno, tampoco es la primera. Ez da lehenengo aldia, honen inguruan, eztabaidatzen duguna, aparkalekuaren inguruan, alegia, osoko bilkura honetan. Ez da lehenengo aldia. Askotan esan dugu, berriki esan dugu gainera, jakin badakigu aparkalekuak kezkagarria dela, herritarrentzat, Getxoko herritarrentzat, eta noski, arazo hori larriagotzen da leku batzuetan adibidez, Romon, Areetako gune batzuetan, eta bar. Hala eta guztiz ere, horrez gain, uste dugu bidezkoa dela nabarmentzea proiektu batzuk, izan ere gobernu taldea proiektu batzuk garatu izan ditu, mugikortasun jasangarria hobetzeko gure udalerrian. Hori guztiak gure urbanismoa eraldatuz, atseginagoa izan dadin, jasangarriagoa izan dadin. Hala, birmoldatuko da, Sugatzarte etorbidea, Geltokiko plaza, Oinezkoentzako egingo da kale nagusiko parte bat eta proiektu horien harrera itzela izan da herritarren artean. Kasualidadez, Alderdi Popularra beti egonda proiektu horien aurka eta beti esan du aitzakia bera. Beti esan dute aparkalekoak murriztuko zirela aitzakia bezala. Aitzitik Alderdi Sozialistatik uste dugu bateragarriak direla gauza horiek. Izan ere, horregatik hauteskunde programan jaso genuen beharrezkoa zela aparkaleku plazak areagotzea gure udalerrian, baina bereziki Areetan eta Romoko auzoan. Bertan, adibidez, pentsatzen genuen egokia zela aparkaleku bat egitea Santa Eugenia kalean. Baina autoa kentzeko gure kaleetatik espazioak lortzeko oinezkoentzat garrantzitsua da. Garrantzitsua da oinezko trafikoa eta bizikleta bidezko trafikoa sustatzea gure mugikortasun paradigma berri honetan. Bertan hasi behar dugulako. Begibistakoa den bezala, ibilgailua dutenek aukera izan behar dute nonbait aparkatzeko bere autoa. Horregatik konponbideak eskaini behar dira aparkalekurako, baina ez dira batera ezinak izango beste aurrera pauso batzuekin, mugikortasun jasangarriaren eremuan ematen diren aurrera pausoekin. Aitzitik, zeharkako konponbideak eskaini behar dira, eta oso pozik gaude. Proiektu horiek garatuko direlako agintaldi honetan. Zalantzarik gabe, lagungarriak izango dira Getxo hobetzeko. Horrez gain, uste dugu aldaketak egingo direla taon, erabaki bat lortu zen,
eta egikarituko dira errekurtsoak ebasterakoan, eta uste dugu aldaketa horiek positiboak izango direla, eta murriztuko dela trafikoa. Beste udalerri batzuetatik datozen ibilgailuak murriztuko dira, eta aldaketa horiekin guztiekin noski optimizatuko ditugu gaur egun ditugun aparkalekuak, besteak beste. Horrez gain, udal gobernutik publikoki erakutsi da konpromisoa. Konpromisoa dugu eta aztertuko ditugu lurpeko aparkaleko guneak bai Romon bai areetan. Horretan gaude lanean, horretan ari gara eta bai koalizio gobernuak hartutako konpromiso horretan berretziko dugu gure burua horregatik mozio honen aurrean abstenitu egingo gara. Mila esker. Eskerrik asko. Belutik, Rodríguez jauna. Uno o dos parkings, como que... Parkin bat edo bi tipulak eskatzen dituenak bezala. Bada, benetan, espero genezake pizka seriotasun pizka gehiago, no pedir uno o dos parkings. Ez aparkaleku bat edo bi eskatzea. Principio ez da iritu zaigu azken finean, arazoan ondago edo mozionen zedea edo benetako nahian ondagoen. Azken finean gure ustez alderdi popularra egiten du, herritarren pertzepzio bat hartu eta era alderdiko iaz bezala baliatu beren interesengatik. Hori da guk ikusten diogun ikuspegia. Eta behin da berriro esan da hemen aparkalekuen tokien arazoa dagoela herri honetan, eta ez dakigu zehazki arazoa benetan dagoen, edo horrein pertzepzioa dagoen, baina argi daukaguna da arazo horri ez diogu aurre egingo eredua ez badugu aldatzen. Eta hori da lehenengo gauza. Alderdi popularrak esan digu, donde no se aparca no hay negocio. Nik Europatik ibiltzen ezenean, egia da aspaldien ezela ibiltzen, oinezkoen alde ugari ikusten ditut, hor ez dago aparkalekurik, eta hor badago negozioa. Beraz, agian, igual arazoa beste leku batzuetan dago. Eta gero, nik beti pentsaten dut, esaten denean, aretak parkina behar duela, esaten dut, jendeak azten duela, mesedetako kalearen hasieran edo bukaeran, ez dakin hon azten den kalean parkina badagoela, jendeak azten duela Romon bertan bi parkin dauzela, bat Gobelan eta bestea Santa Eugenian, parkinak egon badauz. Kontua da, zenolako ereduan edugu. Eta zetxurretan guri, kale nagusian egingo dena ez dugu esango azetzen gaituenik, ez zaigu gustatzen. Are gutxiago, zein izan da horretarako erabili den prozedura. Baina badauka aldeon txiki bat behintzat, eta da, hainbat kotxe kaletatik ateratzen dituela, edo behintzat erdigune horretatik ateratzen dituela. Porque al final, esto de pretender aparcar en la... Asmoa da atean aparkatzea. Etxetik atera, autoa hartu, 200 metro egiteko, eta okindegiaren atean aparkatzeko hartzen duzu ogi, eta beste 300 metro egiten dituzu autoz, galtzerdiak erosteko, ez da gure eredua, hori ez da sustatu behar dugun eredua. Horregatik birpentsatu behar dugu gure eredua eta birpentsatu behar dugu zer nahi dugun. Romon aparkalekua behar da? Bai. Proposatzen duzue bat sarreran, Romoko sarreran, autoak esartzeko Romora, hori ondo legoke. Beharrezkoa da aparkalekua guk sugatzarte proposatu genuen, ez zaizue gustatzen, ez dakigu zergatik. Baina ez egin behar da autoak atera behar dira eta birpentsatu behar da egora bestela. Ezin dugu etengabe eskatu dendetan aparkatzeko, denden atean aparkatzeko, ezin dugu hori etengabe eskatuta, ezin dugu behin eta berriz esan hori dela mugikortasun eredua, izan ere agortuta daude, bai planetarentzat, bai bizikidetzarentzat, agortu dira eredu horiek, pertsonentzat ere bai, eta bai zaila da ohitura batzuk aldatzea, baina aldatu beharra dago, eta ezin dena egin hori da, hau da, ezin dira aparkalekuak eskatu tipulak eskatzen diren bezala. Hemen bakoitzak bere hauteskunde programa aipatzen du, batzuk betetzen dira, bestea baino gehiago eta beste batzuk gutxiago, baina nik gogoratzen dut PPren hauteskunde programa Gruyer gazta ematen zuen, aparkalekuak zeuden non nahi. Nik pentsatzen nuen tunelak egingo zituztela konektatzeko eta kalera esateratzeko, aparkalekuetatik. Guk uste dugu mugikortasun eredua bestela birpentsatu behar dela, eta agian beharrezkoa dena hori da, hau da, bizigarritasun eta etxe bizitzak eraikitzeko baldintzak aztertu behar dira. Pentsatu behar dugu autoak non utzi, barbengoa, zapuztuta badago beste bat, bilatu beharko dugu, utzik dago beto esan da, eta beste sistema bat bilatu beharko genuke, hobe da egoiliarrek aparkatzea bertan eta metroa erabiltzea. Metroa leko guztietatik doa. Faduratik izan ezi, baina horik dira faduraren arazoak ez dakit argi geratu den, baina guk noski ez dugu alde bozkatuko izan ere, guk uste dugu seriotasunez jardun behar dela honen inguruan eta ez eskatu bat edo bi parkin edo 3 edo kendu hemendik 2 bizpahiru bidegorri, adibidez, horrela ezin da hitz egin.
Eskerrik asko, Ocio Anderea. Bai, eskerrik asko alkate Anderea. Las mociones del PP... Alderdi Popularrak mozioak aurkezten ditu eta marmotaren egunaren antzekoak dira bere mozioak. Berriro ere, mozio bat aurkezten dute aparkalekuak eraikitzeko areetan eta Romon. Orain dela 5 hilabete esan genuen bezala, ardatz estrategiko bat dauka udal gobernu honek eta hori da erreferentzia izatea mugikortasun jasangarrian. Horregatik hain zuzen ere, udaletik zuzentzen ditugu jarduketak mugikortasunean hurrengo urteetan eta gure helburua argia da hildo horretatik. Getxo erreferentzia izan dadin eta berma dadila bere herritarrei baldintza egokiak. Irisgarritasuna bermatu nahi diegu herritarrei eta bisitariei. Zerbitzu gakoetarako, noski, ematen du gure politikak egokiak direla eta Europar Batasunak 3 milioi euroko zenbateko eman digu, sugatzarte eraldatzeko, birmoldatzeko geltoki plaza are eta Romon, eta berriki iragarritako oinezkoentzako proiektuak kale nagusian. Europatik diru eman digute horretarako, eta bai, kaleak murriztuko dira herritarrek gozatzeko, eta horrela noski, autoentzako espazioa murriztuko da, baina hori ez da mehatxutzat ikusi behar, ez da negatibotzat hartu behar. Eskutatu nahi dituzue proiektuaren obariak edo onurak autoaren protagonismo handitu nahi duzuenean pertsonen aurka. Eta gainera, trampa egiten du Alderdi Popularrak. Esaten dute kale nagusiko obrarekin murriztuko direla 100 aparkaleku plaza. Ematen du partizera jokatzen ari direla. Bat jaten duzu eta 20 arte zenbatzen duzu. Prentza oharrean argikeratu zen eta utzi zen 26 aparkaleku plaza galtzen direla guztira. 28 kentzen dira kale nagusitik, baina beste 22 irabazten dira berrantolatzen direlako hurbileko kaleetan. Guk gure ibilbide horriari jarraitzen diogu eta esan dugun bezala, etengabe errepikatu dugun bezala, jakin badakigu beharrezkoa dela aparkaleku espazioak gaitzea Romo eta areetan. Baina zurruntasunarekin eta erantzukizunez. Ematen du, zuek Alderdi Popularrean ez dituzuela kontzeptu horiek ezagutzen. Batez ere kontuan hartuta zuen adierazpenak. Horregatik, gure boska abstentzioa izango da. Mila esker. Eskerrik asko. Elorza jauna. Muchas gracias. Eskerrik asko. Nik ez dakit zuek zer pentsatzen duzuen, baina zuek pertzepzio azterlanak ikusten dituzuenean, nik irakurtzen ditut, ematen du zuek ez dituzuela irakurtzen, ez datozelako bat zuen proiektuekin eta simpleki esango dut, ezin dira 200 aparkaleku plaza kendu azpiegitura bat egiteko eta 200 dira. Ocio Anderea, zenbatu mesedez, ematen du, zenbatzen ez dakien norbaitek zenbatu dituela, zenbatzen badituzue 200 ateratzen dira. Obra batzuk egingo direnean, aurretik beharrezkoa da aparkaleku bat egitea baldin eta 200 plaza kenduko badira. Aurretik egin behar da, edo aldi berean. Eta hobe da aurretik egitea noski. EH Bilduko jaunei esan behar diet, hobe dela bi egitea, bat Romon eta bat areetan. Oso serio esaten du gainera. Eta marmotaren eguna dela, bai noski, behartzen gaituzue horretara, zergatik? 15 urte behar izan ditugulako aparkaleku bat egiteko algortan. Alderdi Popularrari esker eta 15 urte behar izan dituzue eta azkenean gure marmotismoari esker egin zenuten. Eta inork ez du eskatu izteko, oso txarra da aparkalekoak edukitzea, baina danak daude posik Manuel Gainzako aparkalekuarekin eta algortako herritarrak oso posik daude aparkaleku horrekin. Pertsonak etortzen dira ona erosketak egitera eta oso posik daude aparkaleku horrekin. Eta hori da guk nahi duguna areetan. Hala, gai izan zineten algortan egiteko eta ez dakit zergatik ez duzuen egin nahi areetan edo zergatik behartu nahi gaitu zuen aparkalekuak kentzera eta 15 urte zaindu behar, itxaron behar izatera, beste zerbait egiteko. Ematen du, hasiko zaretela aztertzen. Aztertzen hasten zaretenean, notariotxarako oposizioak ere ez dute inbeste denbora behar. Ezin da inbeste denbora hartu aparkalekoa egiteko edo ez. Batez ere, dirua dagoenean. Eta bai, zuek esan duzuen Next Generation funtsak eta Europa ari direla onartzen. Ni ziur nago, Europan aurkezten baduzue proiektu bat aparkalekoak egiteko lortuko duzuela, baina ez duzue borondaterik eta ez duzue sentiberatasunik
aztertzeko eta jakiteko zer gertatzen den areetan. Kargatzen ari zarete, zapusten ari zarete areeta eta areetako herritarrak oso haserre daude aparkaleku plazen galerarekin eta obrekin kaltegarriak izango direlako haientzat eta ez mesedagarriak. Mi esker. Eskerrik asko. Bridela Espei Andrea. Bueno, muy breve. Yo creo que todo es... Labur, eztabaida hau garatzen ari da hemen eta esan bezala alderdi jeltzaleak eta PSek egindako boskaren aurrean abstenituko gara, alderdi popularrak eskatu du, iragarri den zerbait, parkin bat egingo dute, ez dakigu noiz, ez dakigu non, Romon eta Aretan, baina nik uste dut eztabaida hau eraman beharko genukela etxera. Ez da aztertu behar nork eskatu duen aparkalekua lehendabizi, ematen du hori dela batzuen asmoa. Garrantzitsua da pedagogia egitea mugikortasun jasangarriaren eremuan, hala, EH Bildutik esan den bezala, noski pentsa dezakegu mugikortasuna hori dela, hau da, batzuk pentsatzen dute zaborra, bota behar dutela autos. Aztertu behar dugu zein den gure mugikortasuna eta zein den joera. Ez oiek hemen baizik eta Europan ere bai. Mugikortasuna oinezkoetan oinarritzen da, garraiobide publikoan. Hori gertatzen ari da Europan. Taxi elektrikoak erabiltzera goaz eta bizikletak gehiago erabiltzera goaz. Hori da etorkizuna. Eta alderdi popularrak aparkaleku bat eskatzen duen bakoitzean, guk bere justifikazioekin zer pentsatzen dugu? Pentsatzen dugu gero eta hurbilago dagoen aparkaleku bat nahi dutela. Azkenean aparkaleku bat izango dute bere etxeen azpiko eta aparkaleku desberdinak izango dituzte 3 ibilgailu edukitzeko, ibilgailua kentzeko bide publikotik, bai, ados gaude disuasio aparkalekuekin, baina ikuspegi global batekin eta kontuan hartuta zer esaten duten ingurumen foroan, zer esaten duten herritarrek eta eragile guztiek. Mila esker. Bildutik, Rodríguez jauna. Bueno, nik uste baita ere ointxe Elkarrekin Podemosen nahiko ondo adierazi duela, baina kontua da galdera. Galdera egitea eta galdera zer norako erantzun ematen diozun. Zer egin nahi dugun hiritan dauden kotxeekin. Guk aldi nahi dugu, arginean daukagu. Osea, hiriguneko kotxeak hortik atera eta kanpoaldera eraman. Eta albada, kotxe kopurua gutxitu. Hori da, gutxura bera, guk emango genioke erantzunarin bat galdera horri. Aldi dago, alderdi popularra nahi du etxe azpian aparkatu. Claro, pentsa ezagun, zer gertatzen da, 3 kotxe dauzkaten etxeekin. Ba, igual 3 kotxe diru haina daukana, egin behar duena da, 3 parkin erosi, pribatuak. Ze gauza batzuk ere ez dira esaten. Guretzako argi dago, kale nagusian egingo dana gure etxat gutxi da. Oraindik kotxeak irauten dute hor. Eta hortik kotxeak kentzea, erabat kentzea litzateke bat ere txarto. Hemen asko aipatzen da baita ere gobernu taldeak egite dituen gauzak, baina gobernu taldeak askotan motz geratzen da. Un ejemplo de estas cosas de que semipeatonalizan batzuentzat, parte bat edo erdia egiten dute oinezkoentzat eta algortako etorbidean adibidez autobusak ez dira sartzen eta hori da adibide bat. Kale batzuek ez diote ekarpenik egiten mugikortasunari. Besterik gabe erosoak dira eta erosotasuna ematen dute eta oinezkoentzako badira, oinezkoentzako izango dira. Erdia egitea oinezkoentzat niretzat ez da egokia. Beraz, alderdi popularrak esaten duenaren aurka, nik uste dut arriskatu behar dela. Nik uste dut arriskatu behar dela oinezkoentzako espazioak irabasteko autoen aurka, noski? Autoen kalterako eta bai, aparkalekuak behar dira, autoak nonbait sartu behar direlako. Txatarreriara heldu aurretik nonbait aparkatu beharko dira, baina periferietan egon behar dira, kanpoaldean, jendeak bertan aparkatzeko. Eta aparkatu behar duzu, zure etxetiko 20 minutura oinez, aparkatzen duzu. Aretatik 20 minutura algortan zaude. Beraz, distantze txikiagoa izango da, ezta? Lehen esan dakoa errepikatuko dut. Zer erantzun ematen diogu galderari? Zer egin nahi dugu kotxeekin guk, hirigunetatik atera nahi ditugu eta ahalba da bere erabilera murriztu, baita kontsumoa ere. Alderdi popularrak aparkatu nahi du etxe azpian, ezin dugu alde bozkatu. Eskerrik asko. Ordenación Andrea. Sí, únicamente... Besterik gabe, Elorza jaunari eskatuko nizkioke erantzukizuna eta zurruntasuna. Datuak erabiltzen dituzu eta ez dakit nondik atera dituzun. Edo bestela, ikasi kalkulatzen. Ni egunero pasatzen naiz kale nagusitik areetan bizi naiz. Esan duzu, agian ez dugula ezagutzen areta.
11 gaude hemen, zinegotziak 11 gara, eta 5 bertan bizi gara, bai, Elorza jauna, bai, egunero pasatzen naiz kale nagusitik bertan bizi naizelako, eta zenbatuta ditut aparkaleku plazak kenduko direnak, alegia, hala da, bai, hala da, eta bestalde, ematen du, orain aipatzen dela, erdi egingo dela oinezkoentzat, baina hori da, PEMUSaren neurrietako bat, azterlana egin da, analizia egin da, eta denok egin duzue hori, azterlan hori, eta horregatik hartuko da neurri hori, erdi egingo da oinezkoentzat, ez osoa, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara beraz, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra kontra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos abstentzioak, PSE Euskadi Ezkerra eta EAJ PNV-koak ditugu. Eta honekin, 37. puntura pasatuko gineateke, PP Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa Next Generation funtsen batzordea. Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Anderea. Europako Kontseiluak Next Generation izeneko funtsak onetsi izanaren ondorioz, administrazio guztiek getxoko udalarenak barne, udalerria betzeko diru laguntzak eskatu ditzakete. Komunikabideen eta batzorderen baten bidez jakin izan dugu gure udalak diru laguntza horietako batzuk eskatu dituela dagoeneko. Gobernu taldearen ekintza horien arazoa, hauze da, egin ostean izaten dugu horien berri. Hau da, getxoko udala osatzen dugun gainerako taldeekin kontsultatu barik hautatu bidali eta honetzi direnean ezagutzen ditugu. Gure ustez, Europako horrenbeste funts jasotzeko aukera historiko honetan beharrezkoa da udal talde guztien adostasuna egotea, eta kasu honetan ez da horrelakorik egon. Pandemiaren ondorioak arintzeko sedez getxoekin ez programa kudeatzeko erabili zen formula indar politiko guztien lankidetzaren erakusgarri dela deritzogu, eta uste dugu antzeko formula bat jarri beharko litzatekeela martxan Europako funtsen eskaera kudeatzeko azaldutako guztiagatik Popular Udal taldeak honakoa aurkezten du erabaki proposamena. Bat, getxoko udalak udal gobernuari eskatzen dio udal talde guztietako ordezkariekin osatutako batzorde bat sortzeko. Honako helburu hauekin, Next Generation Europako funtsei dagokienez lehentasunak adostea eskatu beharreko proposamenak erabakitzea eta horien ondorengo jarraipena egitea. Eta bi, mozio honen berri ematea udal komunikabideetan. Moción en los medios de comunicación municipales. Como saben todos ustedes... Ondo dakizuen bezala, Next Generation funtsekin 70 milioi euro emango dira diru laguntzetan urrengo ekitaldietarako Espainiarentzat. Garrantzitsuak dira kopuru horiek eta bere helburuak bikoitzak dira pandemiatik berreskuratzea eta egiturazko eraldaketa egitea gure ekonomietan. Orain dela gutxi, EAJaren bozeramaileak eskerrak eman ditu eta adibide bat eman du, mozioan esan den bezala. Getxoekin ez aipatu da lankidetza eredu bat izan zen, egoera larri batean sortatu zena, ekarpenak egin genituen, lagundu genuen, Skype eta Zoom bidez, gure proposamenak egin genituen, aztertu genituen eta batera lan egin genuen. Hau batez, adostutako dokumentu bat sortu zen, landu da eta 3 hilean behin horren berri ematen da. Kontu emate bat izan dugu orain dela gutxi eta EAJko bozeramaileak esan duen bezala, egikaritzapena oso altua izan da, ia 190%koa, eta hori da eredua. Hala eta guztiz ere, Next Generation funtsei dagokienez zer ikusi dugu. Gertatu dena hausi izan da. Gobernu taldeak pentsatu du aurrean egon behar zuela eta eskutatu dizkigu zenbait gauza. Hala, galderak egiten ditugunean erantzuten digute, baina egunkarietan jasotzen ditugu albisteak eta guri ezaigu ondo iruditzen horrela lan egitea. Guk uste dugu funtsak oso garrantzitsuak direla eta diru kopurua oso handia dela eta horregatik oposizioko taldeok aukera izan beharko genuken proposamenak egiteko. Agian ez dira egokiak izango, baina aukera egon beharko litzateke aztertzeko eta horrela organismoetan aurkezteko, horrela ekintza horiek burutu alizateko eta diru horiek gastatzeko. Eta hori eskatzen dugu. Ez ahazteko eskatzen dugu eta eskatzen dugu aukera emateko parte hartzeko. Gaur egun, bildu dituzue 6 milioi euro, 6 milioi euro baino gehiago jaso dituzue Next Generation funtsetan. Etxetik egoitza egiteko, adibidez, aldundiak dirua eman digu hori egiteko 3 milioi euro eta alkate Andereak prentsabarra argitaratu zuen horren berri emateko.
Ez dut esango ados nagoen edo ez. Ondo iruditzen zait dirua eskatu izana Getxoko herritarrentzat. Noski ez nago oso ados proiektuekin, baina uste dut oso ondo dagoela udalak dirua eskatzea, hori da egin beharrekoa, baina aizue, uste dut besteok ere aukera izan beharko genukeela proposamenak egiteko, eta orain dela gutxi nire kide proposamenak egin dituzte. Hiri autobusa proposatu dute, herriaren alde egingo duena, eta Next Generation funtsetan aurkeztu alda, batzuek egin dutelako eta baimendu delako, aparkalekuak ere aurkez daitezke Next Generation funtsetan eskatu direlako, baina Next Generation daukagu jasangarritasuna, garapena, pasealekua, pasabidea, ziklablea, Arriguna eta Portusarraren artean. Askorri babesteko plan integrala, adibidez. Ingurumena babesteko plan bat da, jasangarritasunaren eremukoa. Hori proposatu genuen Askorri babesteko planean, eta berretzi dute azkenaldian auzokideek. Auzokideek guk eskatutakoa eskatzen dute oinezkoentzako bihurtzeak Goienetxe kalea. Hala, sinadurak bildu dituzte, eta horrek berresten du guk eskatutakoa kalearen inguruan. Eskatzen da lurperatzeko metro udalerri osoan. Hori guk eskatu dugu Valladoliden adibidez eskatu dute, eta Next Generation funtsetan baimenduko dute lurperatze hori. Oso garrantzitsua izango litzateke guretzat. Algortatik, Aretatik, Bidezabalera, metrorik gabe, geltokirik gabe, biderik gabe. Aukera asko izango genituzke hiri garapenerako Getxon, eta hori babesten dute. Next Generation funtsek adibidez, ibai parke bat egin liteke Gobela ibaiaren inguruan, oso polita izan daitekeena, eta gainera gure irudia hobetuko lukeena. Galeako gotorlekoa ere aurkez daiteke Next Generation funtsera. Herri askok eskatu dituzte laguntzak lehengoratzeko zenbait ingurune. Edo ondare historikoa lehengoratzeko, eta hori bat da, adibide bat da, gotorlekua adibide bat da. Aldundiari eskatu zaio, Montefuerte jauregia birgaitzea, eta Next Generation funtsetan dirua lortu da, beste udalerri batzuetan Gernikan bezalase ondare historikoa lehengoratzeko. Guk, la Galea gotorlekoa abandonatuta daukagu, eta transfer plantan asko gastatzen ari da, bio lehortzeko prozesu bat egiteko, eta bai, Europan aurkez genezake dirua lortzeko, eta guk proposamenak egingo genituzke, eztabaidatuko genuke eta denon artean erabakiko genuke hori aurkeztu edo ez. Guk proposamenak egiten ditugu, baina penagarria da, abandonatuta gaudelako, eta besterik gabe nahi duzuelako medaia zuek jarri. Nik uste dut ekintza hauetan Getxoekin ezen bezala, pina bat bezala jardun beharko genukeela. Mila esker, alkate Andrea. Eskerrik asko. Amigo Andrea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bai, noski, Europako Kontseiluak 2021ko ekainean onartu zuen Next Generation programa onartzea pizgarria ekonomikoak emateko. Oso neurri garrantzitsua izan da finantzaren ikuspegitik, eta Europar Batasunaren neurri garrantzitsuenetariko bat da COVID-aren pandemiari aurre egiteko. Hala, erresilientzia plana da berreskuratzeko planaren erdigunea, eta abagune paregabea da gure herrialdearentzat eta erakundeentzat, baina funtsak lortzeko prest egon behar da, bai antolakuntzari, bai egiturari dagokienez. Hala, iruzurraren aurreko plana egin da, iraiaren aginduak esatzen duen bezala, horren bidez, erresilientzia plana eratzen da, eta bere aurreikuspenen barruan sartzen da Espainia. Espainia izango da MMR funtsen onuraduna, eta zenbait neurri aurre ikusten dira. Entitateek parte hartzen badute planaren egikaritzapenean, iruzurraren aurreko neurriak izan beharko ditu. Horrela aukera izango dute aitortzeko bere jarduketa eremuan funtsak behar bezala erabili direla. Hau da, arauak betez erabili direla, batez ere prebentzioari, detekzioari eta iruzurraren zuzenketari dagokienez. Horren inguruan galdera bat egin genuen antolakuntza batzordean, hala, txosten bat eskatzen dute, iruzurraren aurkako txosten bat eskatzen dute, eta Getxon ez da aurkeztu oraindik, eta oraindik ez dakiten nola egingo duten, osoko bilkurara aurkeztuz edo ez. Badaezpada berriro ere eskatzen dugu, eta egiten dugu galdera hori. Ona ekarriko duzue, beste udal batzuetan, hurbil dauden udal batzuetan, ari dira dagoeneko aurkezten txosten hauek, baita onartzen ere. Ados gaude, bai, ados gaude planteamenduarekin, mozioarekin. Hala, proiektuak aukeratu beharko genituzke funtsetarako, eta horiek aukeratu beharko lirateke bileren bidez, edo aurretiaz komentatu behar ziguten, hobeto aukeratzeko proiektu horiek, eta berandu gabiltzan arren lehentasunak esartzeko eta proiektuak erabakitzeko, zuek proposatzen duzuen bezala, ez gaituztelako kontuan hartu, egia da urratsa hau eman dezakegula segimendua egin alizateko.
Eta kosturik gabe egin daiteke hori. Horregatik, mozioaren alde bozkatuko dugu gardentasuna hobetzeko, kontuak hobeto emateko eta gobernantza eredua hobetzeko. Ondo legoke batzorde hori sortzea eta Getxoekin ezekin hasitako bideari ekitea eta jarraitzea. Horrela, jakingo dugu zein den funtsen egoera batzordetara itxaron behar izanen gabe, gainera beste gai batzuekin hasten delako hori batzordeetan. Guk uste dugu horrela funtzionatu beharko genukeela udalean talden arteko harremana hobetzeko eta gehiagotan egiteko. Izan ere, aukera hau ez da bakarra hori egiteko, badaude beste batzuk. Hala, aste honetan bertan, bilera bat egin zenuten, segimendurako Getxoekin ezen bilera bat egin zen, eta eskatu genuen egungo egoera aztertzeko. Horrela, neurrien pakete bat ezar dezakegu talde guztion artean eragina murrizteko. Izan ere, bizitzaren kostua handitu eginda eta herritarrek hori pairatu behar dute. Eta espero dugu benetan proposamena kontuan hartzea. Izan ere, dagoeneko ikusi dugu beste erakunde batzuetan hori egin dutela. Atzo bertan Urkullu jaunak iragarri zituen bilerak oposizioko taldeekin eta aldundietan ere bai, ari dira dagoeneko neurriak hartzen. Txoke planak abian jartzeko, horregatik guztiagatik mozioaren alde egingo dugu eta espero dugu aurrera jarraitu alizatea. Mi esker. Eskerrik asko, Aio jauna. Sí, muchas gracias. Eskerrik asko, Next Generation funtsak, Kontseilu Europarrak emandakoak, xede dute pandemiaren ondorio sozial eta ekonomikoi aurre egitea, diru laguntzen bitartez, administrazioetatik eta udalderrietatik. Funtz hauetatik gehienak errezialintzea mekanismotik datoz, Europako Parlamentuak adostu zituelarik oinarriak, gehiengoak adostu ondoren. Etzen gauza bera gertatu, diputatuen kongresuan, funtz hauen egikaritzea bozkatu zenean, gure herrialdearen kasuan. Udal honetan ordezkatuta gauden alderdi politikoak, kongresuan daudenak baita ere, ados geunden, aldeko botaman genuen, alderdi popularrak berriz kontran. Udal gisa, diru laguntza handiak eska ditzakegu digitalizaziorako, jasangarrizakotasun energetikorako, eta bar. Udal honek aurkeztu du proiektu eskaera bai, diru laguntza lortzeko, baina hoiek markatuta daude konpromisoekin, legegintzaldi planean bertan jasota genituen konpromisoekin. Honelako proiektuak aurkezteko ezinbestekoa da modu azkar eta dinamikoan jardutea. Gauza ez da proiektu berriei ekitea goizetik gauera. Hori badak hau diru laguntzen deialdietan ikusi dugulako eta kaltegarria delako. Jada landuta dauden proiektu ezari gara, egikaritzea aurreikusten dugunean. Udal honek ezagutzera eman dituen proiektuen kasuan, esate baterako areneko igogailua hobetzea, eta aretako estazioa hobetzeko lanak, kale nagusia oinezkoentzat egokitzeko lanak, zugazarteko lanak, eta bar, proiektu hauek guztiak egiteko 3,5 milioi euro eman dizkigute, eta zoriontzeko modua da. Gainera, proiektu hoien berri eman izan dugu, zegokion batzordean, eta jaso dugun diru laguntzaren eta jarraipenaren berri ere emango dugu. Uste dugu, proiektu hoien kasuan, zaila izan dela alderdi popularrarekin ez eradostea, hasieratik uko egin dielako. Horregatik, kontrako bozka emango diogu boziari. Eskerrik asko, Bildutik, Rodríguez jauna. Bueno, kasu honetan ezer gutxi esateko, honen inguruan egia esateko, nahiko ados gaude, behin eta berriro esan dugulako arazo larrien aurrean denon parte hartzea berazgarria dela gure ustez. Eta zailtasun gure ustez, alderdi popularra planteatzen duena edo proposatzen duena ideia ona da. Ikusi izan dugu nola udal gobernuak amentxe bertan esan da erabaki du Next Generation funtsak non erabili. Ez dugu ikusi benetan egoerari irtenbide bilatzeko asmorik. Ointxe bertan aipatu da energia eraginkortasunari buruzko proiektuak aurkeztu daitezkela, ez ditugu ikusi. Ikusi dugunean da horri aipatzen denean eseskoak, baina proiekturik ez. Ez dugu ikusten aurretik planteatutako zeuden udal gobernuaren proiektuen finantzazio iturri berria biratu zaie Next Generation funtsekin, baina ez da irten bide berriri bilatu gure ustez. Baina bada, funtsa hori honen helburua, hori da gure galdera da, aurretik planteatutako proiektuen finantzazioa alda funtsa hoen helburua, gu eseskoan gaude.
eta galdera beste galdera da, aurretik proiektatutako ekimenek erantzun aldiezaiekete azken krisiek azaleratutako arazo berriei, zaila izaten da, ezagutzen ez duzun arazo bati erantzutea aldez aurretik. Beraz, Next Generation funtsekin egin den erabidearekin ez gaude ados, guk bestera batera ingo genuke, eta seguru asko Alderdi Popularrak bestera batera ingo luke. Elituzke guk albidetuko genituzken proiektuak albidetuko. Eta seguru asko zuek ere bestera batera ingo zenukete ze hori ikusi da. Hemen aipatu izan da behin da berriro Getxo ekinez lehengunean batzordean egon ginen, egia da guk planteatu dugu horren inguruan hasia ondo landuta zegoela, baina agian gero ureztatze lanak txartu egin zirela, eta gu ez gaude ados Getxo ekinez proiektuaren inguruan ibilidan gobernantza ereduarekin, hori behi esan genuen. Baina hala ere, lehenengo urratz modura bai iruditzen zegula egokia horrelako talde bat edo lantalde bat eratzea. Argi dagona, eta esaten dugu, gobernantza eredu desberdinez ari garela, eta seguru asko PPren gobernantza eredua eta gure oso desberdina dira. Eta seguru asko, eta hori agerian dago behin da berriro pleno honetan, zuen gobernantza eredua eta gure oso desberdina ere, zuei herritarren parte hartzea, benetako parte hartzea ez zuek gustatzen. Askotan ikusten dugu, hitzak erabiltzen dituzuela, hitz politak erabiltzen dituzuela, baina gero ekintzek era temati batean behin da berriro bukatzen dituzte edo gezurtatzen dituzte zuek botatako hitzak. Hala ere, behin da berriro esan dugu ere, gu nahiko temati izaten gara, eta uste dugu denon arteko lana edo denon ekarpenak eta aberaztasun horrek ona dela arazo larrien aurrean. Eta horregatik, jakinda bilera hori egiten danean ere, Alderdi Popularrarekin eta beraie planteatutako proiektuekin eta ointxe aipatu ditu batzuk desadaztasun nabari izango dugula ere, baiezkoa emango diogu mozioari, printzipio moduan edo funtzionatzeko modu bezala egokia iruditzen zegulako. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Andrea, eskerrik asko. Horenik eta bain eskertu behar dugu Alderdi Popularreko taldeak mozio honetan udal gobernuarekin duen jarrera eta ona eta lankidetzarako gogoa. Diru laguntza moduan, Europatik iristen diren funts ekonomikoek beren kudeaketara bat baldintzatzen duen ezaugarri badute, eta saldu nahi dut. Aurkezteko eta osatzeko planteatzen dituzten egutegiek kudeatarako tartea baino ez dute usten. Ez dago tarterik hasteko hausnarketak egiten, ez. Daukasuna, aurkezteko alekitalenago bestela epeak amaitu egiten dira eta zabaltzen den lehioa horretarako bakarrik dago denbora. Ia ez dute usten erakundeak lehendik zituen ekintzak birplanifikatzeko edo birbideratzeko tarte egokirik. Hau da, planifikatuta, aztertuta, edo martxan dauden proiektuak diruz lagundu ahal izateko denbora tartea baino ez dago, maniobratzeko gaitasuna. Horrelakoa dira epeak. Argitaratzen direnean, ez dakizu ondo noiz argitaratzen diren, ja epea gerturatzen denean bai, eta oki behar duzu dirua eta, batez be proiektua eta behar duzuna, inbertsioa balin bada, ondo dakizuen moduan, nahiko informazio potoloa da, hori behar duzu prez, eta idaia jara okitaen behar da, bestela ez zara heltzen. Zorionez, Getxoko udalerrian gure legegintzaldi plana eta bertan jasotako ekintzak giza garapen iraunkorraren printzipioen arabera diseinatuta daude. Jarduketa printzipio horik diruz lagundu, bultzatu eta indartu nahi dira Europatik proposatutako eraldaketan. Así pues, hasta la fecha hemos presentado para ser subvencionados 16 proyectos municipales. Uno de ellos es el centro internacional. Beraz, orain arte 16 udal proiektu aurkeztu ditugu diruz laguntzeko. Horietako bat Romoko belaunaldien arteko zentroa. Dakizuenez, Euskadiko erakundek eta Espainiako gobernuak proiektu estrategiko gisa aurkeztu zuten zehazki Podemoseko Jone Belarra ministroak uste dut izan zela, gaizki gogoratzen ez badut. Proiektuaren ezaugarria zirela eta proiektuaren euneko diru laguntza eman zitzaion aldundiak ematen duen zatiari eta Getxoko udalak ematen duenari. Beraz, proiektu zehatzonetan Getxostar guztientzat 3.400.000 euro inguru aurreztea ari gara. Hori baita udalaren partetik aurreikusitako ekarpena. Beste lau proiektuaren berri ere eman genuen.
Udalak aurkeztutakoak, guztira 3,5 milioi eurokoak. Lau proiektutan behin-behineko onarpen ebazpena lortu dugu. Aretako estazioko berdegunea, Zugasarteko bidegorriak, Aretako kale nagusian oinezkoentzako egokitza kalea, eta Pikabeoko igogailuak. Bestelako dirulaguntzak eskatu ditugu, informatika, modernizazioa, getxo kirola, turismoa, kulturretzea, eta aspektura, obra eta zerbitzuetarako beste eskakizun batzuk. Hala, guztira, orain arte 7 milioi euroko dirulaguntzak eskuratu ditugula jakinarazi dugu. Aurkeztutako beste 10 proiektu alde ebazteke eta eskaera egiteko epea izteko zain dauden beste hildo batzuetan gehiago aurkezteko asmoa. Zuzendaritza kontseiluetan emateko konpromisoa hartzen dugu. Hor partekatzeko, hor eztabaidatzeko, eta bertan horren inguruan sortzen diren ideiak ere, partetzako horretarako daude, komisioak, hilabetero ospatzen direnak, horretarako daude batzordeak, eta hori da erabili behar den lekua, eta hor, zalantzak sortze balin badira, joan gara ikusten, abertzelan kudatu egitezken, baina printzipioz, hasieran, interbentzioa hasieran esan duana, hemen epeak oso garrantzitsuak dira, aldez aurretik prezuki bertuzu aurkezten duzuna, bestila ez daukazu denborarik ez aurkezteko, ez bideratzeko, ez ezertarakoek, eta orduan eskerrak guk gure legialdi planan Europatik eskatzen diren hildoak, gure legaldi planan hildoak ere badira, eta orduan sorionez getxostarrontzat kapazak izango gara oraindik diru gehiago jasotzeko, eta hurrengo urteotan diru horrekin inbertsio gehiago bideratzeko. Horretan ziurrenik bai egokiagoa izango dela, edo aukera gehiago, denbora gehiagoko dugu, guztion artean erabakitzeko. Urtero, moduan, adibidez, aurrekontuak aurkezten diren une horretan, eta hor ere, adostasuna lortzeko ere, ia kapazak garen, orain arte, ez da inerraza izan, baina hor ere aukera izango dugu, hemen aurkezten den borondate honarekin, hitza hartzen dugu, eta hurrengo aurrekontuak aurkeztu ditugunean, ia mantentzen den borondatori. Eskerrik asko. Andrea Jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea, eta, Iñakik, Ignazioko, esan da, baiestatu dit, ez da? Mozioaren helburua bera baiestatu du. Hau da, gaur, hemen enteratu behar gara, beste 10 proiektu gehiago aurkeztu direla funtsa haue jasotzeko. Eta ez dugu jakin. Nik behintzat ez, baliteke beste norbaite jakitea, baina nik behintzat batzordetan ere ez dut entzun. Eta horri buruzkoa da mozioa hain zuzen ere. COVID-aren kasuan egin bezala, diru asko da, eta nahi badugu gure hiriaren eraldaketa bultzatu, alderdi sozialistatik esan bezala, sistema azkar eta dinamiko bat beharko dugu bai, baina parte hartzea ere izan beharko du, ezta? Hau da, guztiok batera eraldatu dezakegu herria, eta Europan izugarrizko dirutza dago gure herrian inbertitzeko, beraz, igual beste ideia batzuk aurkeztuko genituzkegu, baina orain diozue, zuek beste 10 proiektu aurkeztu dituzula, baina zeintzuk. Taldeok austertzeko aukerarik ere ez dugu izan. Bat aztertu, baietz esan, ez esan, hau da, jada landuta zeneukana aurkeztu duzue, 5 proiektu bakarri zenituzten maigainan legegintzaldi osoan, hau funtzionatzen ari ziren. 5 bakarrik izan zenituzten garaian? 5 izatea eta besterik ez izatea kajoian ateratzeko moduan trista iruditzen zait. Baina, esate baterako, transfer plantaren kasuan edo biolehortuaren sistema hori egiten ari gara, baina zer eskatu duzuen, 1.400.000 euro? Berreskura daiteke di hori. Galeako forterako, bertako ere proiektu polita zeneukaten, berandu zenbiltzaten, Europak emandako funtzak lortzeko, abuztua zelako, eta epeak igaro ziraldiako. Baina proiektu eginda dago, gordeta dago, eta aurrekontua ere ezarrita dago. Kontua da, esate baterako, zenbat behar den olako proiektu bat egitea, altubeko rampen esate baterako, edo hiri autobus bat lortzeko.
Kirol instalazioak egiteko, lehen Albarok esan du bazuela proiektu bat prest, fadurako frontoiak birgaitzeko, baina da prest badago, bidali Europara eta diruz laguntza daukatela. Gauza asko egin daitezke eta lehen esan bezala, eta, bainerakoek esan bezala, eta eskerrik asko ekarpenen gaiti bide batez, baiga da edukiarekin behar badaz garela doz egongo, baina alburuarekin bai, guztio lan egin behar dugu getxoren garapenerako. Gero gehiagoak erabakiko du, baina behintzat adostasunez lan egin. Eskerrik asko, Amiba Anderea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, la verdad es que sí que está lleno de sorpresas. Egia esan, sorpresas beteta bai. Orain esan digute proiektu gehiago daudela, baina ez dakigu zein irizpide baliatu diren hoiek aukeratzeko. Martxan zeudela, bai. Beste batzuk egongo dira martxan daudenak eta ez dituztenak hartu, bai. Beraz, oraindik ere pistarik ez. Ez dakigu nola aukeratu dituzten proiektu hoiek. Belaunaldi Arteko zentroa aipatu duzu, baina Uriarte jauna berdin du funtsaren kasuan. Hori bada jarraipen batzorderik ez egoteko arrazoia tristea da benetan. Izan ere, ministerio baten bitartez funtsak lortu ezean, gauza beragingo zenuten proiektu guztiekin. Eta herritarrak ez zenituzkete kontuan hartuko. Zentro horren kasuan ez gara horretan sartuko, baina guztiok dakigu nolakoa den prozesua. Esan diguzue, batzordeak direla proposatzeko lekua. Bai, zuek puntu espezifiko bat sartzen baduzue egoki den batzordean. Bestela batzordeak informazio emateko dira eta beti esaten diguzue. Beraz, zergatik getxo ekinezen kasuan jarraipenerako espazio bat dago garrantzitsua delako, gaur Alderdi Popularrak ekarritako proposamen hori hildo bereti doala uste dugu. Eta gobernantza eredu berdinarekin jarraitzen da, hasieran ona zirudien, baina egiturasko aldaketez gain jarraipen espezifikoa egin behar da. Eta horregaitik mozio babestuko dugu. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Al señor Andrade hay que reconocerle cuando tiene razón la tiene. Egia da, Andrade jaunak, zuzen dagoenean, zuzen dagoela. Eta argi utzi du, batzorde hau ezinbestekoa dela, bera proposatu bezala. Baina, batzordeak aipatu ditu. Bai, azkeniko lurralde batzordean, zerbaitek harrituta utzi gintuen. Nik ez dakit, antolakuntza eta ogasun batzordeak normalean gai zerrenda luzeagoarekin doaz, ezta? Baina gainerako batzordeetan gai zerrendak honelakoak izaten dira. Akta honestea, arloaren informazioa ematea eta galdezkeak. Punto. Hori 3 batzordetan. Azken lurralde batzordetan, bertan hirigintzako kontuak lantzen dira, Zugazarteko proiektua, Aretako estazioarena, eta bat. Gobernu taldeak ekarritako informazioa 7 minutuko izan zen. 7 minutu. Batzordea gero ordu bete baino gehiago luzatu zen, oposizioak galderak egin zituelako eta proposamenak. Baina gobernu taldearen partetik 7 minutu. Eta hortxe eskatzen da borondate honata lan egitea? Borondatea badugu, baina zuek ere gehiago lan egin beharko duzu edo behintzat komunikatu zuen partea. Izan ere, oraintxe jakin izan dugu 10 proiektu gehiago daudela. Da nola salduko diogu Europari memoria sentimentalarekin, auzo baten memoria sentimentalarekin bukatzea, gizagarapen jasangarriako mesedegarria dela. Lehen esan bezala, hitzak hor daude bai, baina gero ekintze kontrakoa diote. Gainera autobusa aipatu da, baina lehen esan bezala 8 urte daramatzagu azterlan bat egiten, azterlanen bat egon beharko da. Autobusaren inguruan jada aztertzeko zerbait itxita egongo da. Pentsatu nahi dugu. Edo, baliteke, beti bezala, aitzakia izatea. Benetan ebaluatu beharreko ez ebaluatzeko. Esan digute baitare 16 proposamen aurkeztu direla, 7 milioi euro. 16 proposamen, eta guk 4 ezagutzen genituen. 5 barkatu. 16 5. 7 milioi euro. Hau da, gobernantza eredua, eta gero bere amaierako retintin hori botatzen du, espero du borondate hori mantentzean. Borondate hona mantentzen da bai, baina alde bien partetik izan beharko da. Beraz, gobernu taldeak 16 proiektu aurkezten dituenean, Next Generationerako, eta ez dienean oposizioko taldei ez zer esaten, borondate honaren kontu hori hutsal geratzen da. EAJko bozeramaileak zera utzi du argi.
Alderdi Popularraren proposamena beharrezkoa dela. Eta osoko bilkura honetan egindako bozketarekin ikusiko dugu, gauz asko aldatu behar direla, udal honek gobernantza eredu parte hartzaileagoa eta demokratikoagoa izateko. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Eskerrik asko, Barkatu Andrea. Bueno, creemos en la buena voluntad que está manifestando. Bueno, gu sinesten dugu bai, alderdi politikoen borondate honetan. Se ha demostrado en algunas ocasiones. Batzuetan, borondate hon hori agertu izan duzue, beste batzuetan ez. Baina, bueno, borondate hon horri heltzen jarraitzen dugu, bai. Guk gure partetik behintzat bai, gobernutadetik badugu borondate ona. Eta nik uste horretan ez dugula eztabaidatzen aritu behar. Nik bi aldeok uste dugun zerbait dela uste dut, borondate ona dugula, eta lehen esan bezala, ekintza bakoitzerako gobernantza eredu desberdina behar da, badago bat ezarrita, udal gobernua gauzatzeko, eta gero udal gobernuak badu beste gobernantza eredu bat legegintzaldi plan aurrera eramateko. Diru laguntzen kasuan, Aldundiarenak, zein Jaurlaritzarenak, zein ministerioenak, kasu honetan, Europar Batasunenak, askoz exigentekoagoak dira. Dokumentazio gehiago, eskakizun gehiago, proiektua zehatu eta egon behar dira, eta azken finean ezin gara joan ideia soil batekin, asmo batekin horrelako diru laguntza jasotzera. Eta normalean, hau aurkeztu behar denean, ikusten dugu egun gutxiren buruan agindua argitaratzen dela eta hilabete eskaz dagoela eduki guztia erregistratzeko. Nik esan dut, zorionez, getxon, Europatik diruz lagunduko diren hildoak, mugikortasun jasangarriari lotuta daudenak hain zuzen ere, legegintzaldi planean agertzen diren berbera direla. Beraz, proiektu gehienak, behintzat nahikoa, enkaja daitezke hor. Proiektu zaguna dira. Biolehortzerako plantaren proiektua eta beste hainbat aurkeztu dira bai, klaro, baina alizan denean. Eta guk aitortzen dugu behar bada informazio batzordeetan eta artezkaritza batzordeetan informazio gehiago eman behar genuela. Hori konpon daiteke datorzen informazio batzordetarako eta artezkaritza batzordetarako. Emango dugu gainerako informazioa. Aitortzen dugu bai. Baina hori da gauza bat. Eta beste gobernantza eredu bat behar dugula esatea, erabakiak hartzeko eta horrela jakiteko diru laguntza noiz emango diren, hori oso zaila da. Esan bezala prozedura jarraitu dugu. Eta kontu emateetan, informazio gehiago eman behar da, eta hobeto partekatu, konfiantza mantentzeko, eta hori ez dizuegu aurkaratuko egia delako. Elkarrekin Podemosek iruzurraren aurkako plana aipatu du, ez da osoko bilkuraren eskumenekoa, alkatetzarena baizik gauzatu da, eta dekretua laizter sinatuko da egin behar den bezala. Eta ezer gutxi horren inguruan, orain aipatutako konpromisoa benetakoa da eta hartuko dugu, eta informazio hori bai eman behar da, partekatu behar da, baina mesedez gu ere gure egoera ulertzeko eskatzen dizuegu gobernu taldea eskabideetan zentratuta egon garelako, proiektuak idatzita, proiektatuta izan behar ditugu, kontutan hartun guztia prest egon behar dela, udal langileria, dirua prest, deialdia irekitzen denean segituan aurkezteko, funts potenteak lortuko ditugu. Esan beharra dago bai, informazio gehiago eman behar dugula eta azkarrago saiatuko gara hala egiten eta behar den bezala jarduten. Bueno, beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, PP, EH Bildu eta Podemosekoak dira. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak ditugu. Eta honekin batera 38. puntura pasatuko ginateke EH Bildu alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa rokodromoa eraikitzea. Bai, Bildesora jauna. Bai, eskerrik asko.
Bueno, eskalada gorantz doan kirola da, eta gero eta jende gehiago erakartzen du. Asteburu oro, eskaladaren sale asko mendira edo eta inguruko herrietan dauden rokodrometara joaten dira, hain praktika osasungarri horretaz gozatzeko. Naiz eta ez konturatu, deno praktikatu dugu eskalada gure haurtzaroan. Ibiltzen hasten garenean, baina baita ibiltzen hasi aurretik ere, bidean aurkitzen ditugun guztia egotzen dugu. Altzariak, sofak, aulkiak eta barrekoak. Ulertzen dugu gaitasun fisikoa dugula altuago iristeko, eta aleginari eta esperimentazioari esker deskubritzen dugu nola egin dezakegun aurrera. Beraz, naturalaren kirola da eta gure zena bultzatua. Bizkaian bertan, hainbat herritan instalazioa sortu dira eskalatzeko. Portugaletan adibidez, 2 rokodromo dituzte. Baina ez dugu zertan itsasadarra zeharkatu. Leioan bertan badago rokodromo estali bat udal kiroldeian eta Erandion, Akarlandan, Aire Zabalean. 2 adibidez berdin beraz gure inguruan. Getxo, 2014an, Europako kiroliria izendatu zuten, eta tamalez, hemengo biztanleek Leioara edo Erandiora jo behar dute eskala praktikatzera hurbilenez. 80ko hamarkadan rokodromoa egon zen Faduran udal kiroldegian, baina ezein zaindu honen mantenua eta gaur egun ez dago erabiltzeko moduan. Rokodromo horren arazoa argi dago, ez dago estalita eta Euskal Herrian dugun eguraldiak ez du laguntzen. Egoera hau ikusita eta gure udalerriak eskaintzen dituen aukera anitzak kontuan izan da, uste dugu eskalada praktikatzeko udal instalazioa sortu behar direla, boulder eta azoka modalitatea praktikatzeko udal kiroldeietan. Andramariko kiroldeia leku aproposa izan liteke bertan ganorazko rokodromo bat eraikitzeko. Izan ere gaur egun guztiz abandonatua dago. Eta modu honetan erabila egoki bat emango lietzaioke. Aire Zabaleko tokietan ere, parke edo zelaietan aztertu daiteke. Akarlandan dagoenaren antzera adibidez. Azken hauek adibideak baino ez dira. Esan bezala gure udalerriak hainbat aukera eskaintzen ditu horrelako proiektu bat aurrera eramateko. Eta horregatik guztiagatik, honako akordio proposamena egiten diogu Getxoko osoko bilkurari. 1. Rokodromoa sortzeko aukera aztertzea Getxoko udal kirolderietan. Eta 2. Behen rokodromoa erikitakoan eskalada ikasteko ikastaroak sortzea. Bueno, 2014 urtean Getxok aipatutako sari famatu hura eskuratu zuenetik, asko entzun dugu kirolaren alde egiten duen apustuaz. Getxon kirola edo non praktikatu daitekeela, Getxok aukera asko ematen dituela kirol ezberdinak egiteko eta barrekoak. 8 urte izan ditu mozioan eskatzen duguna egiteko eta ezer ez. Osasunaren alde dagoela esaten du ere gobernu honek eta ez duen konpletoa den kirolaren aldeko ez da pausu txiki bat eman. Esan beharra dago, eskalatzean muskulu ugari aktibatzen direla eta gorputz osoa suspertzen dela, bai bularretako, besoetako, bizkarretako, hanketako eta atzetako muskuluak indartuz. Oso jarduera osatua da eta kontzentrazioa mesedetas gain malgutasuna hobetzen du eta edukiera kardiobaskularra ere. Beraz, egokia oso. Eskaladak ere, adimena lantzea eskatzen du, lortu nahi den helburu argi izateak, antsitatea eta depresioa arintzen ditu, estresa txikitzen du eta gaitasun intelektualak eta kognitiboak hobetzen ditu ere. Aipatutako depresioa, gaur egun oso gaixotasun arruntan nazio industrializatuetan eta argi ditugu kirola egitearen onurak aski ezagunak direla. Zeinbait ikerketek, aipatzeko, zeinbait ikerketek depresioa zuten pazienteak eskala egitera bultzatu zituzten, azkenengo urteetan, eta aipatzeko emaitza batzuk. Depresiorako tratamentu terapeutiko aproposa ondorioztatu zen 8 asteko programa bat erabiliaz. Aipetzekoa ere taldean lan egiten zela eta horrek laguntzen du ere. Baina eskala da zen erabiltzen zena horri aurre egiteko. Beste azterketa batek ere rokodromoan eskala egindako 8 saio egin ostean rokodromo tratamendu edo eskala kirola tratamendu bezala erabili zituen eta depresioa zuten pazienteek hobekuntza fisiko ez gain animo egoera hobetu zuten. Eta azkenengo azterlan batek demostratu zuen pazienteek autokonfiantza handiago ikusten zutela 2 hilabete ostean eta aldi berean depresio sintomak gutxitu ziren. Beraz, argi dago rokodromo bat izatek, abantailak eta onura asko ematen dizkigula. Eta, lehen entzun dugun neskien edizioen funtzietan, igual eskatu genezake horrelako diru laguntza bat. Proiektua seguro Getxo Kirolak
kajoi batean dauka, 40 urtetik onuzko denbora asko pasatu da, baina, bueno, harin egin dezakete, beraz, espero dugu aldeko boska izatea. Eskerrik asko. Bai, amiga Andrea. Bai, eskerrik asko. Bueno, queremos poner en valor este tipo de instalaciones. Balioan jarri nahi ditugu doako instalazioek. Proposatzen direnak alegia guretzat egokia da eta komeni da rokodromoak egotea bai aire zabalean, bai barneko espazioetan gure auzoak aprobetxatzeko eta ekimen ona da. Akatsak egin dira antzeko instalazioetan beste udalerri batzuetan eta hemen ere bai, eta kontuan hartzen badira akats horiek oso erabilgarria izango da. Fadurako errokodromoa esen soilik 80ko hamarkadan erabiltzen. 2014an albisteak iragarri ziren esateko lehengoratuko zela boulder bat jartzeko barnealdean eta kanpoaldean beste zerbait egingo zen. Lehen da bizikoa baino esen bete eta 2017an berriro esan zen irekiko zela klubak erabiltzeko getxo kirolakekin batera. Hala, saiakerak egon dira azkenaldian instalazioa aprobetxatu alizateko. Eta agian erabilera txikia ematen zaio sokarekin edo klasik modalitateetan. Eta bai, ondo legoke boulder motakoak izatea, horrela aukera legoke eskalada mota desberdinak egiteko, eta ez soilik vertikala beste errokodromo batzuetan gertatzen den bezala. Adibidez, boulder mota dago Leioan eta seguruagoa eta inklusiboagoa da. Maila guztientzako eta aniztasun guztia kontuan hartuz. Beharrezkoa da ziurtatzea espazioak daudela zailtasun eta maila desberdinentzat eta aldizka ikastaroak eskaintzea ikasteko edo perfekzionatzeko, eta hori proposatzen da mozioaren 2. puntuan. Noski, uste dugu kontuan hartu behar dela horrez gain nola sartzen den espazio horretara. Hau da, partizipatua izan behar da, zaleekin, mendizaleekin, horiek ezagutzen dituztelako oso ondo kontuan hartu beharreko zehetasunak. Gainera, getxoko familiek eta pertsonek aukera izango dute bazkideak badira doan sartzeko. Horrez gain presio publikoak ezarriko dira bazkide ez direnentzat. Gainera, materiala alokatzeko aukera egon beharko luke, arnesak eta sokak alokatzeko aukera egon beharko luke. Badakigu zaila dela, norbaitek materialaren erabilera kontrolatu beharko lukeelako, baina beste aukera bat da eta planteatu ahalko genuke. Horrez gain, konfinamenduan zehar, 2021ko apirilean eskalatzaile batzuek ireki zituzten bide batzuk askorriko hondartzan galeako partean. Ilegalak ziren, izan ere, hegazti babestu batzuk zeuden bertan, baina eskalatu nahi zutenek ez zuten bestelako espaziorik eta bertan egin zuten. Izan ere, babestutako gune batean zeudela esan zietenean, berehala kendu zuten, baina hori saiestu ahal genuen baldin eta errokodromoak egongo balira hemen. Eta begibistakoa da, eskaria dagoela. Eskalada orain dela urtezko egiten den kirola da, baina horrez gain, erraza da ezartzea merkea da, eta horrela getxoko kirol eskaintza hobetuko genuke. Beraz, bai, ados gaude. Kirola hau egiteko aukerak aztertu beharko genituzke eta ikastaroak eskaini ere bai. Hobe da, eskuragarri izan dadin eskalada gure udalerrian. Ni esker. Eskerrik asko. Aile jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko alkate anderea. Hala, mozioak esaten duen bezala, gero eta gehiago egiten da eskalada. Osoa da. Eta gero eta jende gehiago erakartzen du. Horrez gain, badaude inguruko udalerri batzuk non horrelako azpiegiturak egin diren. Gainera, ez dute instalazio handirik behar, ez da inbertsio handirik behar ekonomikoki. Horregatik, proposamen bat egiten dute rokodromo bat jartzeko udalkiroldegi batean eta horregatik ez dugu gaizki ikusten. Hala eta guztiz ere, uste dugu zerbait ahaztu dutela. Lehenik eta behin, ahaztu dute udal gobernua ari dela apustu bat egiten inbertsioen alde. Hala, arlo batean garrantzia handia ematen ari da eta hori da getxo kirolak. Helburua da azpiegiturako betzea. Horretarako getxo kirolakek ibilbide horri bat dauka argia dena. Hala, zinkin fadura prozesuak lehentasunak ezarri ditu eta horiek dira gidalerroak 1900 ekarpen baino gehiago jaso dira, eta horiek egikaritzen ari dira jasotako valorazioaren arabera. Horien barruan badago bat zehazki lotuta dagoena frontoien birgaitzearekin. Eta hori nola laburbiltzen da? Proposamen hauetan, birbaratuko dira espazioak, trinketea eta frontoiak mantentzeko, gaituko dira erabilera anitzeko 2 pista, aurrentzako jolastoki bat sortuko da, estalpean, birplanteatuko dira
aldagelak, skatepark indoor, esgrima, erabieran itxeko espazio bat eta rokodromo bat. Horiek guztiak jasotzen dira. Kontuan hartu eta prozesu parte hartzaile honetan egin dela proposamen hori, uste dugu errespetatu behar dela lehenespen maila hori. Hala, prozesuak lehentasunak ezarri ditu eta hori errespetatu beharko genuke. Eta bai, proposamena gustatzen zaigu, baina hori gora bera abstenituko gara, saldutako guztiagatik. Mila esker. Bai, Andrea jauna. Gracias. Eskerrik asko. Hasiko naiz berak esandako azkenengo gauzarekin. Bai, frontoira erreparatuko dut. Goizean, Garagardotegia aipatu dugu eta berak aipatu ditu lehentasunak. Egia da, Garagardotegia erreformatu aurretik frontoiak erreformatu behar zirela faduran. Eta thinking fadurako guztia aplikatu beharko genukela. Ez dakigu zergatik, baina luzatu egin zen prozesua. Zuk zeuk esan duzu, frontoiak, aldagelak, mendin, aldagelak, skatepark, indoor, multiusos, esgrima. Hau da, herritarrek hori eskatzen dute eta azkenengo lekuan geratu dira bere eskari guztiak eta orain Garagardotegi bat egingo da bere bilerak egiteko eta elkartzeko. Thinking fadurak hori egin du? Lehenetzi, hor dago akatza. EH Bildurekin ados nago, beharrezkoa da rokodromo bat jartzea gure udalerrian. Hala, Getxo Kirolakek aspaldi ezagutzen du 2011an Alderdi Popularrak proposamen berbera egin zuen eta Joseba Feijo teknikariak aurkeztu zuen proiektu bat, bulder bat egiteko rokodromoa baino beharrezkoa delako frontoien barruan. Berak proposamen bat egin zion Getxo Kirolakeki birgaitzeko frontoian eta bulder hori barne hartzen. Zen ikuste dut bulderra rokodromoa baino garrantzitsuagoa dela, horrela prestakuntza gutxiagoko pertsonek aukera dutelako bertara igotzeko. Hala, fadurako rokodromoak ez du inoiz funtzionatu ondo. Bai, kanpo rokodromo bat dago eta jarri zutenetik badakite zagertatu den, birgaitzen saiatu dira, baina ez du inoiz funtzionatu. Auzo zehatzean dago, beti dago ezetasuna eta eskalada egiten dutenek badakite ezin dela igo. Eze dagoelako beti, bustita dagoelako beti eta bai, vertikala denean beti behar dira laguntzailea, beste kide batzu joan behar dira zurekin egiteko eta ez du inoiz funtzionatu rokodromo horrek. Ez du inoiz izan bere eginkizuna eta horregatik planteatu da frontoien barruan egitea. Eta bulder bat, esan bezala, irisgarriagoa da. Guk 2011tik proposatu dugu, Getxo Kirolakek 2011an bazuen proiektuen artean, baina beti bezala azten dituzte gauzak eta ez dute zer egiten horren inguruan. Hala, ados gaude EH Bilduren proposamenarekin, noski. Proposamenean esaten dute beharrezkoa dela rokodromoa eta Getxo Kirolakek badaki eta gure presidenteak badaki. 100 sale dituela alpinismoak eta sakonetara doazela, pase berezia dute rokodromora sartzeko, bazkideak dira, eta soilik sar daitezke bulderrean alpinismo egiteko, badakite 100 sale joan zirela Getxotik, hartu zuten Getxo Kirolaken eta bertara joan ziren, ez dute zer egin hori konpontzeko naiz eta 100 aldiz esan dugun. Erabiltzaile askok alde egin dute, ez da ezer egiten, fadurako frontoia hiltzen uzten da, ez dakit zertarako, baina hemen esan da, badagoela proiektu bat birgaitzeko, espero dugu bengoz mahai gaineratzea proposamen hori. Egia da, EH Bilduren proposamena dela, baina aipatu da, utziko dela berandurako eta leuna dela. Eraiki behar da, bai, ala bai, ez daukerarik aztertu behar rokodromoa eta bulderra eraiki behar dira, eta kitxo. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Sergio Janora, zeure atxanda. Eskerrak Andrea, egunon guztioi. EH Bilduko osoko bilkura honetan aurkezten duen proposamena erkeztuz hasiko dut nire azalpena. Izan ere, gure taldean uste dugu herritarren bizikalitatea kirol praktikaren bidez hobetu nahi duen ekimen orok merezi duela. De hecho, fue de los primeros municipios en Bizkaia en contar con Izan ere, lehenengoetariko udalerri bat izan ginen errokodromo batekin 1988an inauguratu zen eta fadurako kanpoaldean dago eta zaletasun askok, sale askok parte hartu zuten. Egia da, inoiz zaiela gustatu salei edo balizko erabiltzaileei ematen du bere orientazioa izan dela arazoa. Hala eta guztiz ere eta hobekuntzak egin izan diren arren, erabilera ez da areagotu. Thinking fadura iritzia, informazioa eta kontrastea jasotzeko prozeduretan behin eta berriz agertzen da rokodromo eta bulder itxurako eskaladarako instalazio berri baten beharra. Plastikatzaileen itxaropenak beteko dituena. Eta horien artean dago esparru estali batean kokatua egotea. Getxoko herritarren eskaera horri erantzunez,
frontoien erakinaren barne berrantolaketan bolder duen rokodromoa sartzea planteatu da. Zinkifadurako web horrean, proiektuen atalean, argitaratu, zehaztu eta azaldu bezala. Hau da gaur hona, ekarri duzuen ekimen honek badu, dagoeneko gobernu talde honek emandako erantzuna, eta horregatik gure botoa abstentzioa izango da. Mila esker. Eskerrik asko. Bai? Bildosola jauna. Bueno, ez labur izango, bukatuko labur, entzundakoak erantzuteko gutxi gora bera, eskertzen dugu alderdi popularrak historia egin izana, eta gogoratu izana 2011an bazegoela proiektu bat rokodromo edo bulder modalitateko eskalada egiteko. Ez nekien 1998an hain zuzen egin zela, uste nuen lehenago zela, hau da, baditugu hor bi proiektu, aurrera eramateko, guk eskatzen genuena zen, behintzat martxan jartzea, eta ez lehen aipatuteriko estudio baten zai egoteko, azkenean urte asko pasatzen dira, eta ez daukagu gaur egun, ez dago aukerarik eskala praktikatzeko, ez dago eskatzen ditugun kurtsilloak, hain osasuntsua den kirola aurrera eramateko. Entzun dugu ere bai Zinkinfaduran hor dagoela taula preferentziekin, eta horrela, bueno, ez dakit, hainbesteko esfortzua den, gutxi gora bera adibidez 255 metro karratuko rokodromoat 45.000 euro balio ditula. Zinkinfadura entzun dugu bikoiztu dela Garagardotegeren presua 2 milioira igo dela, portzentaietan rokodromaren kostua erderaz izan den, ez irrisorio. Beraz, hori besterik ez nuen esan nahi. Eskerrik asko. Bai, Amiba Anderea. Bai, eskerrik asko. Bueno, era de imaginar que se iba a nombrar... Pentsa genezake Zinkinfadura proiektua aipatuko zela, baina beste zerbait hartu behar da kontuan. Zinkinfadura orain dela gutxikoa da, orain dela 4 urtekoa gutxi gora bera, eta hitzeman zen. Beste taldeok esan dugun bezala eta hemerotekara jotzen badugu 2014an hitzeman zen egingo zela. Beraz, Zinkinfadura esen oraindik existitzen momentu hartan, 8 urte, eta uste dugu egin daitekeela, hemendik eta Zinkinfadura amaitu arte. Edakigu noiz egingo den eta herritarrek ez dute zertan itxaron. Asko itxaron dutelako, izan ere kanpoaldeko guneak azter ditzakegu faduratik kanpo eta auzoak bergaitzeko. Hau da, fadura berritzea eta errokodromo hori jartzea ezin dira oztopo izan beste batzuk jartzeko udalerriaren beste parte batzuetan. Hala, gainera esan den bezala fadurakoa ematen du barne egitura bat izango dela. Beraz, parte hori kentzen digu, baina kanpoaldekoa falta da, eta Andramariri dagokionez, egia da hori adibide bat dela, baina ez hori bakarri, beste batzuk planteatu beharko lirateke beste espazio batzuetan, non jendeak ez duen aukerarik izango autoz joateko, eta aukerak eskaintzen dituena bai barruan, bai kanpoan egiteko, eta kirola egiten dutenek hori ondo dakite. Gainera, bulder edo rokodromo bat baino gehiago izan ditzakegu eta jendetza pilatzea saiez genezake. Gainera, esan beharra dago, gobernu taldeak aukera esan duela zuzenean ikusteko eskaria oso handia dela, beraz, ez dago aitzakiarik lanean hasteko eta horrelako proiektuak garatzeko. Esan bezala, osasungarriak direnak eta onuragarriak direnak gaitzorentzat. Eskerrik asko. No. Eta, beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontrakoak, ez daude abstentzioak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Eta horrela, 19. puntura pasatuko gara. Getxo Bildu alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa auzoak bizi berritzea. Zorrire jauna. Bai, Lesetasuna, Santana... Humedad, Santana, Alango, Getxo, Romo, Aldapas, de barreras para arriba, de barreras para abajo. No se puede negar que nuestro municipio está conformado por diversos barrios. Históricamente, cada barrio tenía un ambiente y un carácter determinado. Bakoitzan sentimendu bat. Azken aldian baina, zein da ikusten ari garen joera. Iturribarri bezalako ereduran zoazela.
batere izaera bizitza eta girorik gabeko loleku auzoa. Hotza, iluna eta bakartua dira batzuk. Honelako auzo antolaketak hainbat eragin izate ditu. Bertokoek kotxe hartzera behartuak ikusten dute euren burua, erdigunetik eta beraz merkatala eta zerbitzu gunetatik urrunko hartuta egonda. Artea bezalako merkatalguneak erosoagok izaten dira erosketa egiteko. Egoera honek ingurumenari eragiten dio, kotxeek sortutako kutsadura areagotu egiten duelako. Gainera, kale hutsak bihurtzen dira bertokoak. Zaila egiten da kaletik oinez jendea ikustea eta horrek komunitatearen galera dakar. Gu bestelako eredu bat bilatzen dugu. Etxe bizitzez gain, komertzioak, taberna eta mota anitzeko eskaintzak dituzten auzoak. Bertoko bizilagunek erosketak aisialdia eta eguneroko bizitza bertan errestasunez egin ahal dituzten eremuak. Auzo dinamikoak nahi ditugu. Bertan bizidirenak iritzia proposamenak eta parte hartzea garatu dezaketen ereduak. Kultura eta sormena bultzatzeko kaleko arte festivala antolatzea artearen bitartez, auzoa zaharberritzeko eta degradatuta dauden auzoko zonaldeak birgaitzeko musikaliak eta bat, sortzea, artista musikalak bilatu eta promozionatzeko eta bertoko musika taldei espazio emateko. Herriko eragilentzako lokalak, bulegoak eta batzartokiak izatea tokia gaitzea, lehen sektoria biltzen dituen ekoizleak eta hauen produktuak ezaguratzeko gira sortzea, gizarte zerbitzuak eta udal zerbitzu ezberdinak auzoetara hurbiltzea, auzoz auzoko aurrekontu parte hartzaileak benetakoak antolatzea, hainbat dira auzoak bizitzaz betetako burura datozkigun ideia, baina gure ustez interesgarriena bertan biziren pertsonei galdetzea izango litzateke. Honengatik guztiegatik, honakoa eskatzen diogu Udalbatzarrari. Auzo bakoitzean prozesu parte hartzaile bat abiatzea bertoko tabernari merkatari eta oro har auzokide guztiei irekita egongo dana, auzoak bizi berritzeko plan estrategiko bat garatzeko. Getxo mailako hausnarketa talde bat osatzea, auzo guztietako ikuspuntua izango duena, eta modu orokorrean auzoak bizi berritzeko erronkari helduko diona. Nola edo hala, hemen planteatzen den proposamena alderdi popularrak edo planteatu duenarekin nahiko lotuta dago eta Next Generation funtsekin nahiko lotuta dago. Nola aterako gara hemendik? Nola aterako gara bigarren, hirugarren edo jarraian datorrigun laugarren krisi honetatik? Gauza berdinak eginez ez. Eta gure ustez agerian geratzen dana da Getxon nolabaiteko zentralizazio prozesu bat ematen ari dela, dena zentralizatzen da algorta erdian, ez algorta osoan, eta areta erdian, ez areta osoan, eta bitartean ingurueketako auzoak galtzen dute bizitza, galtzen dituzte beraiek zeuzkaten zerbitzu batzuk, eta galtzen dituzte elkar harremanetarako aukerak. Eta hori oso agerian da, beti bizitza izan duen kale batean kasune adibidez esaterako, oso agerian da oikosa poligonoan zenbat zerbitzuetarako eraikuntza dauden utxik, oso agerian da gauza bera Zubileta zen, oso agerian da Santanan gertatzen ari danakin, eta horri irten bide bat bilatu behar diogu. Guk ez dugu esaten leku guztietan auzogune bat edo algorta bezalako gune bat sortu behar dugula, baina bai sortu behar ditugu auzo horiek bizi berritzeko plangintzak eta bizi berritzeko dinamikak eta prozedurak bestela leku okerretik goaz. Pentsatuko duzuen ni obsesionatuta nagoela Iturribarri auzoarekin. Behin batek esan zion Alkobendaz bezala dela eta egia da. Hiri kale zabalak, ez dago inolako aterperik, etxe guztiak isolatuta daude, horrez dago elkar bizitzarako aukerarik, horrez dago ezeres. Iturribarri da, agian egon daiteken etorkizunaren irudia. Agian bertara abiatzen gara, baina guk ez dugu bertara abiatu nahi, guk beste zerbait nahi dugu. Horregatik, planteatzen duguna da lantaldeak osatzea, prozesu parte hartzaileak egitea auzo txiki horietan, eta gero Getxo mailako lan egingo duen mahai bat egitea. Badakit esango didazue apoa egingo dela, baina apoa no es la marmita de Asterix. Ez digu dena konponduko, eta apoan ez da hau ikusten. Ikusten da, gauza maila batzuetan,
eraikin mota mistoen aldeko nola baiteko apostu zume bat, baina hortik aparte ez da ezer ikusten. Apoan ez da ezer esaten udal zerbitzuen deszentralizazioaz, ez da ezer esaten kulturaren deszentralizazioaz, apoan ez da ezer esaten kirolaren deszentralizazioaz. Lehen, ointxe bertan hitz egin duzu errokodromaren inguruan, eta denok hitz egiten duzu thinking fadura. Thinking fadura da fadura, eta fadura ez da Getxo Kirolak. Getxo Kirolak ere bada Gobelako polikiroldegia eta Getxo Kirolak ere bada Andramariko polikiroldegia, eta horiek ez daude thinking faduraren barruan sartuta. Beraz, horrek ere erakusten dugu zinolako zentralizazio prozesua daramagun. Guk horrekin apurtu nahi dugu, eta gure proposamena zentzu horretan dago. Nahiko lotuta gure ustez gobernantza eredu desberdinekin, eta esan dugunez, nahiko tematiak izango gara honekin, oseak ez egituko dugu. Eskerrik asko. Podemosetik, Amio Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, en la moción se relata el destino. Mozioan, aztertzen da zein den gure etorkizuna? Lo egiteko udalerri esango gara, eta Iturribarriren forma ez da salbuespena atzetik dator, eta horrela egin da eredu hori defendatzen duelako gobernu taldeak, eta horregatik jarduera komertziala murriztu egin da erdiguneetatik kanpo. Dentsoagoak diren erdiguneetan baino ez dago jarduerarik. Hala, eraikuntza berriekin ez bada espaziorik ikusten, saltokientzat ez gara inoizaterako hortik. Egingo duguna izango da eredu hori finkatu, eta horrek ekartzen duenak ez du laguntzen ezer bizi berritzen. Hala, gure auzoak bizi berritzeko buelta eman behar diogu eraikitzeko ereduari, eta horretarako horrez gain kontuan hartu behar diro, bai saltzaileak, bai ostalariak, bai mota guztietako enpresak. Hala, bulegorekinetan egoten dira horiek, altuera desberdinetako eraikinetan, eta buelta ematen badiogu horri, pentsa genezake zergatik ez dauden kalean bertan, adibidez, utzik gera litezke pisu horiek etxe bizitzak egiteko, eta hori beharrezkoa da, guretzat bizi berritzea gehiago da, parkeak egitea, jarduera gehiago plazetan, sarbide hobeak, eta auzoak entzutea, hori da guretzat bere bizikoa da, jakiteko zergatik herritarrek ez dituzten erabiltzen espazio batzuk edo zer iritzi duten gehien erabiltzen dituzten kaleen inguruan, eta horrela hobetuko dugu, ez soilik hauteskunde programekin eta ezarpenekin, inposizioekin, horrez gain, etengabe hausnartzeko eta eztabaidatzeko espazioak sortuko dira antolatutako herritarrekin eta banakoekin ere bai. Hala, aurrekontu parte hartzaileak adibide bat dira, aukera bat dira, baina horrez gain, hobeak izan litezke, hori askotan eztabaidatu dugu. Adibide hurbilak ditugu, eta horietan herritarren nitxo desberdinak hartzen dira kontuan. Izan ere, esfortzua egiten da horiengana hurbiltzeko iritzi desberdinak eta nitzak kontuan hartzeko, baina hori beste udalerri batzuetan gertatzen da. Gainera, gure eskutan dago herritarrak urrun ez sentitzea eta desafekzio hori esan ditzea. Hala, Renteria bezalako udalerrietan bilerak egiten ditu udalak auzokideekin auzo bakoitzeko berariazko ikuspegia kontuan hartzeko eta inoratzean ez usteko. Getxon aurrekontu parte hartzaileak egiten dira urtero edo getxo txukun egiten da eta gune bakoitzera heldu arte itxaroten da, baina horrek konpentsaziorik eza sortzen du gure udalerrian. Horregatik mozioaren alde egingo dugu, itxaropena dugulako iraultzeko egoera hau, eta itxaropena dugulako auzo politika hori bermatzeko. Izan ere, berriro ere aipatu behar dugu gobernantza eredua oso desberdina dela gaur egun. Mi esker. Díaz Andrea. Mi esker, alkate Andrea. Bueno, hay una reflexión muy interesante. Hausnarketa oso interesgarri bat dago azalpenen partean. Eraikuntza ereduarekin dago lotuta, eta nahi dugun hiriaren ereduarekin dago lotuta. Oso garrantzitsua da erabilerak nahastea. Erabilera horiek aukera eman behar dute kohesioa sustatzeko, aukera eman behar diete auzoei pertsonek horiek bizitzeko, aukera eman behar dute hurbileko harremanak sortzeko, herritarren artean, horrez gain aukera eman behar dute auzoan bizitzeko eta auzoa bizitzeko berez. Hala, mozioak oso ondo esaten du, zerbitzurik ez egotea edo aukerarik ez egotea arazo bat izan daitekeela. Izan ere, horregatik, herritarrak behartuta egon daitezke beste leku batzuetara joatera, adibidez, merkataritzak gunetara joan daitezke, bere premiak asetzeko, eta hori kaltegarria da gizarte kohesiorako eta ingurumenaren kutsadurarako. Hala, legealdi honetan oso une garrantzitsuan gaude, hasiera bateko onarpena emango saiolako apoari laster. Dakizuen bezala,
Zentzu horretan idatzi da APO hori guk, erabilerak nahaztu nahi ditugu, jasangarritasuna bermatu nahi dugu maila guztietan, gizartean, ekonomian eta ingurumenean. Noski, eztabaida hori oso garrantzitsua da, oso interesgarria da, laster egingo dugu, eta alderdi guztiak posizionatu beharko gara. Esan beharko dugu zer nolako hiria eraiki nahi dugun, baina beste kontu bat da proposamenetan jasotzen dena. Hala, azalpenean, hiri diseinua aipatzen dute, auzo berrien diseinua aipatzen dute, Elkarrekin Podemosek esandakoaren ildotik, eta proposamenean auzoak bizi berritzearen proposamena egiten duzue. Eta bai, hori ondorioak izan ditzake, baina gauza desberdinak proposatzen dira. Guk uste dugu, bi eztabaida desberdin txertatzen direla mozio honetan, eta bai, biak dira oso interesgarria, baina guretzat desberdinak. Egia da? Biek muturrera eraman da ondorio berberak izan ditzaketela, baldin eta zerbitzuak zentralizatzen badira merkataritzaren eremuan, eta jarrera irekia daukagu, beti gaude prest, sozialistok beti gaude prest eztabaidatzeko hiri ereduaren inguruan, eta esan dugun bezala, aukera izango dugu laster horren inguruan hitz egiteko, baina ez gaude ados esandako zerbaitekin, ez gaude ados proposamenekin. Uste dugu momentu honetan ez dela beharrezkoa prozesu parte hartzaile bat abiaraztea, irekia izango dena herritar guztientzat, auzoetara irekiko dena, saltokiei irekiko zaiena orokorrean proposatzen den bezala. Izan ere, uste dugu prozesu parte hartzaileak mugatu behar dira, zerbait aztertu behar da, eta zehaztu behar da, eta noiz hori zehaztu behar da. Uste dugu prozesu parte hartzaile asko ditugu labian, asko egin ditugu legealdi honetan, eta horiek egin ditugu gure ibilbide horrian, hori ezarri genuelako legealdi plangintza egiterakoan. Hala, apustua egiten dugu zerbitzu pertsonalak defendatzeko, ostalaritza defendatzeko eta merkataritza defendatzeko ere bai. Hori argi dago sektorea giltzarria delako auzoak bizi berritzeko. Uste dugu birbanatu behar dela udal mugarte osoan zehar. Hau da, esan bezala, nahaztu behar dira erabilerak, lurzoruaren erabilerak noski, sektore guztietan eta bestalde. Esaten dugunean, gizartearen parte hartzea sustatu behar dela eta dinamizazioa sustatu behar dela kultura jardueraz ari gara ere bai. Gizarte jardueraz ari gara dinamizazioaz eta zentzu horretan, egia da lanean ari garela gauza desberdinetan, kirolaren eremutik, ari gara lanean kulturaren eremutik, gazteriatik, zahartze aktibotik. Hori kalera atera da, eta hori da ideia kalera ateratzea pandemiak usten digun einean, eta azkenik aipatzen dira parte hartze proiektuak, eta dagoeneko existitzen dira proiektu batzuk, zentratuta daudenak, hobekuntza horretan, auzoen, hobekuntzan, eta hori da adibidez, getxo txukun horregatik eskerrik asko eztabaida planteatzea arren, baina ez dugu alde bozkatuko, proposatzen diren neurriak gure ustez ez direlako egokienak, zuek planteatzen dituzuen premia horiek asetzeko. Ados gaude alderdi sozialistan, ez dugula defendatuko lo egiteko bakarrik diren hirien eredua. Eta zentzu horretan beti egongo gara ados. Mila esker. Asko. Bai, Elorza jauna. Gracias. Eskerrik asko alkate anderea. Lehenik eta behin, mozioa irakurtzean pentsatzen dut. Zenbat denbora darama alderdi popularra jarduketak eskatzen auzo bakoitzean? Ezin gara agian ados egon neurrietan, baina zertzela da bezala. Neguriko geltokia aisialdi gune bezala, eta erabilera anitzeko gela bezala, beste zentro handiago bat, ezaugarri berberekin, poligono gorrian. Algortako geralekua komunekin, bizikletak arbitzeko gunearekin, eta abar. Hala eta guztiz ere, uste dugu positiboa dela gure ekimenak ondo ikustea. Hala, bere garaian proposamenak hauek, proposamen hauek egin genituen eta kritikatu genituen antzokia eta RKE bezalako eraikuntza erraldoiak, eta kasu horretan bakarrik egon ginen. Guk nahiago ditugu auzo bakoitzeko instalazio txikiak, herritar guztien premiak aseko dituztenak, leku aldatzerik gabe. Horrela, aukera esango dugu udalerriko parte guztiak dinamizatzeko. Esan bezala bakarrik egon ginen horretan, baina zuen mozioan oso garrantzitsua den zerbait behar da. Oso garrantzitsua da aztertzea, diagnostiko bat egitea, jakiteko zer gertatzen ari den, zer ari garen gaizki egiten edo besterik gabe zer ez garen egiten ari. Egia da, osaera demografikoa aldatzen dela eta gizartearen ohiturak aldatzen direla aldi berean. Gero eta gehiago estimatzen dugu oraina eta oraingo lekua unibertsoen artean erabaki behar da. Asko gustatzen zaigu gure erosketak nahi dugunean egitea eta ez beste batzuek nahi dutenean, eta gauza bera esan daiteke aisialdiaren eta artearen inguruan, eta plataforma digitalesaren nahieran.
nahieran eskaintzen digute dena, eta ezin ditugu ahaztu merkataritza elektronikoaren joerak, sarearen eskaintza eta merkataritza guneak. Ezin ditugu horiek ahaztu, eta pertsonak askeak dira, ezin ditugu behartu modu zehatz batera kontsumitzera. Gainera, ezin dugu behartu ezer irekitzera baldin eta pertsonek ez badute ikusten beharrezkoa dela saltokiak irekitzea. Hala eta guztiz ere gure betebeharra hori da, gure betebeharra da eskaintzea eta ezartzea biziberritzeko aukera bat. Mundu guztiak ez dauka aukerari kontsumitzeko modu guztiak baliatzeko. Hala biziberritu behar ditugu auzoak eta berezko bizitza sustatu behar dugu auzo bakoitzean. Mozioan esaten den bezala, gero eta auzo gehiago daude lonjarik gabe. Merkataritza garapenik ez duten auzo asko daude, baina aldi berean auzo askotan lonja asko daude utzik eta herritargoaren azkenengo batzordean esan zen lonjen alokairua laguntzeko deialdian eskaera bakarra egin zela, beraz hausnartu beharko dugu horren inguruan. Izan ere, laburbilduz ez du funtzionatzen momentu honetan, eta zein da gure aukera lonjen alokairua sustatzeko antizaleagoa zen zehatzagoa zelako besterik gabe, eta aurreko guztiagatik uste dugu gobernu taldeak zerbait gaizki egiten duela, eta ez da soilik aparka lekurik ez egotea lehen aurkeztutako mozioan esan dudan bezala. Gustatuko litzaidake azpimarratzea Rodríguez jaunak esandakoaren inguruan ez duela bidaiatu aspaldi, eta bai, hori erakusten du, bitxia bada ere, getxotik ateratzen garenean, eta muga pasatzen dugunean, ordu betera gutxi gora bera, auzorik biziena jarduera gehien duten auzoak bitxia bada ere aparkalekuz beteta daude. Eta osoko bilguna honetan zerbait esan da, 15 minutura dagoen hiriaren inguruan. Pentsatu behar dugu hori bada gure eredua, 15 minuturako hiria ere badago aparkalekuz beteta. Baina agian oso garestiak dira. Bertan etxe bizitzak agian oso garestiak dira, eta bai, 15 minuturako hiri horretan gerta daiteke txabola asko edukitzea inguruan. Eta joan zaitezte horrelako eredua duten hirietara. Hor, ikusiko duzu zer gertatzen ari den. Momenturen batean pentsatu beharko dugu zer nolako udalerria nahi dugun, zerbitzuak eman beharko ditugu. Pertsona batzuek ez dute aukerarik kontsumitzeko modu berriak baliatzeko, baina gainera hiriak ezin ditu behartu pertsonak bere erara bizitzera. Horregatik guztiagatik asterituko gara, eta bai, keskatutak gaude mozioan azaldutako gauza berarekin, baina uste dugu aurretiaz astertu behar dela zein den arazoa zehazki. Mila esker. Eskerrik asko. González Jauna. Sí. El modelo de desarrollo de ciudad. Hiri garapenerako eredua azken mendekoa behintzat presazko erabakita neurriak markatu izan dute berri izanak ere hala izan direlako. 20.000 biztanletik orako hirietan auzoak agertu dira, eta 20. mende amaierako ereduari jarraituz, planifikatuta etzeuden hazkunde hoiek konpentsaten saiatu zen, baina zaharkituta geratu den eredua da. Arlo guztietan, mozioan kontraesan bat dago. Esaten da, auzo baten idiosinkrasia errespetatu eta bakantasuna ere errespetatu behar dela. Baina gero eredu berdina behar dutela guztiek. EAJ-rentzat espazio fisikoa izan behar da auzoa, bertan esteko, divertitzeko eta barretarako. Eta ez garraio publikoan zeharkatzeko hiri bat, edo automobil pribatuan, kasurik txarrenean hori dela eta guk 15 minutuko hiriaren alde egiten dugu. Horrela, eguneroko bizitza gauzatuko dugu da lan egin ere bai. Elorza jaunak aipatu ditu hiri batzuk, ezta? Txabolismo dutenak. Hoiek beste erabateko desberdintasun arazoa izango dute. Horrek ez du sekurzirik gure ereduarekin. Baterako ikuspegia dugu gure hirirako. Eta hirietako arazoak konpontzeko erabaki eta irtenbide globala behar ditugu. Kirol zein kultur ekipamenduak, gizarte arlokoak, hezkuntzakoak, osasun arlokoak, eta bar, ez dira auzo batenak edo beste batenak, getxostar guztiena dira. Guztien artean erabaki beharra dago. Guztiek erabiltzen dituztelako da guztiek ordaindu. Horrek esan nahi du baita ere, auzoietan guztietan, espazioak egon behar direla, baina auzo bakoitzaren baldintzak eta ezaugarriak kontutan hartuta, betire hurbiltasun baldintza betez. Adibide gisa,
nik kirolarloa ezagutzen dut beren, eta klaro, auzo guztietan ezin da egon fadura bat, gobela bat edo andramari bat, baina auzo guztietan egon daitezke kanastkak, zaboak eta bar. EAJaren proposamena hiri eredu bat du oinarri, jasangarritasunan oinarritutakoa, eta hortako hainbat tresna ditugu, herritarrek parte hartzeko tresnak barne. Aurrekontua dira horren erakusgarri, besteak beste ekimen batzuekin baitan, eta horiei guztiei esker, hiri helburuak azter daitezke, Getxostarren oraingo eta geroko behar izanei erantzuteko modu jasangarrian. Beraz, mozioaren kontra bozkatuko du. Eskerrik asko. Bueno, el Partido Popular, no sé, yo le he oído cosas a favor, en contra, y A, B... Bueno, alderdi popularrak alde kontra dena esposizio tarte berean denetarik esan du. Baina, mundua bazegoen hor alderdi popularra etorri aurretik, eta alderdi popularrak egin du bere auzo proposamena, eta gainerakok ere egin dugu. Bestalde, alderdi sozialistako bozeramaileak esandakoa ikusita badakigu bai, ez duela ezer ulertu mozioaren inguruan. Getxo txukun bezalako gauzaia da badaudela esan du, bide batez. EAJko bozeramaileak esan duenez guztion artean erabaki behar dela guztie finantzatzen dutelako getxo txukuneri buelta bat eman behar. Ez delako guztien artean erabaki kasu horretan, beraz jargaitezen ados eta kontrasan abilatu da hori kendu. Esan du, hau kontu irekia dela, jakin behar dela zergatik, nola, zertarako, bai, izenburuan dator, auzoak bizi berritzeko. Zertarako, bizia izateko, hori ere mozioak, zergatik hiltzen ari direlako, nortzuk bertan bizi direnak, erraza da ulertzeko. Baina tira, batzuetan, asmo guztiz irakurri behar da. Eta apoa omen da hiri eredua. Horren inguruan ere, EAJko bozeramaileak hitz egin digu. Eta kanasten adibidea jarri esateatrako. Bai, hori egia da bai. Ezin dugu fadura bat jarri toki guztietan, ez musike barri, ez da ere, agerikoa da. Eta auzo batzuetan kirol instalazio txikiak eta kanasta daude, auzoak bizi berritzeko. Baina, kulturarekin ez da gauza bera gertatzen. Noiz joan zarete azkenekoz kontzertu batera edo antzeslan batera Zubiletan edo Santanan? Galdetzarren baino ez, Beraz, ez da egia, guk zera eskatzen dugu. Giri eredu koherente bat. Eta EAJko bozeramaileak esan du baita ere, erantzun berdina eman behar dela eta ematen dugula arazoak desberdina direnean. Ez dugu esaten erantzun berbera behar dela, alaz esan duzu. Hasieran, urbanismoaren edo hirigintzaren historia aipatu duzu eta gero esan duzu auzo bakoitzak bere arazoa duela eta gero ezin dela modu beretsuan erantzun. Guk esaten duguna da auzo bakoitzak aztertzea bere arazoak eta gero guk irten bidea bilatzea. Eta hemen ez gara Iturribarrilako auzoak eraikitzaz edo ez gara horretaz ari, ez da apoaren kontua, zer egingo dugu jada daukagunarekin. Izan ere, eremu berdeak suntzitzea auzo berriak egiteko eta bien bitartean barruko auzoak hiltzen ustea horrek ez du zentzurik. Lehenik eta behin pentsatu beharko dugu jadarekita dagoenarekin zer egingo dugun. Eta zera diogu, Iturribarri etorkizunera bidaiatzea bezalakoa da. Bertara bagoaz, ez zaigu gustatzen. Jende askori behar bada bai. Doazela bizitzera, baina batzuri ez zaigu gustatzen. Eta auzoak horrelakoa dira orain, hori bihurtzen ari dira. Lonjak etxe bizitzetan, saltokiak itxi, ez dago udal zerbitzurik lekoietan, ez dago dezentralizatzeko udalplanik, hori ere egin daiteke, badaude eredu batzuk. Auzo handiagoetan egin dira, Gasteizen esate baterako egin da. Zerbitzu batzuk kontzentratzen dira eta disiplina anitzeko zentroak eratzen dituzte auzoan, edo tarte batzuetan etorla jente ez da leku aldatu behar. Hainba gauza egin daitezke, baina zera diogu, auzo bakoitzeko egoera aztertu beharko da, igual auzoren batek esango dugu gu itzel gaude, eta ez da zer egin beharko, ondo. Baina ziurrenik beste auzo batzuek izango dituzte arazoak. Eta honekin bukatuko dut, hau ez da konponduko apoarekin. Baliteke eragina izate aspektu batzuetan, baina ez guztietan. Gero beste gauza bada, zelako atzerapena izango duen. Amiga Anderea. Bai, eskerrik asko. Bueno, ya adelantaba en mi anterior
Bueno, aurreko hitzartean esan dut, parte hartze prozesuak aipatuko direla, hori jakin dugu, agerikoa zen, baina prozesu horiek mugatuta izatea, gobernu taldetik esan bezala, eta martxan izatea ez da batera ezina mozioa proposatu duen taldearen sedearekin. Egon daitezke hausnarketa iraunkorrerako tarteak edo espazioak auzoekin beharrezkoa da. Eta politika batzuetan akatsak egon daitezke eta edozein auzoren kontrako proiektuak albidetu. Alderdi Popularretik lonja hutzen adibidea ere manda, eta getxo ekinez aipatu da, oraindik gainera jakin beharko dugu nola garatuko den proiektu hori, oraindik ere asko geratzen baita arazo hori konpontzeko. Gure ustez, auzoak bizi berritzeko lan egin behar da. Auzo izaera duen getxo izan behar da. Ekipamentu publikoekin, zerbitzuekin, eta nik uste dut oposizioko talde desberdinak horren bilari garela. Horrek mesede egiten dio merkataritzari eta gainera, gobernu taldetik etengabe garatzen ari diren hiri ereduari mesede egiten dio. 15 minutuko hiri eredu horri. Beraz, ez dugu lertzen orain batera ezina dela esatea. Guri ondo iruditzen zaigu, beharrezko iruditzen zaigu, eta benetan martxan jartzea espero dugu, ez doalako egiten ari denen ezer kontra. Uste dugu aurrera pausa litzatekela, oso positiboa. Ez. Bozketara pasatuko gara, beraz, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV, eta abstentzioak Partido Popularra. Eta honekin 41. puntura pasatuko ginateke Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa Sahara herriarekiko elkartasuna adieraztea. Bai, ez? Bai. Ai, salto egin dut, barkatu, 40. puntura. Podemos udaltaldeak bai, baina getxoko transexualen enpleagarritasuna. Bai. Uribe de la Espriella, Andrea. Eskerrik asko. Bueno, moción por la empleabilidad de las personas transexuales en Getxo. Trans ikusgarritasunaren eguna dela eta transexualek lana eskuratzeko unean dituzten oztopoak ikusarazi nahi ditugu. Bai eta beren nortasuna aitortzeak, besteak beste, duintasun eta berdintasun baldintzak bermatzen dituen lan merkatuan sartzea sustatzea dakarrela aldarrikatzea ere. Are gehiago, orain, Euskadi gai horri lotutako aurrera pausoak egiten ari denean, adostasun politiko eta sozial handiarekin, Euskal Translegea delakoaren lege reforma dela eta. Argi dago transexualek zailtasun handiak dituztela laneratzeko prozesuan. Europar Batasuneko oinarrizko eskubideen agentziak egindako azterlan batek, agerian utzi zuen Espainiako estatuko trans emakumen 67%, diskriminazioa jasan duela lana bilatzean. Txosten horretan alaber, honako datu hauek jaso ziren. Lanean dauden kolektibo horretako 74% diskriminazioa jasan du lan esparruan, eta 47% emakumeen kasuan. 48% berriz eskutatu egiten da eta ez du bere nortasunari buruz hitz egiten bere eguneroko bizitzan. Horrez gain, transfobiak eragindako presioaren ondorioz eta zoritzarrez gure udalerrian areagotzen ari diren LGTB kolektiboaren aurkako gorroto delituak direla eta aurkitzea izugarri kostatu zitzaien lana ustera behartuta egon dira batzuetan. Beren osasun mentala nahiz osotasun fisiko arriskuan jarriz. Bestalde, 2019tik Euskadin transpertsonek beren nortasuna erakusteko erraztasun handiagoa duten arren, kontraesana sortzen da oraindik itxura fisikoaren eta nandatuen artean. Eta horrek zailtasunak eragiten ditu kontratatzerakoan. Oztopo guzti horien ondorioz transexualek sektore prekarioetan egin behar izaten dute lan. Hala nola banaketa zerbitzuan, telelanean eta etxeko lanean. Kasurik txarrenean, legezkoak ez diren jarduerak, prostituzioa esate baterako, egitera derrigortuta ikusten dute euren burua. Eta horre gainera pobreziaren eta inderkeria matxistaren eraginpean jartzen ditu. Gehitu eta
LGTB Federazio Estatalaren elkarteek egindako aldarrikapenek argi adierazi dute ezin daitezkela onartzen jarraitu Euskadi naiz Espainiako estatuan transpertsonei dagokienez dauden langabezia eta prekaritate datuak. Horrenbestez uste dugu nahitaezkoa dela transexualek lan merkatuan duten egoera hobetzeko zenbait neurri proposatzea. Beren zaurgarritasun egoera aitortzeko ez ezik, inklusioa bultzatzeko, gizarte kontzientziazioa ere sortzeko eta transkolektiboa laneratzea sustatzeko. Horregatik guztiagatik elkarrekin Getxo taldeko kideok honako erabaki proposamen hauek aurkezten dizkiogu Getxoko udalbatzari. Bat, Getxoko udalbatza transexualak oro har eta ondorio guztietarako zaurgarritasun bereziko eta gizarte bazterketako egoeran dauden eta laneratzeko behar izan bereziak dituzten pertsonatzat joko ditu. Bi, Getxoko udalak Getxolan zerbitzutik eta gizarte kohesioko arloaren laguntzarekin transexualen enplegagarritasun egoerari buruzko diagnostikoa egingo du. Horretarako, trans nahi LGTBI kolektibo eta elkarten laguntza aditua jasoko dugu. Bai eta erakunde sindikalena eta udal honetako arlo eskudun guztiena ere. Estrategiak eta konponbideak bilatzeko. Honako helburu hauek lortzeko sedearekin. Trans ikuspuntua txertatzea gure udalerriko enplegu planetan, prestakuntza zein enplegu programetan eta antzekoetan. Plan horietan eskatuko diren lanen diseinua egitea, zeinak 100% gutxieneko kupo izango baitu trans pertsonentzat. Aintzat hartuta beren behar izan bereziak eta araututako prestakuntza jasotzeko dituzten zailtasunak. Transexualen kolektiboa sartzea enplegua sustatzeko udalaren laguntza eta diru laguntza deialdietan. Laneratzeko zailtasunak dituzten kolektiboi buruzko apartatuan, arreta berezia emanaz trans emakumei. Udalak lizitatzen dituen kontratu publikoen administrazio baldintza berezi enpleguetan, jasotzea transpertsona kontratatzen dituzten enpresei laguntzeko neurriak. Sentsibilizazio kanpainen bitartez gure udalerriko enpresa sareak transpertsona kontratatzea sustatzea. Pertsona horiek laneratu aurretik egingo dira kanpainak, beren lantokiak errespetu eta aldeuntza bultzatzen dituzten espazio seguruak direla bermatzeko. Eta azkenik udal enplegu publikoaren eskaintzen 1% gordetzea kolektibo horretako pertsonentzat. Transakzionala badugun. Paso a leer la propuesta de enmienda a la totalidad del Grupo Municipal Socialista y del Partido Nacionalista Vasco. EAJak eta PES Euskadiko Eskerrak elkarrekin Podemosen mozioari aurkezten dioten zeharkako mozioa. Las personas LGTBIQ+, y en particular las personas trans, sufren situaciones de discriminación. Interpretazio kabinatik barkamena eskatzen dizuegu, pasatu ez diguten testu bat irakurtzen ari direnez, itzulpena bermatu ezin dugulako, barkatu eragozpena. Social. Esto hace necesario tomar medidas desde el conjunto de las administraciones públicas en el marco de sus competencias. 2. El Pleno del Ayuntamiento de Getxo reafirma su compromiso en la lucha contra la discriminación de las personas en función de sus características sexuales, identidad y expresión sexual o de género, orientación afectivo-sexual y diversidad familiar. Para ello, promoverá acciones de sensibilización y campañas de concienciación con especial atención en el ámbito laboral. Además, incorporará cláusulas sociales en los pliegos de licitación que contribuyan a que las empresas aspirantes desarrollen de forma interna medidas que promuevan el respeto a la diversidad y la no discriminación de las personas LGTBIQ+, así como la participación de estas en mejora en programas que fomenten la inserción de las personas LGTBI y particularmente de las personas trans. Como es el Día de la Visibilidad Trans y lo que nosotros queríamos con esta Gaur trans ikusgaitasunaren eguna denez eta guk mozio honen bitartez aurrera pauso bat eman nahi genuenez, ez dela koinarte kontutan hartu, bai, zuzenketa onartuko dugu gure mozioa murrizten duen arren. Izan ere interesatzen zaiguna da trans kolektiboen pertsona kalte bera den kolektibo gisa tratatzen hastea eta enplegu publikorako proposamenetan sartzen hastea. Hori agertzen da mozioan eta gainerako gauzak eztabaidatuko ditu beste momentu batean, baina orain onartzen dugu emendakina. Ederto, defentsara pasako zara.
Bueno, eskerrik asko. Primero que todo, Lehenik eta behin eskerrik asko emendakin aurkezteagatik, asmo honez eginda eta baloratzen dugu. Guk uste dugu gure helburu aurrera pausoa dela zentzu honetan, eta azken finean eredugarri izango gara Euskadiko hainbat udalerrirako biziraun eta antzeko behizean gehitu dorlako elkarteak nahi zen barne lan egiten ari dira transegoeran dauden pertsonen eskubideen alde, eta honek lagunduko digu zentzu horretan aurrera egiten. Ez dadila mozio urtsean, egun utxean geratu. Honek ekar ditzala gobernuaren parteko neurriak. Eta orain mozioa azaltzeko argi geratu da, zioen azalpenarekin, baina urteetan zehar lan merkatua itxita egon da transpertsonentzat. Langabezia eta saltuak ditu kolektibo horrek. 85% ingurukoa. Egoeraren ondorioz, pertsona horietako askok gizarte bazterkeria egoera larrietan ere bukatu dute. Orain, LGTB aktivismoan di esker, hainbat lurralde eta foru autonomia erkidegotan arazori aurre egiteko legeak onetsi diren arren, oraindik genero entitate ez normatiboen estigma hori gizartean biziri dago. Gizarte bazterkeria, autoestima arazoak, lan bazterkeria, horrelakoak gertatzen dira batez ere transidentitate prozesuan dauden pertsonentzat. Zailtasunak dituzte osasun bizitetarako baimenak lortzeko orduan, edo erreasignazio kirurgiko garaian. Ez dutelako hitzarmen kolektiborik. Gainera, zenbait autonomia erkidegok ez dute tratamentu horiek haien gain hartu nahi. Beraz, leku aldaketak egin behar dituzte etengabe eta baimen gehiago eskatu. Pertsona hauentzat gainera asko zailagoa da lan promozioa eta arazoa dituzte postu handiak lortzeko. Zailtasunak baita ere, espazio komunak, aldagelak eta bar erabiltzeko, normalean enpresek ez dutelako kontuan hartzen haien intimitatea ez dela bermatzen. Zaurgarritasun egoeran sentitzen dira, aurre iritzi asko daude, baita ere, lan kontratuak egiterako orduan, eta gainera, lan zentroetan, erroldetan, sexuaren arabera zelkatuta daude langile batzuk, eta horregaitik uste dugu berdintasuna eta duintasuna bermatzeko, enplegu arloan kasu honetan, LGTBI elkartek diputatuen kongresuan eskatutakoa bermatu behar dugula. Haien lan egoera monitorizatzea esate baterako, eta enplegu planetan kontutan hartzea. Zerga aldaketak egitea eta enpresei laguntzak ematea behar izan hori kontutan hartzen dutenean. Era berean ezinbestekoa da LGTB lege bat alik azkarren onestea. Horrela bukatuko baita laneko diskriminazioa. Arartekoak, honen inguruan egindako txostenean, zera gomendatzen du. Laneratzen laguntzea pertsona hauei, bermatzeko haiek laneratzeko duten eskubidea. Eta eskatzen du sakontzeko tresna egokien bilaketan. Sentsibilizatzea, informatzea, enpresei zein sindikatuei, eta gainera pertsona hauek transexualak izateagatik o transgeno izateagatik diskriminazioa sufrituten pertsona kontutan hartuta, neurri espezifikoak hartzeko ere eskatzen da. Pertsona hauek zailtasuna dituzte laneratzeko eta hori kontutan hartzeko eskatzen dugu. Gainera, mozio honekin uste dugu lehenengo aldiz kontutan hartuko dela trans ikuspegia tokiko enplegu planetan. Klausula sozialetan bere bizikoa da horrela enplegu publikoaren arloan aniztasuna egongo da eta balio hori gailenduko da. Ez dugu inoiz horrela kanporan utziko edo desberdintasun sentitzen utziko kalteberatasun egoeran dagoen inoiz. Eskerrik asko. Bai, alkate Andrea. La verdad es que estamos agradecidas por acercar este debate por parte. Egia esan, eskerrak eman behar dizkiogu Elkarrekin Podemosi gaur bezalako egun batean, ekartzeagatik mozio hau. Asko dagoelako egiteko, inklusiorako, transoien inklusiorako izan ere askotan gizartetik baztertzen dira, eta gainera kolektiborek sufritu egiten du eta izugarri. Lanetik kanpo geratzen direlako, ala kondenatuta daude prekaritate ekonomikora eta osasunaren aurkako erabakiak
onartu behar izatera. Orain gutxi azterlan bat egin da, UGT sindikatuaren baitan, hacia centros de trabajo inclusivos deitzen da azterlana, eta haien arabera, transpertsonen langabezia tasa biztanleria osoaren langabezia tasaren bikoitza da. Hainbat pertsonak diote indarkeria sexualen bat jaso izan dutela, 14%ak insinuazio sexualak lan inguruan, 7,7%ak sexu jasarpenak, 50%ak lan inguruan antza. Horrelako jasarpenak 3 aldiz baino gehiago jasan dituzte, 71%ak ez du uste lankidek defendatu dutenik, inkestan parte hartuten 80%ak diskriminazioa, ahozkoa zen fizikoa, eta 40%ak indarkeria fizikoa, gaina 40%ak zuzeneko diskriminazioa jasan du laneko elkarrizkitetan, aspektu fizikoagatik edo genero adierazpenagatik. Lan arloko diskriminazioa, indarkeria, esklusioa, hori guztia sufritzen du LGTB kolektibosoak, baina batez ere transpertsonek eta horregatik esku hartu behar dugu. Uste dugu herri administrazioetatik egingo diren proposamenek lagunduko dutela trans pertsonen enplegagarritasuna hobetzen, eta horar kolektibo osoaren enplegagarritasuna hobetzen, diskriminazio handia dutelako, baina horretarako uste dugu elkartekin batera lan egin behar dela, haiek ordezkatzen dituzten elkartekin. Eta proposatu diren neurri hauek elkarten babesa dute, hala adierazi baitute foro desberdinetan. Beraz, eskerrik asko, mozioan kontutan hartzagatik eta aurrera atera dadila. Eskerrik asko. Bai, Jarrobi Anderea. Bai, eskerrik asko, egunon berriz, eguerdion berriz ere. Egia zan, emendakin osoarekin mozio osoa, ia osoa bertan bera geratzen da. Beraz, gure aldetik egia esan aurrera pausak edo ekarpen handia egin beharrean atzera pausoak ematen dira udalak, udal gobernuak egindako emendakin osoarekin. Ari naiz irakurtzen eta geratzen da, ezerezean geratzen da. Ez dago zehaztasunik, hemen proposatzen diren aspektuetan, eta azken finean 2019an berandu etorri zen legeak esaten duen hori da hemen esaten dena, ez besterik. Hala ere, honetara mugatuko gara, naiz eta gure harridura ere azaldu nahi genuen honen inguruan. Jaiotzen direnetik transpertsonek oztopo ugariri aurre egin behar diote, hemen esan den bezala. Pertsona bere genitaletatik harago ikusten ez dakien gizartean bizi gara, sexu genitalek sozialki egokitu zaizun generoaren eraikuntza zehazten dute, eta tamalez, bide luzea dugu oraindik ere gure pentsamendutatik hasita deseraikuntza hori egiteko. Euskal Autonomia Erkidegoan 2019an aipatu dut berandu heldu zen translegea onartu zen legebiltzarrean. Lege horretan pertsona transen enplegagarritasunaren inguruan zenbait artikulu azaltzen da. Modu batera ona ekarri izan direnak oso modu orokorrean. Bertan kupoak zehazten dira, izan ere gogoratu behar dugu pertsona hauen langabezi tasa 80%koa dela, batez ere emakume transengan, argi dago beraz kolektibo hau erabat baztertuta dagoela lan munduan, ez bakarrik lanpostua galdu egiten dutelako, gehienetan enplegua lortzeko aukera txikiena ere ez dutelako izaten. Beraz, ados geunden lehen mozioan proposatzen ziren neurriekin, oraingoan azaltzen diren neurriak oso orokorrak iruditzen zaizkigu, eta zoritxarrez uste dugu berriz ere hitzetan galduko garela, zer konkretura joan barik. Bukatzeko eta bai aprobetxatuko nuke ekarri duzue emendakin osoa, baina nik uste dut eta guk uste dugu erabat hitzetan geratzen direla, baina orain dela ez asko, Algortako inauterietan hain zuzen ere eraso homofobo bat gertatu zen.
Eta, horre ere etzen egon udalaren aldetik inolako adierazpen famaturik, ez da, esan nahi dut. Uste dut, horrelako gai potoloak etortzen direnean, oso erraza dela hitzetan bakarrik geratzea, eta uste dut mozio hau hori bihurtu dela zoritzarrez. Bai, ez dago besterik, hau da, esaten dira orokorkeriak, erabat orokorkeriak, ez dago zehaztasunik. Bai, lortu duzue ekartzea transpertsonen enplagarritasunaren gaia ona, eta honen inguruan ari gara hitz egiten, eta badirudi danok honen aldeko jarrera irmoa daukagula, baina konkrezioetan ez daukagu ezer. Eta uste dut horrelako gaiekin aritzen garenean, hori dela gertatzen dena, lehen ere aipatu dudan bezala. Hala ere, hausnarketa batekin bukatzea gustatuko litzaidake, Zurine Bastaneko oso ondo aztertzen du generoak gizartean oraindik ere daukan pisua, eta berak horrela dio. Irudika dezagun horrela, soka baten mutur batean gizonak daude, eta bestean emakumeak. Ulertuko bagenu kontinun bat dagoela, eta ez dugula zertan bazter bat edo bestea izango bagina gai konplexuagoa dela ikusteko, ez da izara, beraz akildun gorputza, beraz gizona, eta gizona zarenez maskulinitatean ezi beharrekoa. Hori ez da horrela. Ukitzen ez diren bi linea paralelo bezala ulertzen dugu gizona edo emakumea izatea. Ba ez, inondik inora. Batzuk erdian egongo ginateke, edo bazterrean, edo inguruan, eta zigizaga ere egin dezakegu gainera. Besterik gabe, hau ere da hausnarketa bat, baina uste dut hausnarketa honek behar dituela neurri zehatzak, eta ez orokorkerietan galtzea. Hala ere, baiezkoa buskatuko dugu. Eskerrik asko. Erortza jauna. Gracias. Eskerrik asko alkate Anderea. Lehenik eta behin? Esan behar dugu emendakin bat aurkeztu dela eta horri esker berraztertu dugula gure boska, kasu honetan abstenituko gara azkenean. Ez gara abstenituko ados ez gaudelako aurkeztutako testuarekin. Baizik eta esan bezala aurreko batzuetan, zehazki joan den hilabetean kolektibo zaurgarriak aipatzen ditugunean, ekartzea kolektibo bat behin eta gero bestea ematen du batzuk kanpo uzten ditugula, eta nik ez dakit zer ekarriko duzuen urrengo hilabetean beste bat eta gero bestea, badaude kolektibo asko, arazoak dituztenak, zaurgarriak direnak, kalteberak direnak, arriskua dutenak bazterkeriarako, eta mozio bat ekartzea kolektibo bat besteko nik uste dut ez dela egokia, uste dut hurbildu behar zarela mikrora, ez da entzuten? Barkatu, bai, barkatu. Eskerrik asko. Orain bai, orain entzuten da, primeran. Esan bezala, hilero mozio bat ekartzen duzue kaltebera den edo bazterkeria arriskuan dagoen kolektibo bat defendatzeko, eta bai, zilegi da, eta onargarria da, baina ez dakigu zer ekarriko duzuen urrengo hilabetean. Guk uste dugu defendatu behar direla talde eta kolektibo guztiak, eta hildo horretatik gustatuko litzaidake zerbait gehitzea. Joan den hilabetean Uribe Andereak esan zidan ez erabiltzeko kolektibo hitza. Hala, RAEren arabera horrek esan nahi du banakoen talde bati egiten diola erreferentzia. Horrek ez du mespresurik ekartzen, ez da kalte edo irainik ekartzen ere nire lasaitasunerako zue kolektibo hitza erabiltzen duzue, arrakala digitalaren gaian eta nabarmendu nahi dut, berriz ere arreta ez deitzeko, ez dudalako inoiz erabiltzen zentzu horrekin. Hori esan da nire argudioa joan den hilabetekoaren berbera da. Bai, badakigu transexuale kolektibo kaltebera sortzen dutela. Zailtasun asko dituztela eta bazterkeria arriskuan daudela, baina ezin ditugu beste batzuk ahaztu. Eta badakigu kolektibo horiek ugariak eta desberdinak direla. Noizbenka, edo momenturen batean mozio bat ikusten badugu kolektibo guztiak barne hartzen dituena, noski, posposik alde bozkatuko dugu, baina kasu honetan azaldutakoagatik abstenituko gara beste kolektibo guztiak barne hartzen ez direlako eta ez errespeturik edo babesik behar ez dutelako transexualek. Eskerrik asko. Uriarte jauna.
Alkate eskerrik asko. Bueno, gure botoare baiezkoa izango da noski. Ez naz, lusatuko nire interbentzioan, ze gauza asko esan da dauz. Asuntoa da, printzipio oso oinarrizko printzipioa ere mantentzen dugu, eta beti izan da horrela, eta beti izango dela, inor ez da atzean lotu behar, eta kasu honetan ere, naiz eta aurrera pausu txikitsu batzuk eman, aurrera pausuak dira, eta hori da gure konpromisua, joateko aurrera pausuak ematez. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Uriola Espriella Andrea. Bueno, por empezar y por... Astearren eta arin jorratzearren, Elorza jauna, nik kolektibo ez esateko esan nizun, aipatu zenituelako emakumeak kolektibo gisa, eta esan nizun ez garela kolektibo bat, baizik eta biztanleriaren erdia. Nik uste dut kasu horretan gaizki dagoela erabilita, horren inguruan hitz egin genuen, baina kolektiboak direnean eta ezaugarriak partekatzen dituztenean, eta kalteberak izan daitezkeenean, adibidez horiek dira LGTBI taldeko pertsonak, edo arrazializatutako pertsonak, kasu horietan kolektibo hitza erabiltzen da, baina emakumeen kasuan edo gizonek askoen kasuan ezin da hori esan. Besterik gabe argitzea harren. Hala eta guztiz ere, guk uste dugu joan den hilabetean mozio bat ekarri genuela sustatzeko enplegagarritasuna emakumeen artean, enpresaburuen artean, kasu honetan, emakumezko enpresaburuen artean, eta ez ginen ari zaurgarritasunez baizik eta ostakulu ez edo oztopo ez, baituztelako gizonezkoek baino oztopo gehiago, eta kasu honetan badira kalteberak. Guk neurriak proposatzen ditugunean kontuan hartzen dugu kolektibo batzuek babes gehiago behar dutela, edo okerragoa den egoera batean daudela. Kasu honetan horiek izan daitezke transpertsonak eta Alderdi Popularrentzat izan daitezke bikotxe baino gehiago dituzten pertsonak kolektibo desberdinak dira, baina guk erabakitzen dugu nor hartatzen dugun, eta erantzutearren EH Bilduri guk ulertzen dugu emendakinarekin, eta argi dugu, murriztu egin dela guk mozioan esandakoa, baina hala ere uste dugu eta hori esan dugu, kasu askotan legeak gauza asko eskatzen dituela eta gero udaletan ez dela ezer egiten horren inguruan. Guk uste dugu gaur konpromisoa lortzen dugula, espero dugu politikoa izatea eta zainduko dugu hori hala dela, lan egiten hasteko zentzu horretan. Eta horrek ez du esan nahi enplegagarritasunaren diagnostikoa egingo ez dugunik, eskatuko ez dugunik hori. Kuota 100%koa izateko eskatuko dugu etengabe, eta Kanariasen La Lagunan adibidez neurri hori esarri da, Tenerifen, eta guk uste dugu egia dela bai. Legeak dagoeneko aipatzen duela beharrezkoa dela kalteberatasun handiko kolektibotzat hartzea LGTBIko pertsonak, eta udaletan ez da beren beregi kontuan hartzen beste gauza batzuekin egiten den bezala, beste kolektibo batzuekin egiten den bezala. Beraz, erantzutearen trans ikusgarritasunaren eguna den honetan, uste dut aurrera pauso bat dela, garrantzitsua da, lortu dugu abstenitzea Alderdi Popularra lehen aurka bozkatuko zuten eta orain abstenituko dira, eta nik uste dut horrekin geratu behar garela. Akordioa lortu dugu osoko bilkura honetan, eta espero dugu akordioa politikoa izatea eta gauzatzea, eta benetan adi egongo gara eta zain egongo gara, neurriak ezartzearen zain hala izan dadin, eta bete dadin. Mila esker. Mila esker, alkate Andrea. Bueno, esta propuesta de enmienda que Emendakin hau aurkeztu dugu gobernu taldetik, eta zalantzarik gabe proposamenaren helburua ez da edulkoratzea proposamena edo gutxiago egitea. Ez, gobernu taldeko alderdio konpromisoa dugu kolektiboarekin, eta gure helburua da adostasunean oinarritutako proposamena onartzea. Eta hobeto azalduko dut EH Bilduri erantzuteko, ez gaude ados lehenengo puntuarekin, eta ez gaude ados ez gu, ez aktivistak. Nabardurak dira, baina egia da transpertsonak ez direla kalteberak, beraz. Bazterkeria gertatzen da horien inguruan, gizartean eta enpleguan, eta horiek bihurtzen ditu kaltebera pertsona horiek. Horregatik, neurri batzuk proposatzen dira bigarren puntuan, eta horiek eskatzen dute identifikatzeko pertsona trans horiek, eta guk jakin badakigu eta ondo gainera hori ez dutela haiek nahi, batzuek hori helarazi digutelako.
Hala, diagnostikoari erreparatuz diagnostiko bat egin nahi da, Getxon, eta bai, interesgarria izan liteke, baina guk uste dugu datuak hor daudela eta ez direla oso desberdinak izango Bilborekin, Leioarekin, Santurtzirekin, edo Bizkaiko lurralde historikoko datuekin alderatuta, eta bai, azterlan horiek hor daude, eta etengabe esaten da inbertitu behar dela horretan, eta guk zer nahi dugu, funts horiek erabili nahi ditugu beste neurri batzuetara, adibidez, sentsibilizazioara, eta EH Bilduri erantzuteko nik uste dut zehatza dela mozio hau. Nik uste dut benetan dela zehatza proposamena, eta eskertzen dut Elkarrekin Podemosek horrela ikustea, zehazten da gure konpromisoa udal bezala, udalbatzak bezala, aitortzeko kolektibo hori, diseinatzeko sentsibilizazio kanpainak, gizarte klausulak txertatzeko, lizitazio prozesuetan, eta hori ez da gutxi, nire ustez. Ondo legoke udal guztiek zentzu berean lan egitea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ijarrubi Anderea. Bai, bueno, ez neukan pentsatuta hitz egitea. Bueno, espero dezagun baiet, ni erratuta egotea benetan, postuko nintzateke. Erratuta egotea eta benetan gaur ona ekartzen diren, emendakin osoarekin ekarritako puntu hori guztiak benetan egikaritzea, gauzatzea eta zehaztasunera eramatea. Ojalá, bai, horrela izan dadila. Beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Kontrakoak ez daude eta abstentzioa Partido Popularra. Eta orain bai 51. puntura pasatzen gara, Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa Sahara herriarekiko elkartasuna adieraztea. Eskerrik asko. Mendebaldeko Sahara Espainiako kolonia izan zen 1885-etik 1975 bitartean eta herrialdeko 53. probintzia ere izan zen 1958-tik aurrera. Marokok okupatu zuen 75ean eta fronte polisarioak erresistentzia erakutsi arren, Nazio Batuen arabera deskolonizatzeke dagoen lurralde baten administrazio potentzia izaera izaten jarraitu du Espainiak. Ordutik gerran egon ziren 81 arte. Urte horretan alderdi biek zuetena sinatu zuten autodeterminazio erreferenduma egiteko asmoarekin. Hala baina, 30 urte igaro ondoren, oraindik ez da erreferendum hori egin. 2005-tik gainera Maroko jarrera aldatu zuen. Autonomia eskaini zion Saharari, autodeterminazio erreferendumaren aldeko Nazio Batuen ebazpen ugaritan jaso den nazioarteko legeriaren aurka eginez. Are gehiago, Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak 2015ko abenduaren 10ko erabakiaren bidez honako hau adierazi zuen. Ez dago jasota Marokok aitortutako nazioarteko mugen barruan, Marokoko erreinuak ez du ez Nazio Batuen, ez nazioarteko beste erakunde baten aginduri jaso Mendebaldeko Sahara administratzeko, eta Marokoko erreinuak Mendebaldeko Saharekiko duen subironatasuna deusesa dela eta ez duela aitortu ez Europar Batasunak, ezaren estatukideek, ez Nazio Batuek. Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak berretsi zuen berriz ere epai hori 2021ko irailaren 29an eta argi eta garbi adierazi zuen honako hau: Mendebaldeko Saharako lurraldeak Marokokoak bestelakoak dira eta beren jarduera ekonomikoen onura herri horrentzat izan behar da. Nazio Batuak ezarritako ildoen barruan elkarrizketa bultzatzen duen ikuspuntu zabala eta arduratsua eskatzen duen egoera da, eta Espainiako gobernuak neutraltasun argi erakutsi behar du. Izan ere, neutraltasun jarrera horren ondorioz alderdien arteko bitartekaritza lanetan aritze aldera Nazio Batuen Mendebaldeko Sahararen lagunen taldean sartu zen. Nazio Batuen Segurtasun Kontseiluan beto eskubidea duten 5 herrialdeetatik 4 Ameriketako Estatu Batuak, Errusia, Erresuma Batua, Frantzia eta Espainia. Gatazkari dagokionez ematen diren konponbideek Nazio Batuen erakundearen 2021ko urriaren 29ko 2002 ebazpenean jasotako bete behar dute. Inplikatutako alde guztientzat bidezkoa, iraunkorra eta onargarria den politika lortzeko konpromisoa berretziz. Espainiako gobernuko presidenteak Saharari autonomia ematea berresteko egin berri dituen adierazpenek eskutuan prentsari jakinarazi zizkiotenak eta ondoren kanpo arazoetako ministroak onartu zituenak aurrez adierazitako guztiaren aurka doaz, eta Marokok lurralde horrekiko izan nahi duen jarrera indartzen dute. Adierazpen horiek ez dira Espainiako gobernuaren adostasunaren erakusgarriet, ez da gatazka horretan Espainiarrek babesten duten neutraltasunarena ere. Hortaz,
Aipatutako adierazpenek Saharar herria Espainiar gizartea eta koalizio gobernua traizionatzen dituzte nazioarteko zuzenbidearen kontrakoak dira eta ezegonkortasuna eragiten dute gune horretan Marokoko erregeak egindako santaia nabarmenaren emaitza besterik ez dira izan adierazpenak. Marokoko gobernuak Espainiako gobernuari etengabe egiten dizkion itxuskeriei eta erasoi gehitzen zaizkien santaia. Kanarietako urak bereak direla adierazi izan du, lurraldearekiko duen agintaritza aitortuta ez egoteagatik bereak ez diren baliabide naturalen ustiak merkaturatzeari eta arrantzari dagokienez legez kanpoko erreklamazioak egitea behin eta berriz, eta bereziki migrazio arma gisa erabiltzea. Azaldutakoa oinarri hartuta eta jakinda Espainiako estatuak gatazka horri dagokion esartzen duen jarrera legegintza ganberetan egindako eztabaida baten ondoriozkoa izan behar dela, zeinetan talde politiko guztiek beren iritzia eta jarrera jakinarazi behar baitute Saharar herriak herri aske gisa bere etorkizuna erabakitzeko duen eskubidea errespetatzen duen konponbidea bilatzea aldera. Hauze proposatzen diogu Getxoko udalari bat. Getxoko udalbatzak bat egin dezala Nazio Batuen Segurtasun Kontseiluaren 2021ko urriko ebazpenarekin zeinaren bidez berresten baita alderdi guztientzako bidezkoa iraunkorra eta onargarria den konponbide politikoa lortzeko konpromisoa Mendebaldeko Saharako herriaren determinazio askea aurre ikusten duena. Getxoko udalbatzak bultzatuko du Espainiako gobernuan gatazka horri dagokionez neutraltasun osoko jarrera hartzea nazioarteko legeria errespetatuz eta gobernuko presidente den Pedro Sánchez jaunak egindako alde bateko adierazpenak gaitzetziz. 3. Getxoko udalbatzak bat egingo du Nazio Batuen ebazpenekin zein ekain bat hamarkadako Mendebaldeko Saharako gatazkarako konponbidea bilatzea baitute helburu. Saharar herriarentzako autodeterminazio erreferendumaren bitartez Getxoko udalbatzak udalerri honek Sahara herriarekiko duen elkartasuna adieraziko du hainbat hamarkada baitaramatza laguntza humanitarioa bidaltzen etango umeak hartuz. Getxoko udalbatzak legegintzako gorteei, kongresuari eta senatuari helaraztea erabaki hauek baita Nazio Batuen lehenengo, 2. eta 4. komisioei ere. Emendakin badago. Partido Sozialistan aldetik. Eta EH Bilduke bai. EH Bilduke bai? Bai, Partido Sozialista eta EH Bilduke bai. Proceda a la lectura. Sí. La cuestión del Sahara Occidental es un problema. Sahararen kontua 46 urte darama enkistatuta eta 74 ebazpen argitaratu dira helburu bakarrarekin konponbide politikoa aurkitzea gatazkari. Urteetan zehar ebazpen desberdinak argitaratu dira Nazio Batuetan eta proposamen desberdinak egin dituzte konpontzeko arazoa eta azkenengoan Segurtasun Kontseiluak Mendebaldeko Sahararen inguruko ebazpenean berretzi egin zen konpromisoa alderdiei laguntzeko konponbide politikoa lortzeko bidezkoa izango dena eta onargarria guztiontzat. Helburua da Mendebaldeko Saharar herriaren askatasuna onartzea. Beti ere Nazio Batuen gutuna errespetatuz. Gainera, Marokoko gobernuak egindako proposamena kontuan hartuta eta ondo hartuta Marokoren esfortzu guztiak prozesua konponbide batera eramateko eta kontuan hartuta idazkari nagusiari aurkeztutako proposamena 2007an denbora honetan zehar izendatu dira 97tik bidalitako pertsona bereziak 7 izan dira 97tik esan bezala eta 2021ko azarotik Stefane Mistura diplomatikoa izan da bidalitako pertsona berezia Mendebaldeko Sahararako. Hala, Saharauien egoerak behar du konponbide bat. Hala, ia 200.000 Saharaui bizi dira Tindufeko kanpalekuetan eta horietako asko 17 urtetik beherako gazteak dira eta milaka pertsona bizi izan dira azkenengo urteotan oso baldintza penagarrietan eta menpekotasun handiarekin nazioarteko laguntzarekiko. Konpromiso irmoa dago Espainiako gizartean Saharako herritarrekin eta errefusiatuekin. Konpromiso bera islatu da funtsezko proiektuetan
emandako laguntzarekin, horrekin islatzen da. Osasuna sustatzeko emanda laguntza eta Espainia tradizionalki alde biko laguntza emaile nagusia izan da. 2021an nazioarteko lankidetzarako agentziak finantziazio handia eman zion Saharari. 7,7 milioi euro gastatu ziren horretan eta aurreko urteetan 5 milioi euro inguru eman ziren eta horri gehitu behar zaio laguntza handia ematen dutela autonomia erkidegoek eta tokiko erakundeek oso aktiboak izan direlako lan horretan eta horik erakusten dute herritarren eta erakundeen konpromisoa Espainia osoan edatuta dagoena. Hala, arreta deitu behar da herritarren konpromisoa nabarmentzeko. Hala, Vacaciones en Paz programan aurre asko hartu dira eta gainera kultura jarduera asko egon dira anaidetzeko saharauiekin. Horregatik guztiagatik gure solidaritatea erakutsi nahi diogu bertako herriari eta lankidetzako jarduerak egingo ditugu. Konpromiso hartzen dugu horretarako, hori egingo dugu udaltzatzaileekin. 2. Gatazka alderdiei eskatzen diegu konponbide politiko onargarria bilatzeko 2 aldeentzat nazio batuen arauan eta nazioarteko legeria errespetatuz eta 3. Gobernuari eskatzen diogu babesa ematen jarraitzeko idazkari nagusiaren bidalitako pertsona Estefan de Mistura bereziari laguntza emateko horrela elkarrekiko konponbide onargarria lortuko da. Bueno, no aceptamos la enmienda. Ez dugu zeharkako emendakina onartzen. Aurkezten duzute. Ordezkatzeko zuzenketa transazionala Saharar herriarekiko elkartasun adieraztea Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioari. Akordio proposamenean puntua ordezkatzea. 2. puntua. Espainiako estatuak lotura historiko eta afektiboa duela Mendebaldeko Saharako gatazka politikan eta horregatik Espainiako gobernuari eskatzen dio nazio batuen erakundean, Europar Batasunean eta gainerako nazioarteko erakundeetan modu aktiboan lagundu eta jardun dezala gatazkaren konponbidearen alde nazioarteko zuzenbidean eta nazio batuen ebazpenen arabera beti ere. Ildo horretan gobernuari eskatzen dio babestu ditzala Estefan de Mistura nazio batueko ordezkari den arteko negoziazio prozesua politikoari berriro ekiteko egindako aleginak eskatzen dio. Aceptamos la enmienda. Onartzen dugu emendakina. Asko. Orduan defentsara pasatuko zara, ez da? Eskerrik asko. La enmienda. En Euskadi hay un total... Euskadin guztira Saharako 3.000 biztanle daude. Euskadin orain dela hamarkada asko adierazi da gizartea Mendebaldeko Sahararen biztanleriaren alde. Hala, solidariotasun ekitaldi asko daude Euskadin, garrantzitsuenetariko batzuk daude Euskadin, eta horrek erakusten du Euskal biztanleak oso solidarioak direla Mendebaldeko Saharako egoerarekin. Eta horregatik ekimen asko egin dira azkenengo urteotan bi lurraldeak lotzeko. Garrantzitsuenetariko bat da oporrak bakean, Vacaciones en Paz. Horren bidez, 400 aur inguru etortzen dira Saharatik eta batzuk etortzen dira Getxora, hain zuzen ere. Empatia horrek eraman gaitu mozioa orkestera Euskal gizartearekin bat eginez. Uste dugu, garrantzitsua dela Euskadiko erakunde guztiek ozen eta argi erakustea ez dela onargarria Pedro Sánchezek egindakoa. Horregatik, mozio hau aurkeztu eginda, erakunde adierazpen bezala beste udalerri batzuetan mozio bezala ere bai, Sestaon, Hernanin, Irunen, Bilbon egingo da, Gasteizen, Arrasaten eta beste askotan Euskadi mailan. Hala, PSek bere jarrera aldatu du, harrigarria da eta oso kezkagarria. Izan ere, Espainiako estatuak badauka erantzukizuna lurralde horrekiko. Espainiako estatua ez da beste edozein herrialde gatazka konpontzeko. Bere erantzukizuna da konponbide bidezkoa iraunkorra eta onargarria sustatzea bertan. Horretarako Nazio Batuen erakundearen ebazpenak onartu behar dira eta Saharako herriaren
borondatea onartu behar da. Eta hori jasotzen du PSeren edo PSOEren hauteskunde programa. Decepzio bat da, baina horrez gain, urruntzen da horrela nazioarteko zuzenbidetik eta neutraltasun jarrera alde batera usten da. Ez dugu babesten Marokoren autonomista den plana, gainera horrela ukatzen ditu nazio batuen erakundearen ebazpenak. Hala, Polisarioak eta Argeliak ez dute proposamena onartzen eta de facto onartuko litzateke okupazioa. Marokok egiten duena Saharan. Gogoratu behar da Europar Batasuneko justizia auzitegiak bitan indargabetu dituela Europar Batasunaren akordioak Marokorekin eta Frente Polisarioa aitortu du zilegitasuna duen pertsona gisa akordioak bultzatzeko eta ezin da bestela jardun. Guk uste dugu hori egin behar duela udal honek. Askotan, nazioarteko lankidetzan lan handia egin du udal honek eta harremanak sustatu ditu nazioarteko zuzenbidea errespetatuz eta solidaritatea suspertuz. Eta hori egiten ez badugu, arazoak mundu osoan barreia daitezke eta orain eta oposizioa entzun aurretik hau esan nahi dugu. Lehenik eta behin, gai hau ekartzen dugu mozio bezala eta ez erakunde adierazpen bezala. Uste dugulako garrantzitsua dela premiaz jorratzea eta ikusita mozioak ez direla edo erakunde adierazpenak ez direla askar kudeatzen, oposizioak egiten dituenean, arriskua zegoen 2 hilabete itxaron behar izateko. Adibide argia dago, hala, lapurtutako aurren adierazpen bat egiteko eskatu digute elkartetik eta ematen du kutxa batean sartu dutela eta ez dutela inoiz ekarri bozeramaien batzarrera horren inguruan eztabaidatzeko. Bigarrenik, Unidas Podemosetik errespetatzen ditugu ministerioaren eskumenak, baina koalizio gobernu bat dau eta benetako garrantzitsuak diren gaiak eztabaidatu behar dira eta hauze ez da gurekin eztabaidatu eta ez dugu apurtu nahi gobernua, ez dugu koalizio gobernu apurtuko erantzuleak garelako eta Espainiak ezin duelako hori egin gure goera kontuan hartuta, baina ezin dugu ahaztu presidenteak bere aldeko erabakiak hartzen dituela. Podemos Euskaditik, Elkarrekin Getxotik eta Unidas Podemosetik jarrera berbera defendatzen dugu. Beti defendatu izan dugun jarrera defendatzen dugu. Espainiak defendatutakoa. Hala, askotan urratu dute hitzemandakoa erreferendum bat egiteko hitzeman zutelako eta ez dutelako egin. Nazioarteko legea urratu da eta ez dira bete nazio batuen erakundearen ebazpenak. Eta gainera jarraituko dugu koalizio gobernuan lan egiten eta bazkidekin lan egiten nazio batuen erakundearen ebazpenak betetzeko eta Marokok egindako urraketa guztiekin amaitzeko. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Sí, mila esker alkate Andrea. Bueno, la diplomacia... Diplomazia egin du Espainiako gobernuak Mendebaldeko Saharari eta Marokori dagokienez eta hori egin da aurrera egiteko gatazka hori konponbide bat emateko bere etorkizuna bermatzeko eta aldebiko harremanak mantentzeko Marokorekin. Arazoak oso larriak dira, noski. Eta guk etorkizun hobean nahi dugu Sahararentzat eta hori soilik lortuko da bi aldek negoziatzen badute eta akordio bat lortzen badute. Mendebaldeko Sahara eta Maroko dira eragile horiek eta hori aitortzen du nazio batuen erakundeak edo badago inposizioko beste egoeraren bat. Haiek izango dira protagonistak eta besteok besterik gabe lagunduko dugu gure eraginaren eta eskumenen arabera, noski. Hala, Pedro Sánchez presidenteak erregeari bidali dio gutun bat, martxoaren 14an eta hausnarketa bat jaso da gutun horretan. Arazo komunak aipatzen dira eta bai, zentzuduna da balorazioak egitea horren inguruan eta nitzak izatea noski. Guretzat, sozialistontzat, balorazioak kokatzen dira mugimendu politikoetan. Azkenengo urteotan gertatu dira horiek nazio artean. Eta batez ere nazio batuen erakundearen barruan. Hala, historia hurbilari erreparatuz, nazio batuen erakundearen ebazpen batek esaten du, babes guztia erakusten dizkiola idazkari nagusiari. Izan ere, nazio batuen erakundearen aitorpena dauka Afrikako batasuna lortzeko. Erreferendum bat egin beharko da, determinazio askekoa Mendebaldeko Saharako herriaren barruan, eta erreferendum hori egin beharko da independentzia aukeratzeko edo integrazioa aukeratzeko Marokon sartzeko, noski. Hala, Marokok proposatu zuen autonomia plan bat nazio batuen erakundearen aurrean eta ordutik ona,
Nazio Batuen erakundean behin baino gehiagotan gatazka jorratu da eta aztertu egin da autonomia proposamena Marokok egindakoa, noski. Azkenengo ebazpena da 2602, urriaren 29koa, 2021koa da, noski, eta horrek esaten du berresten dela konpromisoa aldei laguntzeko, konponbide politiko bidezkoa iraunkorra eta onargarria lortzeko guztientzat. Gainera, abenientzian oinarrituko da eta Saharako herriaren determinazio askea bermatuko da. Hala, Nazio Batuen erakundearen gutunak zenbait asmo jasotzen ditu eta kontuan hartzen du Nazio Batuen erakundeak Marokoko gobernuaren proposamena. Hori aurkeztu zitzaion idazkari nagusiari 2007an eta ondo hartzen dira Marokok egindako esfortzu serioak prozesuan aurrera egiteko. Gainera kontuan hartzen da idazkari nagusiari Polisarioak aurkeztutako proposamena. Horrela, animatzen zituen alderdiak erakusten jarraitzera borondate politikoa, horrela konponbide bat lortzeko. Izan ere berriro ere hartzen du konpromisoa Nazio Batuen erakundearen kudeaketekin lotzeko. Gainera, inguruko herrialdeak animatzen dira laguntzera prozesuan. Gainera, nabarmentzen du beharrezkoa dela konponbide politikoa lortzea Mendebaldeko Sahararentzat. Errealista izango dena, bideragarria, iraunkorra eta onargarria denontzat. Hala, Espainiako gobernua konpromisoa dauka Saharar herriarekin. Argia da eta hasi egin da. Hala, laguntza emaile nagusia gara. Premia asko asetzen ditugu, osasunekoak eta elikadurakoak, eta hezkuntzara edatu nahi ditugu 5,5 milioi euro eman ziren 19an eta 20an, 7,7 eta solidaritate horri gehitu behar zaio erakundeek, autonomia erkidegoek eta toki entitatek ematen dutena. Hala, 57 urte geroago, hau da, gatazka hasi eta 57 urte beranduago eta Nazio Batuen erakundearen 31 urte beranduago eta egitateek erakusten duten bezala, egoera blokeatuta dago, ausarta da erabakia eta horrela helburua da zerbait mugitzea konponbide bat lortzeko eta errespetuan oinarrituta dago. Aldeak aitortzen dituelako Maroko eta Mendebaldeko Sahara. Hori daukate gaitasuna erabakitzeko eta adosteko eta horregatik beti egiten da hori Nazio Batuen erakundearen ebazpenen esparruan. Ausarta da eta ona da Espainiako herritarrentzat. Zergatik horrela arazo larriak konpontzen direlako Marokorekin. Horrela migrazio flusua konponduko dira. Terrorismoaren aurkako borroka hobetuko da. Harreman komertzialak hobetuko dira enpresen artean. Marokon ezarrita dauden Espainiakoak diren enpresekin noski. Horrela harreman hobea egongo da Marokoren eta Espainiaren artean eta hori oso garrantzitsua da Mediterraneoko eta Atlantikoko probintzientzat eta hori oso garrantzitsua da Andaluziarentzat. Mugak hobetuko dira edo hobeto kontrolatuko dira eta ziurtatuko dira Ceuta eta Melillan eta Espainiako gobernuaren jarrera positiboa da Europar Batasunarentzat, Frantziarentzat eta Alemaniarentzat besteak beste eta gero jarraituko dut. Rodríguez Jauna. Las gentes de Getxo y de Euskal Herria históricamente han tenido Getxok eta Euskal Herriak historikoki harreman solidarioa izan dute bi aur talderekin. Saharauiekin eta Ukrainiarrekin. Biekin izan dira oso solidarioak Euskadi eta Getxo. Bi kasuetan, orain dela 40 urte baino gehiago eta bestean orain dela gutxi, inbasio itzela gertatu da, nazioarteko zuzenbidearen aurka eta justifikaziorik gabe. Bi herri daude sufritzen eta kasu batean Espainiako gobernuak armak bidaltzen dizkie sufritzen dutenei eta besteari esaten dio ondo dagoela. Zer esaten duen? Errusian soilik ez dago arazorik. Marokon ere bai. Emeritoaren lagunak badira ere, arazoa berbera da. Batzuei esaten die ondo dagoela eta onartu behar dutela autonomia hori. Espainiaren egoera, Espainiako estatuaren egoera, ez da berbera Espainiaren kasuan. Erantzulea delako, egoeraren erantzule delako. Hala, Espainiaren kolonia zen, Sahara, bere erantzukizunak ez zituen onartu, esparru edo eremu kolonial bezala eta Marokok zerbait aurkestean, alde egin zuen, besterik gabe, hori egin zuen Espainiak, eta hori izan zen Espainiako gobernuaren jarrera orduan, eta egungoaren jarrera ere bai. Hala,
ordezkari sozialistak egin duen bezala, eta atzo Pedro Sánchezek egin zuen bezala, hau ez dago lotuta Sahararekin edo Saharar herriarekin, ez dago horrekin lotuta, ez dira giza eskubidea jorratzen, ez da demokrazia kontu bat, ez, helburua da migrazioa kontrolatzea, Ceuta ziurtatzea, Melilla ziurtatzea, hause, ekonomia kontu bat da, horrelako gauzak dira, eta Biden lagunak asko agintzen du, asko tortzen da ona, eta ematen du berak agintzen duela, horren inguruko zerbait da, eta bien bitartean, Saharar herria desertuan dago, basamortuan dago, Argeliako basamortuan daude Saharako herritarrak eta hori zorionekoak, noski. Beste batzuk ez dira zorionekoak eta Marokoko gartzeletan daude. Espetxeetan daude, manifestatu izanagatik, torturak jasan ostean, espetxeratu dituzte eta Marokoko ejerzitoak egiten du hori, eta horiek dira Espainiako gobernuaren laguna, baina zer egin daiteke, legezkotasuna bete behar da, nazioarteko legeria bete behar da, eta interesatzen zaigunean ematen du, modu asko daudela nazioarteko legeria betetzeko, ez da, zehapen ekonomikoak daude, Marokok ez ditu pairatzen, baina arrantza akordiakoa daude, bai, hause ez da Sahararen kontua, interesak dira, besterik gabe, beraz, etortzea ona eta justifikatzea Espainiak asko laguntzen diela, Saharauiei laguntza asko ematen duelako, gobernu aldatu delako, ba ez, besterik gabe, Saharauiei eskatzen zaie, Ukrainako herritarrei eskatzen ez zaiena, eta de facto eskatzen zaiona ere bai palestinarrei. Hala, ematen du, gatazkak hainbeste luzatzen badira, hau gertatzen dela naita ez, beraz, guri asko posten gaitu, ez onartu izana. Emendakina, gobernu taldearen zeharkako emendakina, baina ez esaten zuenagatik, baizik eta esaten ez zuen horregatik. Alderdi sozialistaren zen, barkatu, bai. Sinadurarik ez duenez, sinadurarik ez badu ez dakin dorena den. Horregatik izan da. Ez esaten zuenagatik baizik eta eskutatzen zuenagatik. Besterik gabe, zuritu nahi izan da erabaki hori. Erabakiak ez dauka zerikusirik ez Sahararekin, ez giza eskubideekin, ez demokraziarekin. Besterik gabe, interes ekonomikoen kontua da, interes estrategikoen kontua da, Ceuta, Melilla eta bertako esia. Horrekin dago latuta, besterik gabe. Eskerrik asko. Partido Popularek, Zorrialek Erika jauna. Gracias otra vez, señora alcaldesa. Eskerrik asko beste behin, alkate Andrea. Seguru puntu honetan ez didazula esango denbora hobeto banatzeko, askar aituko naiz eta. Elkarrekin Podemosek mozio bat ekarri digu, udal honek eskumenik ez duen gai baten inguruan. Kanpo politika estatuko gobernuaren eskumenekoa delako. Esan dezakegu bai, Saharauiek gure laguntza guztia, babes guztia dutela. Eta guztiok dakigu, hemengo gizarteak eta instituzioek zelorako harremana lotura duten Saharauiekin. Eta logikoa iruditzen zaigu, estatuko gobernuaren jarrera aldaketa kritikatzea. Baina, estatuko gobernuen sozioetako batek, Mendebaldeko Sahararen kontua udaleko plenora eramatea eta ez eramatea ministroen kontseilura jakinda Podemos bertan dagoela edo kortetara ez eramatea jakindan dagoela hori bai harrigarria. Martxoaren 26ko albiste bat daukagu, hemen, hau da, mozioa aurkeztu ostekoa eta bertan esaten da. Unidas Podemosek entzungo du Pedro Sánchezek esan behar duena, erabaki aurretik testuren bat aurkeztuko duen ala ez, Kongresuan, Saharari buruzkoa. Horixe dio Unidas Podemosen bozera maietako batek. Ondo. Bani mugikorrean begiratzen egon naiz, ikusteko Podemosek estatu mailan diputatuen kongresuan erreakzionatu duena ez, eta momentuz ez du ezer egin. Beraz, non hitz egin behar proposatu edo hori behar duzue, eta han izildu zarete. Eta diozue, ezin dugu gobernu alde batera utzi ardura daukagulako, baina ministroa galduko dituzuelako, estatuko idazkaritza nagusiak, azpi idazkaritzak, zuzendaritza nagusiak, kalkulariak eta bar. Ondo geratzea gustatzen zaizue, eta argi ikusi dugu gaur. Hemen zainbeste leku batzuetan. Beste toki horietan ere ez dago erabakitzeko eskumenik. Beraz,
gure babesik ez duzu izango. Eraman, gai hau, jorratu beharreko lekura, ministroen kontseilura eta diputatuen kongresura. Beraz, gai honetan, abstenituko gara. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Kate Andrea, eskerrik asko. Bueno, egia esan 8 minutu behar izango ditutana irakurtzeko. Así que bi txandak agortuko ditut. Lehenengo txanda eta gero tokatzen zaidanean bigarren txanda. Eusko Alderdi Jeltzaleok gure baiezko botoa emango dugu. Gure alderdiaren jarrera irakurriko dut 10 puntutan. Lehenengoa, erabat argudiatzen dugu Espainiako exekutiboko agintariek Mendebaldeko Saharan ematen den gatazka politikoaren inguruan egin duten jarrera aldaketa erradikal eta historikoa. Aldaketa honek, zain nahi du, zoritzarrez, Marokok Mendebaldeko Sahara erabat bereganatzeko eta Sahara herriaren etorkizuna erabakitzeko dituen asmo eta ambizioekin bat egiten duela Espainiako gobernuak. 2. Jarrera honek, erabat urratzen ditu nazioarteko zuzenbidea. Nazio Batuen, Kartaren printzipio eta baloreak eta Nazio Batuen segurtasun kontseiluaren abazpenak. Irtenbide politiko, bidezko eta iraunkurra aldarrikatzen baitute. Bai eta parte, bien artean adostua ere, Sahara herriaren borondatea askatasun osoz adierazteko ariketarekin amaitu beharko litzatekena. Bukatu gabe, dagoen deskolonizatze prozesuari eman beharreko amaiera emanez. 3. puntua, Espainiako estatuak arrazoi historiko, politiko eta juridikoengatik erantzunkizun handia dauka Mendebaldeko Saharekin oraindik bizirik dagoen gatazka politikoan. Izan ere, 1975an Haiako nazioarteko auzitegiak legez kanpoko jo zituen Madrilgo akordioak. Haren ondorioz, Marokok ez dauka subiranotasunik Mendebaldeko Saharan, eta okupazioa legez kanpokoa da erabat. Duela hamarkada batzuk, Nazio Batuen kartan jasotzen denarekin bat etorriz, Nazio Batuen erakundeak Mendebaldeko Saharaz deklaratu zuen lurralde eta autonomoa dela. Gobernu propioa osotasunean eskuratu ez duten herrien lurraldei ematen zaien izendapenen arabera. Mendebaldeko Saharakoa da Afrika osoan estatu postkolonialak etenda jarraitzen duen bakarra. Halaber, Nazio Batuen erakundeak Espainiako gobernuari etengabe reklamotu dio potentzia kolonial administratzailea izan den aldetik, de jure, ere entzutegi nazionalak 2014an eman zuen autoaz geroztik. Behar, besteko aleginak egin ditzara Sahara herriak bere autodeterminazioa balia desan erreferenduaren bidez. Espainiako gobernuak erabaki berri duen alde bakarreko jarrera ez da sinesgarria, ez da realistare, izaera politikoko gatazkau ebazteko. 4. puntua, Espainiako gobernuaren jarrera berri honek, halaber, berarekin dakar kanpo politika gaietan behar diren hainbat adostasun apurtzea eta entzungorrarena egiten dio senatuko osoko bilkurak Mendebaldeko Saharazia hau batez Voxen 3 botoak enduta onartu zuenari. Non azpimarratzen baitzen Mendebaldeko Saharako gatazka politikoa ikamika eta borroka partidestatik kanpo geratu beharko litzatekela. Behar den, irtenbide politikoari mesede eskasa egiten baitio. 5. egokiena da Espainiako Estatuak eta Europako Batasuneko Justizia Auzitegiak emaniko gazpenak errespetatzea. Non ezartzen baita Mendebaldeko Saharako era guztietako baliabide naturalak Sahara herriari dagozkiola eta honen baimenik gabe inoiz ezin ditzakela baliatu. Zentzu honetan, gogoratu behar da, Europako Kontseiluak iragan otsairaren 24an Errusiak Ukraina inbaditu zuenean, berariaz esan zuela ez dagoela indarkeria eta botxarkeria erabakitzikerik inongo mugak aldatzeko. Tentsioak eta gatazkak ezinbestean konpondu behar dira elkarrizketaren eta diplomaziaren bidez. 6. beharrezkoa da inplikatatuko alderdi guztiei eskatzea lasai egoteko eta indarkeriazko, provokazioko edo indarra erabiltzeko edozein ekintza gauzatxari egiteko. Mendebaldeko Sahararen prozesu politikoari bultzada ematen jarraitzeko, eta elkarrizketa eta negoziazio prozesuarekin jarraitzeko konpromisoa hartzea. Mendebaldeko Saharan erreferendumerako Nazio Batuen misioarekin, MINURSO, hitzartutako akordioak erabat errespetatuz. MINURSOk su-etenari eusteko eta erreferendum bat antolatzeko egiten dituen aleginak babestu egin behar dira.
bere misioa guzti zehaztasunez bete dezan. Benetako eta premiazko ibilbide horri batepean eta konpromisoa eta epe zehatzekin. 7. Europako Batasunak nazioartean dituen konpromisoak errespetatu behar ditu. Bai eta bere txarmen guztiak bete ere. Mendebaldeko Saharako jarduera eta politika guztietan. Nazioarte zuzenbidea betez eta giza eskubideen klausula akordioen funtsezko elementu gisa aurreikusiz. Europa Batasunak bere erantzukizuna bereganatu behar du, bere printzipio eta baloreen defendatzaile den entitate geopolitiko globala izan nahi badu. Hildo beretik, Afrikako Batasunak konponbide politikoa albidetu behar du, nazio batuen ebazpenen terminoetan, gatazkan dauden parteak, asebetetxeko moduko lankidetza eta kolaborazio barkoa eskainiz, eta gainotzeko 3 puntuak, bigarren txandan irakurriko ditut. Eskerrik asko. Bai, Uribe Laspi Anderea. Azkar, lehenik eta behin eskerrik asko emendakina bendik, eskerrik asko aldeko boska eman diguzuenei, eta eskerrik asko Alderdi Popularraren abstentzioari baitare. Eta ziurrenik dena laburbildu dezakegu erraz, lehenik eta behin, gure bizilagun Saharaui guztiak eta kausa horren aldeko pertsonak gaur representatuta geratuko dira hemen, eta arro, udalaz arro, honen inguruan arituko garelako. Bigarrenik, esan beharra dugu, momentu ona dela, inbazioak eta injustizia pairatzen dituzten herriei elkartasuna erakusteko. Udal honek, Rusiak Ukrainiare egindako inbazioaren aurkako adierazpen atera zuen, hala agertu ginen, eta gauza bera egiten nahi dugu orain. Marokoren inbazioa salatzea. Presidentearen ahotik, Pedro Sánchezen ahotik. Beraz, eskerrik asko babesagatik, eskerrik asko kontaktatu gaituzten elkarteei, eta gure udaltaldaren izenan eskerrik asko. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Sí, decía antes que la posición del gobierno... Bai, lehen esan dut, Espainiako gobernuak kontsiderazio positibo izan duela Europar Batasunaren partetik, zein Frantzia eta Alemaniaren tankerako herrialden partetik. Frente Polisarioak badu eskubidea nahi duena defendatzeko, Marokok ere bai, eta Espainiak eskubidea eta obligazioa ditu bai diplomazio erabiltzeko, Frente Polisarioari laguntzeko, Saharauei laguntzeko, Marokorekin ditugun arazo larria konpontzeko, eta Espainiarren beharrizanei erantzuteko. Irtenbideekin, eta beti ere nazio batuen erakundak esandakoa betez. Ez gara legaltasunetik edo nazioarteko zuzenbidetik atera. Ez dugu hala egingo. Akordio bat behar dugu, baina bi alderdia barnartuko dituela. Beste aukeraren bat daukazue, bi aldeen arteko akordio bat ez dena? Hauzet azken fina nazio batuen erakundean, proposatu dena neurri batzuetan insistitu dezakegu, baina akordioa behar da. Akordioa da, Saharauien egoera, basamortuan pairatzen dituzten baldintza txarrak, 50 urtetik gorakoan pairatutakoak bukatzeko. Botere abusurik gabe, beti egin izan dugu lan ildo horretatik, hori defendatzen segiduko dugu, orain eta beti. Berriro diot, akordio bat bi aldeen hartan, hori behar dugu. Rodrigo Jauna. Bueno, asumiendo por buenas las palabras de la representante socialista... Alderdi sozialistaren ordezkaritzak ontzat hartuko ditut, baina Frente Polisario ez dago ados, eta alderdietako bat da. Beraz, zer eskatzen dugu? Hipokresia alde batera usteko. Espainiako gobernuaren erabakiak ez du inongo zerikusirik konponbide bat bilatzarekin. Saharauiei laguntzarekin, lehen ere esan dugu. Ceuta eta Melilla babestu nahi ditu. Marokoko indar armatuek eta poliziak hegoaldeko mugak babeste baino ez du nahi. Hori da guztia. Hori da guztia. Eta, bien bitartean, Saharauiak erdian, El Paganini esaten dena. Lehenik eta behin kolonizatu egiten ditu Espainiak, gero, IES-ean eskapatu zen Espainia, eta orain berriro ere. Beraz, horrek erakusten digu Espainiako estatuak nola jarduten duen. Ukrainian desberdina izan beharko da kontua, gizartea desberdina delako. Beraz, hortxe hipokresia. Hipokresia horrek harritzen gaitu. Eta ez dakigu non bukatuko den hau. Gure ustez, Saharauiek zein Ukrainiarrek eskubide berbera dituzte. Bakean bizitzeko,
ez inbaditzeko, bizializateko, nazioarteko zuzenbidea betetzeko. Zergatik dira erantzuna desberdinak kasu bietan? Ez dugulako pentsatzen ez Ukrainian eta ez Saharauiarrean. Bestelako borroka batez ari gara. Eta hemen kontua zuritzen saiatzea, ez da kontua. Kanpo politikako erabaki bada, era batera edo bestera hartu dena, eta helburu bakarra Espainiako estatuaren interesak defendatzea duena. Ez dago gehiago. Eta alderdi popularrak esandakoa gorabera, bai, hitz egin dezakegu honen inguruan. Espainian bizi garelako, ezinbestean. Eta, tokiko erakundetatik ere, Espainiako estatuari esan diezaiokegulako txarto ari dela. Gustatu arren, ez arren. Gainera, ez den lehenengo kasua izango. Beraz, nik uste dut badakigula jarrera aldaketa, Espainiako gobernuarena eta Saharoen abandonua nondi datorren. Eta bien bitartan Argeliako basamortuan galduta jarraituko dute. Eskerrik asko. Torrialek jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea, egia esan ez genuen hitz egin nahi, baina nik ez dut esan hemen hitz egin ezin duguni, nik esan dudan gauza bakarra da hemen ezin dela erabaki. Hitz egin bai, baina erabaki ezin dugu erabaki kanpo politikaren inguruko ezer. Eso simplemente es lo que hemos dicho. Hori baino ez dugu esan, guk ez dugu esan jendeak hitz egin ezin duenik. Uriarte jauna. Gure alderdiaren jarrera ametzeko, aipatutako azken 3 puntuak irakurriko ditut. 8. puntua, elkarrizketa, negoziazioa eta akordioa modu eraikitzailean fede honez, ibilbide horri zehatz batekin eta nazioarteko zuzenbidearen, nazio batuen guturaren printzipioen eta referendum baten bidez, Sahara herriak askatasunez erabakitzeko duen eskubidea errespetatzeko, nazio batueko eren ebazpen arabera egindakoak. Bide bakarra dira konponbide politiko bidezkoa, iraunkorra eta partek elkarri onartutako aurkitzeko. Ezinbestekoa da elkarrizketa eta negoziazio iraunkor. Iraunkor eta bankorrak izateko behar diren ahalegin guztiak atsedenik gabe egitea. 9. Bere lurraldea okupatuta bizi duen herriaren tragedia bizi dugu. Bertan bera utzita bizi diren errefuxiatuena munduko basamorturik babes gabenetakoan. Osta bizirautea lortzen baitute. Beharrezkoa da Mendebaldeko Saharako eta Tindufeko kanpamentuetako egoera humanitarioa hobetzea. Bai eta nazioarteko komunitatearen implikazio handiagoa lortzea ere. Elikadura egokia dutela bermatzeko. Bai eta giza eskubideak erabat errespetatzen direla ere. Nazioarteko zuzenbidearen arabera bete beharreko derrigorrak zein diren argi esanik. Eta amaitzeko, 10. Euskal Herriaren ezaugarri historikoa izan da Sahara herriaren alde egin duen lan humanitario eta solidarioa. EAJ-PNVek aintzatetzi nahi ditu Euskadin lan hori egiten duten erakunde eta administrazio guztiak. Eta animatzen ditugu Mendebaldeko Saharari ematen dioten babesarekin jarrai dezatela eta aldu duten neurrian laguntza hori areagotu desatela. Euskal Herriak gizarte zibilak eta bere administrazioek giza eskubideekin, askatasunarekin eta elkartasunarekin duten konpromisoaren erakusgarri gisa. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. EH Bildu, Elkarrekin Podemos eta EAJ-PNV. Kontrakoak, Partido Socialista. Eta abstentzioak, Partido Popularra. Eta honekin azken puntura pasatuko ginateke, 52. puntura. Podemos Udal taldeak aurkeztutako mozioa, eten digitala murrizteko plana. Amiga Anderea. Eskerrik asko, alkate Anderea. Bueno, entendemos como brecha digital la desigualdad. Eten digitaltzat edo arrakala las tecnologías de la información y la comunicación entre grupos
Arrakala digitaltza jotzen dugu eta informazioaren eta komunikazioaren teknologietarako sarbideari eta horien erabilerari naiz eraginari dagokienez dagoen talde sozialen arteko berdintasunik eza. Hainbat azterlan daude, ohartarazi dutenak, kolektibo jakin batzuk, pertsona eszeptikoak, tradizionalak edo oso tradizionalak, estatu sozioekonomiko oso baso dutenak, eta azken finean, berrikuntzez fidatzen ez direnak edo horietarako sarbiderik ez dutenak, atzea geratzen direla eta ezin diotela digitalizazioaren erritmari utzi, hasieran bizia zena, baina oraindik disruptiboa zena. Horrez gain teknologiara dagokionez bi arrakala daude. Lehenengoa sarbidea bera, bigarrena erabiltzeko gaitasuna. Izan ere, ordenagailuek eta interneteko sarbideak eskaintzen dizkiguten berrikuntzek gaitasun zehatz batzuk eskaintzen dituzte. Horretarako sarera sarbidea izatea ez da nahikoa. Baizik eta ezagutza ugari behar dira, eta herritarrei eskaini behar zaizki eskubidea eta betebehar digitalak baliatzen berdintasun egoeran egon daitezen. Faktore sozioekonomikoekin batera, arrakala digitalari dagokionez generoak duen garrantzia nabarmendu behar da. Azken bi hamarkadetan egindako Europako azterlanek argi eta garbi erakutsi dute emakumeek sarbide gutxiago dutela teknologiara, eta bereziki, arrakala digitala ixteko beharrezkoak diren ezagutza menperatzeko aukera gutxiago dituztela. Teknologien erabilera erankinkorretik kanpo geratzeak askotarik ondorioak ditu, sozialak, ekonomikoak, lanekoak, kulturalak eta bar. Eta pertsonen eguneroko bizitza hainbat jarduera ere mutan, publiko naiz pribatuetan, eten digitalak eragindako berdintasun eza nabarmentzen da. Administrazio publikoak herritarren funtsezko eskubideak babestu eta sustatu behar ditu administrazio elektronikoa ezartzean halaber, araudi berrietan, esate baterako administrazio publikoen administrazio prozedura arkidari buruzko urriaren bateko 29/2015 legean, inklusio digitaleko ikuspuntua duten politika publikoak ezarri behar dira aldi berean. Genero ikuspegia txertatzen dutenak eta kolektibo sorgarrinak barne hartzen dituztenak. Halaber, sektore pribatuak sektore tradizional ugari zerbitzu elektroniko bihurtu ditu, ala nola online banka. Eta horrek, sarbidea zailtzen die trantsizio hori egiteko prest ez dauden herritarrei. Administrazio publikoari dagokio bere gaitasunen baitan, pertsona zaurgarriei laguntzea sektore pribatuko eten digitalari aurre egiten. Edo beto esan da, arrakala digitalari. Horretarako pertsona horien funtsezko eskubideak bermatzea, albidetzeko beharrezkoak diren neurriak eta arauak ezarri beharko dituzte. Eta horregatik, elkarrekin Getxo taldetik honako erabaki proposamen hauek aurkezten diogu udalbatzari. Bat, Getxoko udalak eten digitalari edo arrakala digitalari eta sektorei buruzko diagnostikoa egingo du oztopo nagusia zehaztuz eta genero ikuspegia aintzat hartuta. Bi, Getxoko udalak konpromiso hartzen du egindako diagnostiko oinarri hartuta inklusio digitalerako plan bat egiteko. Zaurgarritasun digitala duten pertsonei aurrez aurreko arreta naiz arreta espezializatu eskaintzeko beharrezkoak diren ezagutza, tresnak eta langileak ahalbidetze aldera. Eta 3, Getxoko udalak herritarrentzat funtsezkoak diren zerbitzu pribatuen egorari buruzko azterlana egingo du, banku zerbitzuei buruzkoa bereziki, eta eten digitalaren itxiera jakinarazteko eta hura sustatzeko beharrezkoak diren neurriak eta araudiak ezarriko ditu. Markatu, badaukagu transakzional bat. Bai, irakurriko dut. Akordio proposamenean puntu hau gehitzea. Getxoko udaletxean zegoen herritarrentzako arreta bulegoa berriro irekitzea proposatzen dugu. Aceptamos la enmienda y agradecemos también. Onartzen dugu eta eskerrak eman nahi dizkizuegu. Defentsara pasako zara. Bueno, decir sobre esta propuesta que proposamen honen inguruan argi geratu den arren, zera esan beharra dugu. Erakunde ofizialen datuak emango ditugu. Emondek proiektuen bitartez aztertu egin du Euskal Herriko egoera eta mundu mailarekin alderatuta atzean goaz. IGG arloko gastuan atzean goaz eta interneteko erabiltzaileen kasuan ere bai, 8 puntu portzentual beherako. Eta 2 Euskadiren kasuan. Eta emakumeak are kaltetuago daude kasu honetan. Eta zera dioskue. Interneta erabiltzen duen biztanleria osoaren aldetik, 128 emakumea dira eta 145 inguru gizonezkoak. 155 inguru. Baina, zifretatik haratago, genero arrakala ikusi dugularik, ezagutzaren gizartean badaude bigarren arrakalak.
presentziarekin zerikusia dutenak. Erabaki postuetan emakume gutxi ditugu, eta teknologien erabilerak eta tipologiak ere badu eragina. Politika komunitario desberdinak aintzat hartuta eta proiektuei erreparatuta, berdintasunak ardatzi izan funtzionatu behar du, estrategia guztietan, estrategia bat edo beste lagungarria izan da, genero ikuspegia txertatu delako bai, baina gero badirudi indarra galtzen duela kontua gainerako deialdei erresparatuz gero, alderdirik teknologikoetan eta enpresarialetan behintzat. Euskadi aztertuz gero, Euskadi planaren kasuan, informazioaren gizartea aztertzeko orduan, ez dago genero helbururik. Eta gailendu beharra dago hori. Gainera, erronka batzu gomendatzen dira bertan. Txosten barruan. Zer esaten da tartean? Genero arrakala digitala gainditu behar dela eta gizarte digitala eratu. Iraultza teknologikoa gizartean dituen eraginak ere ageri dira. Baina ez dakigu teknologia hoiek izan dezaketen arriskuaren jakitun garen, kolektibo batzuk kanpo utizaketelako. Arrakala digitala areagotuz. Prozesu honek ez du atzera bueltarik. Pandemiak, beraldetik, arrakala areagotu du, eta guztiok ikusi dugu. Kualitatiboki zein kuantitatiboki. Digitalizazio prozesuak eman dira arlo guztietan. Bai, baina obligazioa nagusitu da. Administrazio publikoarin bide telematikoen bitartez kontaktatu behar baita orain. Hala, hausnarketa bat egin beharko da, harremanen esparru berriarekin. Digitalizazio prozesuak aldatu egin duelako. Bestela, ikusi adineko pertsona nola atera diren protestatzera, aurrez aurreko arreta kendu delako bankuetan eta beste leku askotan. Zalantzarik gabe, herri administrazioen digitalizazio handia ezin da barne prozesua izan ere funtsezko aspektutako bat litzateke digitalizazio horretan, trantzizio sistema egokiak gaitzea. Inorratzen ez usteko. Hau da, trantzizio eredu bat behar dugu. Horrela administrazioak biztanlei lagundu egingo die prozesu horretan. Hurbiltasunez, empatiaz eta lagunduz. Erantzun automatizatuak ekidinez edo ez erantzutea ekidinez. Botere publiko batzuek hartu dituzte bai erabakiak, arrakala digitalari aurre egiteko, batez ere kolektibo kalteberenei eragiten dielako, baliabide faltagatik edo ezagutza faltagatik. Oraindik egiteko dugun bide horretan, eta arrakala digital desberdinak desagerrarazteko bidean asko dugu egiteko. Horregatik espero dugu gure mozioaren alde bozkatzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Díaz Andrea. Mi esker, alkate Andrea. Bueno, nos sucede en esta propuesta de Elkarrekin Podemosen proposamen honekin uste dugu ados gaudela azalpenarekin. Ados gaude azalpenarekin, baina ez gaude ados proposamenekin. Ez dugu uste udaletik hori egin behar dugunik herritarren gaikuntza edo trebakuntza digitala hobetzeko eta horrela eten digitala murrizteko eta ikaten inguruko prestakuntza albidetzeko batez ere hezkuntza digitala jaso ez duten horien kasuan. Trebakuntza digitalean aurrera egitea lehenbiziko gauza izan behar da gizarte polarizazioa saihesteko. Gerta daitekelako batzuek zerbidea izatea ikateetara eta beste batzuek ez. Egia da eten digitalak gizarte bazterkeria eragin dezakeela, sarbidea mugatzen duelako ezagutzetara, harremanetara eta abagunetara ere bai, noski. Herrialde honetan, 2022an, edo 2021an, UJT Komunikazionesen arabera, 6.000 etxebizitza baino gehiago ez daude oraindik konektatuta internetera eta 1.500.000 pertsona baino gehiago ez daude prest horretarako, askok ez dakite kalkulu horri bat erabiltzen, eta egia da, eten digitalak konektatuta dagoela konektibitatearekin, baina badago bigarren bat aprobetxamenduarekin lotutakoa, eta horren inguruko datuak nahiko txarrak dira. Hala, eten digitala arrazoi desberdinegatik ematen da generoagatik, adinagatik, prestakuntzagatik, aniztasun funtzionalagatik, errenta kontuengatik,
hiri eta landa inguruen arteko diferentziagatik, prestakuntzagatik eta horregatik esku hartzeko moduak desberdinak dira eremu desberdinetan. Hezkuntzatik planak jasotzen duen bezala, Europar Batasuneko planak jasotzen duen bezala, eta ekintza asko jasotzen dituena eremu guztietan, formalean, esformalean, egia da, sentsibilizazio jarduerak egin daitezkeela berdintasuna sustatzeko horrela, aukera egongo da emakumeak ahalduntzeko, aniztasun funtzionala duten pertsonak ahalduntzeko, adinekoak ahalduntzeko. Horrez gain beste neurri batzuk har daitezke errentak hobetzeko edo prestazio ekonomikoak hobetzeko udal mailan. Horiek baditugu eta horiek aurreikusten dituzte gaikuntza, ekipo informatikoen erosketa eta bar luze bat. Hala, Eusko Jaurlaritzatik, udalekin elkarlanean, espazioak lagatzen dira eta lan egiten da sarbidean eta gaikuntzan. Herritarrek prestakuntza hori jaso desaten kasetagunen bidez. Badakigu ekintza guztiak direla beharrezkoak aurrera egiten jarraitzeko. Hala eta guztiz ere, uste dugu, ez dela beharrezkoa eten digitalaren inguruko azterlan bat egitea getxon. Esan dugun bezala, dana ez da konpontzen diagnostikoekin. Errealitate hori existitzen da eta getxoko errealitatea antzekoa izango da. Leioako errealitatearen sopelako edo Bilboko errealitatearen antzekoa izango da. Horrez gain, guretzat ez da garrantzitsua inklusio programa bat egitea diagnostikoaren ondorioz. Guk uste dugu ekintzak bideratu behar direla eremu zehatz batzuetara, emaitzak aldatzeko eta etenean oinarrituta. Hezkuntzan sakondu behar da, prestazioetan, sentsibilizazioan, berdintasunaren eremuan, eta bar. Finantza bazterkeriari erreparatuz, eta bai, banku entitate batzuek bazterkeria bultzatzen dute adinekoen kasuan eta gure jarrera oso argia da. Eneko Anduezak argi eta garbi esan du eta gure udaletako alkateek esan dute eta eskatu diete entitate pribatuei eta bankuei bereziki mesedez arreta egokia emateko adinekoei. Eskatu diete bestelako aukera batzuk eskaintzeko online izapiden bestelako aukerak emateko eskatu zai eta arreta zuzena emateko eskatu zaie eta Eusko Jaurlaritzari eskatu diogu zentzu horretan lan egiteko. Izan ere guk uste dugu plangintza globala autonomia erkidego mailan egin behar dela. Hala eta guztiz ere eskerrak eman nahi dizkizuegu gaia mahai gaineratzearren. Egia da, oso ados gaudela, errealitate hori existitzen dela badakigu, baina ez gaude ados proposatzen diren neurriekin eta horregatik ez dugu alde bozkatuko mozio honen aurrean. Mila esker. Eskerrik asko. Maseda Anderea. Bueno, pandemiak behartu du prestazio eta zerbitzu asko dagoeneko modu fisikoan ez ematera. Eta arazo horrek teknologiarik ez duten herritar behartsuenei, pertsona nagusiei eta atzerritarrei batez ere eragiten die. Hala nola, bankuetako, osakidetzako edo administrazio publikoetako arreta presentzialaren ordez, izapide telematikoak egiten dira. Beraz, ez da errespetatzen ari herritarrek administrazio publikoarekin komunikazio kanal ezberdinak erabiltzeko duten eskubidea. Osasungintza publikoaren kasuan, errealitate hori agerian geratzen ari da denboran luzatzen ari den osasun krisi honetan. Bestalde, gainerako zerbitzu publikoei dagokionez, adibidez, errenta aitorpena egitea edo bestelako kudeaketa burokratiko digitalak jorratzea ezinezkoa egiten zaie hiritar askori. Honek ez du administrazio eta hiritarren arteko hurbiltasuna bermatzen, zerbitzuen kalitate eta duintasuna murriztuz. Modu berean, gogoratu beharra dago udal gobernu honek orain dela ia 2 urte udaletxean geneukan herritarren arretarako bulegoa itxi zuela. Testuinguru honetan EH Bildutik egoera honekin amaitzea eskatzen dugu. Administrazio publikoetan presentzialtasunera itzuliz. Hori dela eta mozioa babestuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko. Bai, Arandi Anderea. Bueno, esto vamos a repetir algunas de las cosas que se han dicho. Errepikatuko ditugu esandako gauza batzuk.
Alderdi popularra ados dago, bai, arazoa existitzen da, baina azpimarratu nahi dugu gauza asko txertatzen direla eten horretan eta konpondu litezkeela udalaren erabaki batekin, hau da, herritarrengana hurbil gaitezke eta irisgarria den udala berma dezakegu. Hori gertatu da oakekin. 5 egon dira udalerri osoan eta orain 2 daude bakarrik, hau da, arreta emateko biderik zuzenena kendu dira. Herritarrek udalera jotzeko eta gainera bulego horiek eginkizun bat daukate. Bere eginkizuna da izapideak erraztea herritarrei. Eta gainera bulego batzuk kasetaguneak bezala oso garrantzitsuak dira, interesgarriak dira, ezagutza sustatzen dutelako eduki digitalen inguruan. Algortaren kasuan oso ikastaro interesgarriak daude informatikaren eta ezagutza digitalen inguruan. Oaketara itzulita, aurreti asko itzordu eskatzen da pandemian egongo bagina bezala, baina inguruabarrak asko aldatu dira, ambulategiak, epaitegiak, eskolak, guztiak daude ohiko normaltasun batean, eta udala ez bueltatu ezik garrantzitsuena zen oak hori itxi ere egin du eta eskatzen dugu berriro ere irekitzeko, zentratu behar gara izapide batzuetan, oaketan egiten ziren horiek, baita saietan ere, eta garrantzitsua da irisgarriagoak izan daitezen, izan ere aurretik saia zen herritar askorentzat horiek egitea, eta bulegoarekin eten digitala murriztuko da, horregatik alde bozkatuko dugu. Mila esker, alkate Andrea. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, esta moción va dirigida sobre todo... Mozio hau zuzenduta dago eten digitaleko politiketara. Horrekin dago lotuta. Eta udalaz gaindikoak dira politika horiek eta eskumenak beste administrazio batzuek dituzte zentzu horretan eta hor hartatu behar dira eta hori egiten da. Gehienetan horregatik ez dugu alde bozkatuko. Gobernu talde bezala esfortzua egiten dugu. Eta borondate berezia daukagu zentzu horretan eta optimistak gara, baikorrak gara, ibilbide bat egin behar dugulako hori lortzeko. Eta hori esaten du legegintzaldi planak. Hobetu nahi dugu zuzeneko arreta. Lehiatila bakarra egin nahi dugu. Eta aurrera egin nahi dugu, bai, bidea badago egiteke oraindik, jakin badakigu eta horregatik handizalea den helburutzat jaso da. Saia da, berrantolaketa hori egitea eta pandemiak baldintzatu zuen eta aldatu zituen noski. Gure urratz guztiak horiek eman beharko genituzke, baina arazoak izan ditugu horiek emateko pandemia dela eta baina kontua ez da irisgarriak ez direla, aretako eta algortako bulegoak oso irisgarriak dira. Jende gehien dituzten auzoen erdigunean daude, heldaiteke garraiobide publikoz, oinez eta gune horietan ez dago arazorik irisgarritasunari dagokionez. Hau da, autozian gaitezke horietara. Beraz, arazoa ez da hori. Arazoa zein da? Egia da, eta horregatik aitortzen da legegintzaldi planean, eta horregatik berrantolatzeko neurriak hartuko ditugu, eta hartuko ditugu etorkizunean noski, prozedurari dagokienez, bitarteko informatikoei dagokienez, eta langileriari dagokionez, oaketan bertan, baliabideak areagotzeko noski, eta hori egin ahal izateko eraginkortasun handiagoarekin edo azkarrago, orain arte egindakoarekin alderatuta handizalea garelako eta hobetu nahi dugulako aurrerantzean, baina mozioaren gaia da eten digitalarena eta referentzia hauze da, bai, badaukagu zer egiteke udalerrian, baina eten digitala berez ez da gure eskumena, udalaz gaindiko eskumena da, eta zer egingo dugu? Besterik gabe, babestuko ditugu beste administrazio batzuen, politikak, kontzientziazioarekin, eta bat egin aldugun einen, eta hori egin izan dugu historikoki kasetaguneari dagokionez adibidez, Eusko Jaurlaritzarekin ditugu akordioak, espazioak lagatzeko, espazioak partekatzeko, eta aurrera egiten jarraituko dugu zentzu horretan etorkizunera begira. Eskerrik asko. Muchísimas gracias. Bai, Dami Banderea. La verdad es que no entiendo muy bien. Egia esan ez dut oso ondo ulertzen gobernu taldearen planteamendua. Batetik esaten da ez zaudetela ados neurriekin, baina ez daukagu oso argi zer egin nahi duzuen zuek. Ematen du bai, badituzuela ideia argiak. Zer egin badakizue, baina ez duzue ona ekarri akordioetara heltzeko beste mozio batzuekin egin duzuen bezala. Ematen du gero alderdi jeltzaleak esaten duela, udalak ez duela eskumenik, udalaz gaindikoa dela, baina bere planean dagoela, legegintzaldi planean.
Egin dezakegu edo ez? Zer da egia benetan? Zer egin dezakezue zuek edo zer egin nahi duzu? Ez daukagu oso argi. Sentsibilizazio neurriak aipatzen dira, baina horiek guretzat ez dira nahikoa. Hala, trebakuntza ematen da kasetagunetan, baina hori ere ez da nahikoa. Berriro ere aipat dezaket arartekoak esaten duena. Hala, abantaila asko ditu arreta telematikoak. Eta administrazio elektronikoak oztopoak ditu berandu ezarri delako eta horrek efektuak izan dituelako 2021an. Izan ere administrazio publiko askok oraindik ez dute konponbide nahikorik edo tresna elektroniko nahikorik aplikagarritasun osoa bermatzeko eta are gutxiago interoperabilitate osoa bermatzeko administrazio gutxien artean. Eta ematen du magia egin dugula getxon eta ez gara konturatu. Momentu egokia da aztertzeko eta ebaluatzeko nola administrazio publiko euskaldunek guztiek aurre egiten dioten erronka estrategiko honi, egitura instituzional irekiak gardenak sortzeko, horrela kontu emateak egin alizateko. Horrela gobernantza adimenduna sustatuko da eta eten digitaleko arriskuak murriztuko dira. Zuen eredua ez dugu ezagutzen, sakonki, baina beno, zuen ereduarekin sakontzen duzue horretan. Beste eztabaida batzuetan aipatutako horretan sakontzen duzue. Erdiguneak aipatzen dituzue, baina biztanle gehien dituzten auzoak soilik aipatzen dituzue. Udaletxeko bulegoa itxi da eta ematen du zuentzat hori ez dela garrantzitsua. Ematen du zuek arreta zuzena handitu nahi duzuela, baina ematen du ez dituzuela entzuten pertsonen eskariak. Askotan herritarrek kesak helarazi dizkigute. Oso garrantzitsua da hemengo bulegoa irekita egotea. Ulertezina da, ez dakit zer nahi duzuen. Eskumenak ditugun edo ez gora bera, ez dago ondo egiten duzuena eta horregatik proposamena egin dugu. Erraza zen gure proposamena onartzea eta benetan esango dut diagnostikoari ez, baina gero beti eskatzen dituzue azterlanak eta diagnostikoak aztertzeko egin behar den edo ez. Horregatik zalantza daukagu. Erantzun alba duzue, eskertuko dizuegu, mi esker. Paula, jo nahi intervenir. Paula, ez nuen hitz egingo. Ez nuen hitz egingo. Pentsatzen nuelako argi zegoela, baina ematen du ez dela ulertu. Horregatik, errepikatuko ditut ideia batzuk. Esan dugu, eten digitala gertatzen dela arrazoi desberdinengatik eta gertatzen dela eten digital hori kolektibo desberdinen artean edo gai desberdinen inguruan generoak eragin dezake etena, adinak, prestakuntzak, aniztasun funtzionalak, lanak edo lan motak, eta horregatik arrazoi anitzeko fenomenoa da, eta horregatik sakondu behar dugu modu desberdinetan aurrera egin alizateko. Genero etena badago, emakumeek denbora gutxiago dutelako prestatzeko eta trebatzeko, emakumeek baliabide gutxiago dituztelako eta lanaldi bikoitzak eta hirukoitzak dituztelako, emakumeekin lan egin beharko dugu, ezta trebatzeko eta berdintasuna sustatzeko. Neurri horiek ahalduntzean aurrera egitea ahalbidetzen dute eta bere helburua da desberdintasuna murriztea. Eta genero eten digitala murriztea. Horrez gain, aniztasun funtzionala duten pertsonekin lan egin nahi da. Adinekoekin lan egiteaz gain, trebakuntza prozesuen bidez. Eta horretaz ari gara, badago errentarekin lotutako beste kontu bat. Horregatik, funtsezko gai bat da errenta bermatzea. Eta esan bezala, Getxoko udalean horretan lan egiten da, prestazio desberdinekin eta laguntza desberdinekin. Ondo dakizuen bezala, pandemia honek erakutsi du zein deneten digitalaren benetako egoera eskola zentroetan adingabeen artean, eta guk lan egin dugu, laguntzak eman ditugu udal eremuaren barruan, diru asko eman dugu, ekipoak erosteko, eta sarean alta eman alizateko. Trebakuntzari erreparatuz, udal lankidetza daukagu eskumenak dituen administrazioarekin, espazioak lagatzen ditugu, eta horren adibide dira kasetaguneak. Hala, espazio berria irekiko da urgulen, eta bertan egongo da kasetagune bat, eta beste bat dago errekaen. Ekintza horiek eta beste askoz gehiago egiten ditugu, eta danak dira beharrezkoak aurrera egiten jarraitu alizateko. Horrez gain, gauz asko aipatzen ari dira, eta alderdi jeltzaleko kideak dagoeneko aipatu du egin beharreko guztia. Oso garrantzitsua da lan egiten jarraitzea, baina Elkarrekin Podemosek proposatzen duena ez da azterlan bat baizik eta bi. Proposatzen du Getxoko egoera aztertzea eten digitalaren inguruan sektoreka eta oztopo nagusiak ezagutzeko. Badakigu zeintzuk diren oztopoak. Getxokoak ez dira desberdinak Leioarekin alderatuta edo Bizkaiko lurralde historikoarekin alderatuta. Gero proposatzen da inklusio digitaleko
plan bat egitea. Hori Eusko Jaurlaritzaren eskumena da. Arartekoak eta Eusko Jaurlaritzak txostenak egin dituzte eta bideratu du ekintza Eusko Jaurlaritzara. Guk gauzak egiten ditugu. Ez da egia ez dugula ezer egiten horren inguruan. Eta badago beste kontu bat proposatzen dena. Azterlan bat egitea proposatzen da zerbitzu pribatuak aztertzeko, herritarrentzako funtsezkoak diren zerbitzu pribatuak aztertzeko. Eta bankuetxeek eta bestelako zerbitzuek egin beharko dituzte proposamen desberdinak eta neurriak hartu beharko lituzkete, jakin beharko genuke zein den zuen ideia azterlana egiteko. Ez gaude ados ekintza zehatzekin. Hala eskertzen dugu eztabaida noski eta esan dugu jada oso ados gaudela beharrezkoa dela lan egitea gai honetan. Mila esker. Norbaitek gehiago hitza hartu nahi du? Ez. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak. Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Beraz, honekin amaitutzat ematen dugu mozioen atala. Ez dakite galde eskaerarik badagoen, bai? Hori Espriei Anderea. Bueno, no sé si es... Ez dakit eskea den, galdera den, kesa den, ez dakit zer den. Álvaro hori komentatu nion dagoeneko, batzorde batean, pribatuan, eta esan nion hemen esango nuela. Orain dela pleno batzuk, hemen, eztabaida txikia izan genuen, eta gero, elkartu ginen apoaren filtrazioen inguruan eztabaidatzeko askotan, leporatu izan zaigu filtrazioak egitea, eta gero barkamena eskatu ziguten, eta ondo argitu genuen, baina prozesu honi dagokionez, erantzukizunez jarduten ari gara, hori uste dugu, hori eskatu zigutelako, baina uste dugu alderdi politiko bat ez dela hori egiten ari. Bere helburua da hori erabiltzea, errebelatzen ari da informazioa, eta gero, egunkari digital batek eman du informazioa horren inguruan, apoaren inguruan. Beraz, ez dugu eztabaida ireki nahi honen inguruan, baina salatu nahi dugu, ez dela bidezkoa eta ez dela onargarria alderdi batek apoaren inguruko informazioa ematea, ez delako erantzulea konprometitutako prozesuari dagokionez. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Gelditzen da zure afirmazioa eta honekin batera, orain, bai? Sí, yo tengo una pregunta. Galdera bat daukat, oso zehatza. Joan den astean Getxoekin esen bileran planteatu genuen gauza bat. Baliteke beharrezkoa izatea 2022ko Getxoekin plan bat egitea eta okeres banago, esan genuen ez dela beharrezkoa plana lotuta dagoelako pandemiarekin eta pandemia murriztu denez ez dela egokia eta oso ondo ulertu genuen eta ados gaude. Nire galdera hauze da. Zuen iritzia aldatu da, izan ere, talde bat ari da edatzen, sustatuko dela plan hori, Getxoekin plan hori. Koalizio taldeko alderdi batek hori esan du eta nahaztuta gaude aste honetan bertan komentatu dugulako hori ez dela egingo. Nik uste geratu ginela talde horretan zer egingo ginen eta talde horretan bertan ere eztabaidatuko genitula berriro egiten balin bagendu akzioaren bat. Baina Getxoekin 2021 plana amaitutzat eman gendun. Eta printzipioz gobernu talde honek ez du Getxoekin 2021 planaren segida bat egingo. Hori da esateko dudana, ez dugu segida bat egingo. Eskerrik asko. Un ruego que es simplemente que... Eske bat, urrengo bileran gustatuko litzaiguke sakonkitz egitea honen inguruan. Uste dut kontraesan asko daudela beste hori esaten digunari dagokionez. Jende asko gaude eta batzutan gertatu daitezke horrelako gauzak, baina esan duguna, jarraitzen dugu talde horretan landu genduna esaten, bai? Eta nik uste dut taldea berriro elkartuko dela eta talde horretan eztabaidatu beharko ditugu bertan ditugun zalantzak eta beharrak. Ados?
Bueno, honekin batera, orain bai, herritarren atalean sartzen gara, eta herritarren atalean sartu baino lehen ikusten dut jende asko dagola, nahiko nuke jakin zenbat pertsonak parte hartu behar duten, 2 pertsonak, badakizute 3 pertsonak, 10 minutuko etena... 4 pertsonak, 4 talde desberdinetakoak zarie? 4 talde desberdinetakoak, ez da? Bale. Badakizute orain 10 minutuko atsedenaldia daukagu eta herritarren atalean sartuko gara. Eskerrik asko.
Bueno, hasiko gara ba. Zein hasiko da? Señor Urrutia. 5 minutos, Voy a ser... Sí, eso son las normas que tenemos. Vamos a intentar respetar. Hauek dira gure arauak, 5 minutu dituzue, hori da araudiak esartzen duena, nik erantzungo dut horren ostean, baina ez da eztabaidarik sortuko, galdera bat da eta erantzuten da galdera hori, besterik gabe, hori da prozedura. Dígame. Sí. Mikrofonoa erabiltzen ez badu, interpretazio kabinatik ezin dugu itzuli berak esaten duena euskarara. Barkatu eragozpenak. En relación con los legítimos derechos e intereses de todos los vecinos de Andramán. Barkatu eragozpenak, baina interpretazio kabinatik ezin dugu itzuli hitz egiten duen pertsonak esaten duena, ez zaigulako soinu egokia altzen, barkatu eragozpenak. Eskerrik asko. Pues como venimos diciendo otros plenos. Beste osoko bilkura batzuetan esan izan dugun bezala, gobernu taldea lan egiten ari da APOan. Jakin dakizuen bezala, une honetan APOa aztertzen ari da. APO berria da, horretara goaz. APOaren dokumentua, lan dokumentu bat da momentu honetan. Alderdi politikoen esku dago momentu honetan, eta oraindik ere alderdi politikoek bere ekarpenak egin behar dituzte. Hala, udalbatza hau osatzen duten alderdi politikoek aukera daukate bere ekarpenak egiteko.
behin ekarpenak bidalita eta dagozkien txosten sektorialak eskuragarri egonda, hasiera batean onartuko dugu APOa eta horren ostean hasiko da beste etapa bat, alegazioak aurkezteko epea hasiko da eta hori esartzen du APOa izapidetzeko araudiak. Hasieratik esan dugu oso argi, mozio batzuetan esan den bezala, argi eta garbi esan dugu beti, guk hiri garapen jasangarriaren edo giza garapen jasangarriaren menpe lan egiten dugula. Horrela, giza garapen jasangarria sustatu nahi da. Eta guk proposatzen dugu getxo bat eraikitzea lan egiteko, bizitzeko, gozatzeko, hasteko. Hori bai. Askotan esan izan dudan bezala, eta baino gehiagotan adierazi dudan bezala osoko bilkura honetan, osoko bilkura honetako gobernu taldeak bere konpromisoak betetzen ditu. Eta noski, beteko du erakunde adierazpena. Hori sinatu zen, orain dela urte asko, zuk esan duzun bezala noski, baina horrez gain udal gobernuak lan egin behar du eta betetze hori egin behar da legeria betez, indarreko legeria betez. Indarreko legeria bere bizikoa da kasu honetan noski, lan egiten ari da horretan esan bezala eta espero dugu hasiera bateko onarpena egin ahal izatea, ahalik eta lasterren osoko bilkura honetara ekarriko dugu hori, ahalik eta lasterren esan bezala. Ados? Eso sería mi respuesta. Hori izango litzateke zure galderari ematen diodan erantzuna. Beste pertsonaren bat? Bai, izena bizena esaten badituzu eta zein ordezkatzen duzun eskertuko nizuke. Barkatu eragozpenak, baina interpretazio kabinara ezaigu soinurik heltzen eta horregatik ezin dugu islariak esaten duena euskarara itzuli.
es completamente falso y únicamente se quiere utilizar el taxi para cubrir las carencias del ayuntamiento en la planificación y gestión del turismo y como propaganda de cara a las elecciones del año que viene. Propaganda egin nahi da hurrengo hauteskundeetarako, baina esarete konturatzen zerbaitetaz. Publizitatea lortu duzue, energia eredua aldatzen baduzue. Aukera daukazue trantsizio programa bat esartzeko, taxia barne hartuta. Hala, egoera hau gertatzen da trantsizio egin behar delako mugikortasun jasangarrirako, baina zuek ez duzue jaramonik egiten. Hala, egoera desberdinak ditugu gure udalerrian eta udal gobernuak ez du ezer egin egoera horiek zuzentzeko. Gaur egun, elkarteak 200 euro baino gehiagoko alokairua ordaintzen du lokal baterako, udaleraikin batean dagoen lokal baterako, beste elkarte batzuekin partekatzen duen Abatiruke, Euskara elkartea, emakumeen elkartea eta bar luze bat. Horrez gain, batez besteko gastua dugu, 130 euro batez beste ordaintzen ditugu berokuntzarako, eta barne hartu behar ditugu beste gastu batzuk. Udal zerbitzu bat algara? Zergatik tratatzen gaituzue desberdin? Bestalde, 56 taxistok OHZ ordaintzen dugu, lurzorua okupatzen dugulako eta suposatzen da geralekoa izan beharko genukerako, denok ordaintzen dugulako, ba ez, besterik gabe 36 dute espazioa. Berriki, kendu dizkiguzue plaza, gure plazak eta geralekoak kendu dizkiguzue Manuel Gaintza ireki duzuelako eta berkokatu dira edukiontzi batzuk atari baten ondoan, hala, egoera hau helarazi digute teknikariek obran bertan. Aurretiaz ez dugu izan horren berririk, ez dugu komunikaziorik jaso udalaren izenean horren inguruan, ez da arazoa konpontzeko konponbiderik proposatu ere. Barkatu, agortu da denbora, bai? Bale, eman aukera bukatzeko, zehazten ari zara gertatutako guztia, bai, egoera asko ematen zaizkigu eta horiek eragiten digute. Ondo ulertu badut eta barkatu, bestela ari galduko dudalako. Creo que tienen un problema grave. Ematen du arazo larria dela, noski. Bai, laguntzak eskatu dituzue eta ematen du, ez dugu asmatu laguntzekin, aipatu duzu ez dela bateragarria gure laguntza beste batzuekin. Jakin badakit, momentu honetan aztertzen ari dela nola egin bateragarri, zuek aukera izan dezazuen laguntza hori jasotzeko eta trantsizio elektrikorako aukerak izateko zuek. Gonbidatzen zaitut, bilera bat antolatzera. Horrela, zehetasunak emango halko dizkidazu eta jakin halko dut hobeto zeintzuk diren eskariak edo desadostasunak. Okerez banabil, akordio bat duzue udalarekin, baina hemen ez ditut paperak eta ez dut daturik hemen eskuragarri momentu honetan. Horregatik, hain zuzen ere, uste dut hobe dela bilera bat egitea, nahi baduzue harremanetan jarriko gara zuekin, zuzenean, bai, hori da gure helburua, bai. Gure helburua da bilera bat eskatzea. Puntu guztia jorratzeko, bai. Horrela, eskaera guztiak helaraziko dizkiguzue, eta bai, gauza bat aurreratuko dizut, hori bai estatu diatelako. Aurreratu behar dizut, aztertzen ari direla nola bateratu laguntza horiek. Beraz, momentu honetan, hori egiten ari da teknikoki. Oso ondo, eskerrik asko, ados. Bai, soy Silvia Gago. Silvia Gago naiz, ondo entzuten da, ezta? Somos trabajadoras de la asociación Gaude. Gaude elkarteko langilea gara, irabazasmorik gabeko elkartea da gurea, eta aniztasun funtzionala duten bizkaitarrei eta haien senidei laguntzen diegu. Badakigu udal honek Gauderekin lan egiten duela eta horregatik gatoz. Gure langileriaren arazoaren berri emateko. 2 urte baino gehiago daramatzagu hitzarmen bat sinatu gabe, eta beraz, erosalmena galdu dugu. Baita lan prekarietatea irabazi ere. Arazoi dituen langileriaren partea 40%koa da. Beraz, udal honek ba aldaki zein egoeratan gauden, eskerrik asko. Eskerrik asko, onatortzagatik, eta zuen egoeraren berri emateagatik, lan arazoa dela ulertzen dugu, eta nik badakit, udalean bat ditugula diru laguntzak, bagetxo kirolak edo gizarte zerbitzuetakoa esate baterako,
eta Gaudekin lan egiten dugu. Eta espero dut gatazka hori ahalik eta arinen konpontzea, guri gustatuko litzaigulako lankidetza hori aurrera eramatea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, alkate Andrea. Egunon, arratsaldeon. Soy José Manuel Trevilla. José Manuel Trevilla naiz. Udalerriko bideak garbitzaz arduratzen den enpresako batzordekoa, eta hemenago nire lankidekin batera. Gure helburua, gure zinegonaren berri ematea da, zerbitzua berriz esleitu baita, eta kontretua azaroan bukatzen da. Jada esleipen berrian lanean ari zarete. Guk ez dugu nahi zerbitzu eskainiko duen enpresa berriak langileen lanbaldintzak kaltetzea. Ez bakarrik arlo ekonomikoan baizik eta kalitatearen eta segurtasunaren aldetik. Langileen egonkortasuna bermatze aldera, baita familia uztartzea eta bar. Izan ere momentu honetan hitzarmen berri bat negoziatzen ari gara. Hori dela eta zer askatzen dizuegu. Kontutan izan, faktore horiek betetzen diren ala ez, pleguak egiteko orduan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zuen behar izanaren berri ematagatik. Zera esan dezakegu? Getxon, pleguak egiten ari gadaia da, eta gure helburua da ekonomia zirkularraren baitan, ondo dakizuen bezala, hondakinen gaikako bilketa sartzea. Azken finean, behar izan berrietara egokitu nahi dugu, eta neurri berriak eta estrategia berriak hartu. Horrela, pertsonok, lehenik eta behin hondakin gutxiago sortuko ditugu, eta aldi berean, jatorriko banaketa hobea egingo dugu. Getxon garbitasun estandar egokiak izateko. Beraz, zuen eskaera jasota geratzen da, eta ziur nago pleguak idazten ari diren pertsonek kontutan izango dutela zuen lan egoera. Zuri. Eta beraz amaitutzat ematen dugu osoko bilkura. Eskerrik asko guztiei.